Bueno, arrasti denoi, laurak eta 10 minutu direnean hasiko gara urtarriari dagokion osoko bilkura, lehenik eta behin azpimarratzea eskertzekoa udalangileen jarrera, eta gai zerrendari aurre eginez, lehenengo puntura joango ginateke, Getxoko udalbatzak 2017ko abenduaren 27an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena, baina aldez aurretik beti egiten duan moduan iragarki bat, gurekin dauden auzokidei bideratuta, un aviso a los vecinos y vecinas que nos acompañan. Tiene a su disposición el servicio de interpretación simultánea euskera-castellano y para ello tienen los aparatos a tal efecto necesarios según entran por la puerta a la derecha. Mila esker, beraz, idazkari jauna, joango ginateke aktaren onesplenarekin, ez dira iradokizunek, ez da aldaketak egiteko proposamenik jaso, beraz, inork ez baldin badu eskatzen, onartutzat edo onetxitzat eman dezakegu akta, eta hurrengo puntura pasatuko ginateke. Ogasuna kontuak, ekonomia sustapenak izabalidak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan, bigarren puntua, aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz 2016ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2016ko denboraldian gastu orokorretarako erabiltzea dela eta finantza iraunkortasunaren 2/2018 zenbakidun txostenaren berri ematea. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena hau da, bat, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urtarriak 18ko 2018 txostenaren edukiaren jakitun geratzea diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2017an lehenengo, bigarren, hirugarren eta laugarren hiruhilekoetan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 2018 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundiko lehendakaritza sailari gortzea osoko bilkuraren akta eta euskal izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin arabera. Urrengo puntura batzen gara, hirugarren puntura hain zuzen, 5.307/2017 zenbakidun dekretuaren berri ematea, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena hau da, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren dekretu honegaz jakitun geratzea. 2017 zenbakidun dekretua, 117.878,88 euroko zenbatekoarekin, kreditua gaitzea, gizarte larrialdiko laguntzak 2017 urtea. Urrengora partzen gara, inork ez baldin badutxa eskatzen, laugarren puntuaren zuzen, enbat dekreturen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamen hau da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu horretaz jakitun geratzea eta bertan sarretatzen dire dekretuak eta kopuruak. Urrengo puntura batzen gara, bosgarren puntuaren zuzen, bai, barkatu. Eduardo Andrade, zurea da hitza. Sí, gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Simplemente sobre esta dación de cuenta de los diversos créditos. Lehenik gure kexa azaldu nahi dugu puntu honi dagokionez, alkatetzak onartzen dituen dekretuak direlako. Pleno honetara ekarri beharko lirateke, ekarri izan direnean, onartuak izan dira beraz, eskatzen diogu plenora ekartzeko. Bestalde baita ere, bost kredituan, ostalaritzari dedikatutakoan, zalantzak dauzkago kulturetxea lasterri inauguratzeko dago datorren hilean, pentsatzen dugu, eta oraindik dirua jartzen ari gara hemen, kulturetxeko ostalaritzarako, eta Romoko kulturetxe ez dugu inauguratuko ostalaritzari gabe, kulturetxea denbora luz ez itxita eduki dugu, muebleak irabaztea, erostea aztu zitzaizuelako, eta orain ostalaritzako ekipamenturik gabe inauguratuko dugu, kezkatzen gaitu horrek, eta horrela bada azalpen bat nahiko genuk, eskerrik asko. Inaxu Uriarte. Bueno, yo la parte que me toca, los créditos adicionales. Neri dagokidanagatik, mailegu gehigarriak alkatetzak onartu dituenak, mailegu horren presagatik onartu dira, lau bosten kasuan bezala, aldez aurretik iristeko, plenoetatik pasatzen direnak baino azkarragoak direlako hauek, eta eskertzen dut, legegintzaldian
aurrekontuari mailegu gehigarriekin eduki den jarrera eskertzen dut, eta nik prozedura horrekin jarraituko dut aldenean. Batzutan plenora ekarri ditzakegu, beste batzutan alkateak egiten ditu, arinakoak direlako, eta erabiltzen ditugu horretarako daudelako. Eskerrik asko. Urrengo puntura pasatzen gara beraz, 5. puntura hain zuzen, kredituaren gehikuntza ematea, onesteko proposamena, 2. eta 4. kapitularen gastu desberdinetarako. Kasu honetan EH Bilduk bi idazken bitartez bi eskakizun aurkeztu ditu. Eskakizunak kontu hartzaitzatik pasa ondoren nolabait bideratuak izan dira, boska partikular hori bertan behar geratu inda, eta zuzenketa orokor batean geratu inda lehenengo idazkinari dagokionez, eta 2. idazkinan agertzen da zuzenketa partzial bat, eta horrela zuzenketa partzial bezala tramitatua izango da. Beraz, nik emango nioke hitza EH Bilduri, azken batean aurkeztutako eskakizun horiek defendatzeko, eztabaidan sartuko ginateke eta gero bosketara pasatuko ginateke 2 puntu edo 2 idazkin horiei dagokionez. Nerea Ijarrubia, zurea da hitza. Bai, arratsalde on guztioi. Bueno, dakizuen bezala, aurreko gasun batzordean Ibon Rodríguez EH Bilduko zinegotziak aurkeztu zuen eta eskatu zuen boska partikularra bideratzea. Udal araudi organikoan azaltzen den bezala, azaltzen den eskubideari erreferentzia eginez, eta hori da azken finean nolabait eskatu izan duguna. Boska partikular hori boskatzea, naiz eta, bueno, esan dezagun zerbitzu teknikoak hartu duela emendakin osoa izango balitz bezala, baina, bueno, azken finean funtza berdina da, berdina, bai boska partikularrarena, baita emendakin partzialaren funtza, bai. Azaldu genuen bezala, batzorde horretan azaldu genuen bezala, orain, udal batza honetara, udal gobernuak ekarri duen habilitazio kreditu horren onarpena, proposamenaren onarpena, uste dugu, badela, bueno, ez dela egokia, ez dela zuzena gure abiapunt, gure iritziz, habilitazio berean edo habilitazio berdinean jartzea, azaltzea kreditu programa ezberdinak, zerikusirik ez daukaten programak, aztertzen baldin baditugu programa horiek euren artean ez daukate jatorri berdina, ez da gaiarekin euren gaien artean, gaiak ez dira berdinak, orduan uste genuen eta boska partikularraren bitartez, eta azaldu genuen lehenengo eskaria izan zen, banan joatea programa horien habilitazio kreditua, boskatzea, izan ere, bertan azaldu genuen bezala, EH Bilduk batzuen alde bazegoen, beste batzuen kontra, eta beste batzuen aurrean abstenituko zen. Beraz, udal gobernuak eta momentu horretan batzordeko lehendakariak esan zigun ez zuela onartzen eskari hori, hortik boska partikularra tramitatzeko eskaria eta aldi berean ere ondoren tramitatu dugun emendakin partziala. Esan bezala, eskatu genizuen habilitazio banatuta joatea, eskariaren zentzua gerizkoa da, izan ere habilitazio batzuekin ados gaude, batzuk are gehiago akordio politikoaren bidez erdidetzeak izan ziren, elkartei bideratzen zaizkien diru laguntzen igoera ezaterako 33-50 euskara programakoak, edota 23-14 garapenerako lankidetzako programakoak ere bai. Kreditu habilitazio horretan dauden beste programa batzuk aldiz, jakin badakizu ez ditugula onartzen, alde batetik ez daukagulako kasu batzuetan informazio nahikorik, eta beste batzuetan ez gaudelako kudeak eta horrekin ados. Horien artean aipagen hitzake besteak beste Getxo Antzokiaren mantenurako doan programa, oraindik ere bukatuta ez dagoen eraikin batera bideratuta doalako mantenu partida bat, 32-33 programa jasotzen den lez. Orduan, horri ere gehitzen diogu edo Antzokiaren eraikitzaren diru sauketari gehitu behar diogu beste habilitazio kreditu bat. Zalantzari gabe kudeak eta marabillozoaren irudi ere bai. Azken hau, zalantzari baldin badago ironiaz doa. Eta horrela jarri genezake ere, habilitazio horretan ere doazen beste programa batzuekin, Getxo Berriren kreditu habilitazioarekin edo eta kirol arlorako bideratuta doan beste kreditu habilitazio bat, beste programa bat, oraindik ere ez dakiguna zeri buruzkoa den, zetasunik ez dugulako jaso,
eta ez delako ere eztabaidarik eman horren inguruan. Imaginatu dezakegu, thinking fadura bideratuta dagoela, fadura pentsatzen, ingelesa ez dakitenentzat. Eta, bueno, esan bezala argi geratzen da gure postura eta gure eskakizuna, uste genuen, eta uste dugu, benetako oinarrietan funtsa daukala. Orduan, zuek uko egin diozue eskari horri, banan boskatzeari uko egin diozue, eta, uste dugu jokaldi zikina izateaz gain, benetan itxusia dela ustezko demokrazia batean, zuen arerio politikoa behartzea beren inguruko, zuek nahi duzuen irudia eraikitzera, zuen kudeaketaren izenean. Egia zan, konturatu izan gara, zelaiok honetan, edo konturatu izan naiz, daraman denbora gitxian, zelaiok honetan politikeria naskagarrietan aritzen zareten politikariak asko zaretela. Engainua, iruzurra eta jokaldi zikinak zuen eguneroko ogia da arerio politikoak igatu eta zuek eta behar duzuen posizioan kokatzeko. Hori egin bitartean gainera, jendartean etikaren eta moralaren baldosa jartzen diar duzue, ongiaren eta gaizkiaren jainkoak bazinete. Zorienez, denborarekin eta esperientzia apur batekin ikasi dugu, abestion batek dioen bezala kontuz, ez eman inoin bizkarrik bezarkatzaile onari. Oraingoan, gogor salatu nahi dugu, zuen kudeak eta eskaza bideratzeko, azkenean kreditu habilitazioiek badira zuen kudeak eta eskazaren adierazpide nagusienak, hori bideratu alizateko erabilitu zuen azpilokoak. Zeren beldur zarete, banan habilitazio kreditu horiek ekartzearekin. Zeren beldur daukazue, azken finean, banan ekartzea berdin-berdin. Zuek berdin-berdin egin aldiozue aurre ekartzea, gardentasunez jokatzea eta banan bakoitza, zeren alde, zeren kontra dagoen. Ez daukagu zalantzarik oposizioa, hau da gu, kinka larrian jarri nahi izan duzuela. Uste dugu ere ez duzuela lortu, horren ordez uste dugu jokabideak argi azaleratu zaituztela, zuen jokabide horrek argi azaleratu zaituztela. Horregaitik hemen, salatu nahi duguna da, besteak beste, zuen gardentasun faltzua. Bai, uste dugu beharrezkoa dela gardentasun faltzu hori ikustaraztea. Eta uste dugu ere... Gijarrubia Anderea, 5 minutua gaindituak dituzu, nahi bauzu... Bale, bukatzera noa, bai. Uste dugu ere, edozein gauza egiteko prezaudetela poltrona horietan mantentzeko. Jokaldi zikinak ere egiteko kapaz zaretela. Gu bitartean, uste dugu adi jarraituko dugula, eta albada ez dizuegula bizkarrik emango. Esker, beste norbaitek. Ignacio Uriarte. Gracias, alguien más. Ignacio Uriarte. Bueno, nahiko, bintzat, alde sortek ikusita, nahiko osoko bilkura luze izan deteke, eta, nire asmoa hasieratik izango da, intervenzio zehatzak eta laburrak egitea alduan inean bintzat. Bueno, en este caso... Kasu honetan badirudi gauzak gogorrasita daudela, EH Bilduk hainbat salaketa egiten dizkigu, irainak botatzen dizkigu, asko gustatzen zaizkien hitzak erabiliz, askeroso y demás, en fin. Gardenak izan ginen, batez ere batzordean, eta berriz esango dut. Kreditu habilitazio hau, eman zen joan den azaroan, negoziaketak aurrera joan ziren bezala, eta, udalerriak kudeatzen jarraitu beharra dago. Orduan, aurrekontuak prorrogatzen dira, hori publikoa da, eta ez dago problemarik. Hori automatikoki egiten da, teknikoki. Eta beharrak baldin badaude, gobernuak ezagutarazi zituenak, eta legegintzaldiko planen daudenak, hainbat behar, gastu beharrak eta inbertsio beharrak betetzen dira. Prorrogarutik kudeatzen joan behar denera bitartean, finantza bideak bilatu behar dira. Eta horietako garbi bat da, udalkutxan egiten dena, eskatzen duzu habilitazio bat, zuzenean bideratu alizateko, hori bezain sinplea da, gero bakoitzan sentituko da eroso edo deseroso nahi duen agertokian.
gobernuak proposatu egiten du, udalaren kudeaketa errazteko, eta gero, alderdietako bakoitza erosoago egongo da edo ez, kudeaketa hori errazten edo ez, helburu ez daiteke udalerria hobeto kudeatzea, edo beste helburu batzuk izan ditzakete. Behar bada ez kudeaketa ona egitea, beste interes politiko batzuk bakoitzak nahi dituenak. Baina gobernuaren proposamena bat da eta koherentea gainera. Ia dena subentzioak edo diru laguntzak dira, mundu guztiak daki aspalditik, aspaldi xamarretik. Baina gainera, haietako batzuk oso konkretuak dira eta beste batzuk berriak dira. Baina hori azaldu zen. Aurrekontua osatu ahal izateko eta alden neurrian gero urtean zehar gehiago osatu beharko da. Zorionez aurrezkia dago eta norabide desberdinak bideratuko dira, zerbitzuak hobetzeko eta inbertsioak ere bai. Aurrela daramago egiten legintzaldi osoan, orduan ez dakiten nora harritzen den edo zergatik. Gero egia da, eta aitortzen dut alderdi batzuk, behar bada, arazoak izan ditzaketela, erabakitzeko bai ez abstenitu proposamen bakar baten aurrean. Baina hori ez da udalaren kudeaketa arazo bat, baizik eta bakoitzak ikusi beharko du nolako arazoak dituen. Nik ez nuke inolakorik izango. Banaka bozkatu edo batera bozkatu, arazorik ez, nik proposatu dut batera egitea, errazagoa delako. Eta arrazoi bideren funtsean oinarrian dagoelako proposamena osatzea kudeaketa errazteko. Baina gero hitz potoloak botatzea eta irainak botatzea eta ez naiz gehiago sartuko. Nik uste dut lekuz kanpo dagoela, denetik esan daiteke, denetik entzuten da, behintzat, baina nik uste dut ez dela bidezkoa plenoa hastea horrelako irainak botatzen, baina lasai, oraindik gelditzen zaigu denbora, pleno honetan eta lasai, mila esker. Beste norbaitek? Bai. ¿Alguien más? Sí, Paula Mieva. Arratsaldeon, eskerrik asko guztioi. Guken getxok proposamen honen aurka, jatorrezko proposamenaren aurka bozkatuko dugu, ze puntu hau eta ondorengoak, baitira gure ustez, 2017ko apirilean ikusi genuenaren parekoak direlako. Eta seguru Bildu gaur dakartzan proposamenak ez dira aurrera aterako, naiz eta proposamen onak izan ziren, Ogasuneko informazio batzordean aurkeztu zirenean esan genuen bezala. Eta ikusten joango garen bezala, ez da gobernu taldearen akordio puntual bat, baizik aurrekontu akordio baten da, zeren gastatu eta konprometitu daiteken guztia, gastatu eta konprometituko delako pleno honetan eta ondorengoetan, baina seguru aurrekontu batzuk onartzeko modutik urrun, eta honek ez liguke aukerarik emango, zinegatzioi gure eskubideak betetzen ez liguke utziko. Eta osotasunean, hemen datu beharko genituzke. Gardentasuna hitz egiten digute, bai, baina gardentasuna komunikabideekin, zeren peperekin egindako gobernu talderen hitzarmenaren argazkia ikusi dugulako. Ez du gaitu argazkiak harritzen. PNV kudeatzailea handi bezala ageri da, eta ikusi dugun bezala, udal langileek egin dioten harrerak ikusten du bere hitzak motz geratzen direla, zeren 2010ko konpromezuak langileekin hartutakoak, edo 2016an EH Bildurekin hartutako erabakiak ez dirudi bete direnik, ez behintzat onartutako mailan. Esango segun bitartekorik ez dagoela, murriztapenak daudela Madrildik, gaiak oso konplexuak direla, baina uste dugu errealitatea gordinagoa dela eta garbi erakusten du kosta egiten zaiela kudeatzea, 7 urte daramatzatelako akordio horrekin eta akordioak ez dira betetzen. Eta hori horrela da, eta PP azken boladan ongi ulertzen danez PNV-rekin, bai Madrilen, bai hemen,
ez du aurrekontu pauso bat eman nahi, edo hiritarren aurrean ez du onartu nahi sinatu duenik estrategikoki mugatzen da lan zehatzak hitzartzera bere habilitazio presupuestarioekin, hemen ikusten dugun bezala. Jarraian bere abstentzioarekin onartzeko aurrekontu batzuk oso ondo ez zigutenak usten ze herri eredutara garamatzaten. Gauzak horrela, esan bezala, guk proposamenaren, hasierako proposamenaren aurka bozkatuko dugu. Ez da gure abstentziorik ere. Emendakin bidez ere, galarazi egiten digutelako konfiantza ematea, boto eman ziguten hiritarrei. Gauzak hobetosago egin zitezken, besterik ez bada, kargu hautatu bezala dagokigun parte hartzeagatik. Ez daukagu irizpide arazo, ez barne arazorik inork. Uste dut, gobernu taldearena ez den beste irizpide bat daukagula, baina ez dut uste ez denik aipatu behar talde barruan arazoak daudenik. Eskerrik asko. Nerea, Ijarrubia. Bai, arraztion, barriro be. Esaten balin baduzue, ez dauk esan ukatela arazorik banan-banan ekartzeko, zergaitik ez duzue banan-banan ekarri? Zergaitik ez duzue kreditu habilitazio hori banan-banan ekarri? Komodoa zelako, komodoena zelako, hori bakarrik alda? Hala, atzetik eskutatzen ari zaretena da bazen eukatela akordio konkretu bat, eta gainerakok beste posizio batera mugatu nahi gintuzuela. Zein da benetan, ezan jendearen aurrean, ezan publikoki, oso zilegia da hori egitea, baina ezan arrazoiak. Ez behartu besteok, nolabait, zuen jokaldi horretan, egoera oso latz batean jartzera, dakizuenean horietako programa asko ez ditugula ez da onartzen, ez da oneritziz ikusten. Baina bai beste batzuk bultzatzen eta sustatzen ditugula. Bai, hori jokaldi zikin bada. Ez dakit irainentzat hartu ezakezun, baina bai, jokaldi zikina da. Eta hori izan dut, jokaldi zikina eta politikeri naskagarria. Eta hori da, zuei ez dizuet hori egiten baldin bazabeizie eta zeuen burua identifikatuta sentitzen baldin baduzue hitz hauekin, zeo zer pentsatzeko egongo da. Beraz, zeri beldur diozue, ekarri dituzue guztira 10 programa oso bestelakoak direna, oso ezberdinak direnak, ekarria ezen dituzten zuek ezan bezala banan boskatzeko hoiek, eta ez dituzue ekarri. Zer eskutatzen duzue? Guk ez daukagu ezer eskutatzeko. Guk argi daukagu batzuen alde bagaudela, beste batzuen kontra bagaudela, eta beste batzuen aurrean abstenitu gaitezkela. Beste norbaitek? Bosketara pasten gara, beraz, barkatu. Bosketara pastuko gara lehenengo bi aurkeztutako zuzenketei dagokionez. Lehenengo badago zuzenketa orokor bat, hain zuzen ere 2-7-8 bat zenbakiduna daukan erroldatik pasauta, eta gero jongo inateke 2-9 bat zuzenketa partzial bezala aurkeztutako eskakizuna boskatzen. Beraz, jongo inateke lehenengo zuzenketa orokorra boskatzera, zuzenketa orokorra honen alde, Bildu eta guk, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, beraz bertan bera geratzen da, proposamen hau, edo zuzenketa hau, eta bigarrena, hain zuzen ere, 2-9 bat eta 4 zenbakiduna daukan, erraldotik pasata, zuzenketa partzial honen alde, Bildu, abstentzioak, guk Getxo eta Ciudadanos, eta aurka, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, beraz, bi zuzenketak bertan bera geratzen dira, eta jongo ginateke hasierako proposamena boskatzera, hain zuzen ere gaizerrendan agertzen dena boskatzera. Proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak,
Alderdi Populara, Ciudadanos eta EH Bildu, eta aurka, bai, aurka, boskatzen ari gara, aurka, guk getxo aurka boskatzen duzue, bai, altza mesedez eskuak, bestela, nahi duzue berriz errepikatzea boskaketa, ez, aurka orduan, bai, guk getxo aurka boskatzen du, eta beraz, honetzita geratzen da puntua, bosgarren puntu hau. Seigarren puntura pasatzen gara, trakzio mekaniko duen ibilgailuen gaineko zerga arautzen duen zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean honesteko proposamena. Puntu honetan, hainbat zuzenketa aurkeztuak izan dira, Alderdi Ciudadanos, alderditik eta Euskal Herria Bildu alderditik, hasiko gera Ciudadanosen zuzenketekin, ze Ciudadanosek aurkeztu du orokor zuzenketa bat, edo orokor zuzenketa bat. Bai, ez naiz bosketa zitze egiten ari. Zuk hasiko gara puntuak defendatzen, eta beraz, inork nahi baldin badu itxa hartu, bere proposamenak edo zuzenketak defendatzeko. Bestela, bosketara pasatuko gineateke zuzenean. Bai, horregaitik. Y nadie toma la palabra. Del punto, sí. Del punto, sí. A ver, lehenengo talde bakoitzak dauzka, txanda, oizko txandatan bezala, bere lehenengo 5 minutuak, zuzenketak aurkeztu dituzuenak aukera dekozue zuzenketak defendatzeko, eta gero jongo gera zuzenketa boskatzera, bale? Lehenengo 5 minutu nahi duenak hartu nahi baldin badu, hoxe da momentua. Beraz, Ignacio, zurea da hitza. Eskerrik asko alkate hona. Bueno, vienen varias ordenanzas y bueno. Ordenantza desberdinak entatoz, azalpen orokor bat egingo dut, trakzio mekanikoko ibilgailuena dakarkigu, jarduera ekonomikoak irekitzearena, obra lizentziena, eta zaborra eta estolderiarena. Hau trakzio mekaniko duen ibilgailuena da, bi gai nagusi daude hemen. Alde bati jarduera ekonomikoaren gaineko eta beste tazena berez. Ibilgailuen gaineko zerga, mundu guztiak ongi ulertzeko, proposatzen dena da, foru arauak ematen duen aukeraz baliatzea eta bonifikazio bat egitea familia ugariei 5 edo 5 gehiagoko plazako ibilgailuengatik. Eta arrazoiketa logikoa da, familia gehiago edukitzean, tamaina handiagoko ibilgailu bat eduki behar duzu, eta beraz zerga gehiago ordaintzera zaramatza horrek ez potenteagoa delako, baizik jende gehiago trasladatu behar duzulako. Eta esan bezala, foru arauak ematen du aukera hori, eta gero razionalizatu egiten da, Eusko Jaurlaritzaren 2012ko dekretuaren bidez, familia errenta estandarizatuaren bidetik. Kasu honetan egiten dena da, taula bat egin, bonifikazioak arautuz, kuota 10.000 eta 40.000 eurotik gorakoko tramoak eratzen dira, 10, 25, 80ko bonifikazioak planteatzen dira, dilbarritasunik inork ez duen kasuan, 24.000 artekoa baldin bada, 2,4ko korrekzioa dago. Bueno,
familia horiek 180ko bonifikazio edukiko lukete, gero beste tramoak egiten dira, 80, 50, 25 eta 10ko bonifikazioak daude, edo bariak. 10.000 euro arte, alegia 10.000 eurotik 20.000 eurora, 20.000tik 30.000 eta 30.000tik 50.000. Familia ugari batez bestekoak lehenengo tramoetan leudeke. Gehienak alegia. Horregatik, horitik dator dakarkigun proposamena. Foru arauak babesten duen hori aitortu dadin, eta uste dugu badela ordua getxon jasotzekoa. Eta indarrean sartuko litzateke aurrera aterako balitz, aurten argitaratuta familiak hasi beharko lirateke eskatzen, eta 2019ko zergan, ja, hobari horietaz baliatu alko lirateke baldin eta baldin badagoki. Eskerrik asko. Rodrigo. Bueno, kasu honetan esan behar dugu, PPek proposatu duen eta gobernu taldeak onartu dion obaria familien inguruan, familia ugarien inguruan, ontzat ematen dugula, batez be, orain arte eskatu ditugun bi gauza kontuan hartzen dituelako, batetik errenta ez da inolako familia ugaria, baizik eta errentaren arabera ematen direlako, eta errentan estandarizatua onartzen dalako. Gure aldetik proposatzen duguna da, ibilgailu elektriko daukaten obaria izan dezakegun obaririk handienetara eramatea. Ez dugu lertzen zergaiti dago txikiagoa. Hori, kasu honetan, obaria eta aurkeztutako kontuen inguruan edo edukien inguruan, baina kasu honetan oso garrantzitsua da ere prozeduraren berri izatea eta zer nolako prozedurak eraman dira horrelako aldaketak eramateko. 2016 urtean, legegintzaldi osora heldatu behar zen akordioa sinatu genuen, Eusko Alderdi Jeltzalearekin eta PSrekin zerga eta tasen inguruan. Funtsean horren arabera, Euskal Herria Bilduk zerga eta tasen eguneraketa bermatzen zuen, beti ere barne produktu gordinaren, edo barkatu, kontsumorako prezioen indizearen igoeraren muga izan da, eta bestaldetik Euskal Alderdi Jeltzaleak eta PSek diru laguntzak galdutako murrizketa berreskuratzera konprometitzen ziren, eta ibia ordaintzeko eta emantzipaziorako diru laguntzak bermatzen zuten. Hori zen 2016 urtean sinatu genuen akordioa. Momentuz esan behar dugu, akatz batzuk tartean, baina esan behar dugu, diru laguntza gehienen murrizketen berreskurapena gertatzen ari dela, ematen ari dela nola edo hala gobernu taldea, ez ordea beste bi baldintzak. Gobernu taldeak aurkeztu digun aurrekontu prozedura, eta aurrekontu proposamen horren prozeduran, Inazio jaunak esan dulen, bere tramitazioa eta negoziazioa doal moduan doala, eta egia da, azken batzuk hor daramatzaguia ia bat eterdi erantzunen zain, baina, bueno, proiektu horretan, ibia ordaintzeko diru laguntzak desagertuitzen dira, eta emantzipatziorako diru laguntzen horretarako dagoen dirua, murrizketa jasotzen du 20% alegia. Entzun izan dizuegu esanez, kreditu gehigarriez osatuko dituzuela hori, baina kontua da, ez dakigula nola fila gaitezke zoekin. Eta egia zateko orain arte ikusitakoa kontrara pentsatzera eramaten gaitu. Akordio honi jarraituz, gogorazi genizuen azaroan, ea zer egingo zenuten zerga eta tasekin, eta zeuen erantzuna izan zen lasai egoteko jakinaren gainean egongo ginela. Eta jakinaren gainean egon gara, ogasun batzordean agertu direnean. Eta ogasun batzordean agertu direnean ezer esan gabe eta ondoren PPrekin egin duten akordioa aurkeztu dutenean. Eta horrek asko esaten du zuetaz, egia esateko. Azken finean, gauzak nola gauzatzen diren izaten dira. Beste tasa batzuen inguruan ere, are gehiago, komentau gendun nolabaiteko aldaketa inbar zarela, nolabait zuek ados egon zintezkela horrekin, eta baita ere aldaketa horiek nola gauzatzeko komentau genuen, baina horren ondoren, horren inguruan gero itzengo dugu. Eta onartzen dizuegu agian, pizkat inozoak izan garela, gu pentsatzen bai dugu, akordio baten egiten dugunean gai baten inguruan,
naizta gaia zehatza ez izan, agian akordioaren inguruan sinatzaileek interesa izango dutela. Eta horri errespetua deitzen zaie, begirun eta jokabide garbia, baina argi dago hitz horiek arrotzak egiten zaizkizuela erabat. Eta agian, oraindik ere, arro egongo zarete, pentsatuko duzuelako zuen martzurkeriak irabazi duela, oso azkarra zaretela. Baina azerikeria eta azkartasuna ez dira gauza bera, eta zeuek hori sinisten duzuen. Bakoitza badaki zertara jolasten duen, lehen nereak esaten duen bezala, eta politikeri txikinetan dabilena, badaki epe luzera porrota ari dela lantzen. Eta lokatzen jolastea gustatzen bazaizkizue, hor konpon. Agian zeuen jatorriko sektorean jokabideak olakoak ziren, baina ez dira horrelakoak besteen sektoretan edo besteen jokabidetan. Eskertu behar dizuegu ala ere zuen jarrerak, zuek sinatutakoari diozuen errespetu ezak, eta erakusten diozuen jokabidek azke uzten gaituelako nahi dugun egiteko, ondo ezagutuko zaituztegu, eta zuek, lehen esan duzun kontrakora, ez duzue ezer eraiki nahi. Gelzur eta maltzurkerien bitartez zuen poltrona mantentzea da zuen helburu bakarra. Pentsatuko zenuke inorrez dela konturatu, baina atzo iragarri zenuen lotsaren akordioaren bigarren atala aldez aurretik ikusten zen. Popularrei bidea iraki diezue eta laster zuen aurrekontu akordioa ikusiko dugu, hala ziurrasko ez dugula ikusiko. Iaz, eztabaida lapurtu bazen nioten herritarrei, ez dugu ikusten zergaitik aurten berriro ez diozue eztabaida lapurtuko. Eta bide lagun berriak aukeratu dituzue eta horretarako eskubide guztia daukazue. Eskubide guztia eta legitimitate guztia nahi dituzuen bide lagunak aukeratzeko. Oraingoan, eskuinar Espainiarra, golpistare esango nuke nuik, baina laga dezagun hori beste baterako. Egia esateko, esan bezala, legitimitate guztia daukazue, baina gauzak egiteko moduak asko esaten du baten edo bestearen inguruan. Beraz, bejondizuela, badakizue erdera zer esaten den, dime con quien andas y te diré quién eres, eta ez gaituzue bide horretan topatuko, aurrez aurre aurkituko gaituzue. Benetan sinisten dugulako zikinkeritik ezin baita herritarrentzat ezer onik atera. Eta zuek, PNV-koak eta bereziki zuetariko batzuk erakutsi diguzue, zein balioa ematen diozuen zuen hitzari eta zein eroso mugitzen zareten iruzurretan eta politikarietan. Esan bezala, trakzio du mekaniko duen ibilgailuetan proposatzen duzuen aldaketa horretan, ados gaude, baina ezin dugu ontzat eman, erabili duzuen prozedurara. Gainditu dituzu 5 minutua soberan, Rodríguez jauna, 6 minutu eta pik. Beraz, momentuz azten dituko gara zeuen proposamenean, eta gurera noski baiezko emango diogu. Eskerrik asko. Santiago Sainz, zurea hitza. Arrastion hoy. Bueno, en primer lugar decir que cuando llegó a la... Bueno, batzordetara iritsi zenean gai hau, oda bost ordenantza kolpetik aurkezteak, nahiko harritu ginen. Burura etorkidan lehendabiziko gauza da, EAJak dena lotuta dauka. Beraz, zer gehiago esango dugu? Badirudi taktika hori dena lotuta ustearena, 2016ko aurrekontuekin hasi zuen, EH Bildurekin, badirudi berriz ere heltzen diola dinamika edo jokabide horri, baina alderdi popularrarekin, eta behar da, honen alitzateke EAJak guztiekin lan egitea, eta ez bakarrik interesatzen zaienekin, momentu batean edo bestean. Izan ere, azkenik, ordenantza fiskalak direnean, edo beste dozein arau municipala dagoenean, zementarri honak behar dira, eta zementarri honak edukitzeko, adostasunak behar dira, adostasunetan oinarritu beharra dago. Eta udaltalde guztien lankidetzan oinarritu beharra dago, hori da modu demokratiko eta garbiena. Horretaz gain, gu ez gaude oso ados, zuek orain aurketu zuen ordenantza fiskalarekin, uste dugu, ikusita diruzentzako remanentea edo gerakina eta presio fiskala behar bada, presio fiskal hori gutxitu beharko litzatekela pixka bat, foru araudia ikusten balin badugu, badira tarifa murritzago batzuk, zuek ipini dituzuenak baino, eta behar bada egokitu beharko lirateke eta pixka bat gutxitu tarifak. Horregatik guk zentzorretan ezin dizuegu alde bozkatu. Horretaz gainera, uste dugu gauzak patxada gehiagoz aztertu behar direla,
eta atzean, ikuspegi batez ere teknikoa erabili behar dela eta ez politikoa, ez egiteko bakarrik argazki bat Alderdi Popularreko lagunekin. Ondo dago, baina azkenean dena txapuza hutsa da. Horretaz gainera, aldarrikatuko nuke, azarako udalbatzarrean mozio bat aurkeztu zuela Alderdi Popularrak, eta hemengo guztiok alde bozkatu genuen, eta zuek aldiz Alderdi Sozialistarekin batera abstenitu zineten, proposamena zen lan mahai bat osatzea alderdi politiko guztien artean, lan egiteko, gure ekarpenak aurkezteko, badirudi hori ez dela zuen lan egiteko modua, pantomima bat egin zenutela, eta beraz nik uste dut hori bai, bide horretatik ibili beharko genukela, edo horretako lan moduak ipini martxan, nahiz eta hemen ez diren errespetatzen. Horretaz gainera, esan nahi dut, osoko emendakina edo zuzenketa aurkeztu dugula, zuen formak ez ezkigula gustatzen, gainera hobari askoz ere hobeagoak aurkezten ditugu gure ustez, familia ugarientzat, errenta txikia daukatenentzat bereziki, eta beraz egokiagoak dauden estandarren arabera, edo merkatuko prezioen arabera, edo bizitzaren garestitasuna kontuan izan da. Horregatik uste dugu zuena baino hobeagoa dela, horregatik eskatzen dizuegu, hemen zaudetan alarde guztiei gure ekimenaren alde bozkatzea, eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Pues yo la verdad... Eskerrik asko. Nik aldiz, esango dut Alderdi Popularrean pozik gaudela, akordio honetara iristeagatik. Nik uste dut egun garrantzitsua dela, Getxo Zarrentzat. EH Bildurekin akordioan izutenean, zergak eta tasa uneko 0,6an igo zuten, eta aldiz gure akordioa ona da, gure auzoko identzat, akordio honetan, gobernu taldearen oreka edo egonkortasuna bermatzen dugu, batez ere gure herriaren ongizatean zentratu dadien, eta aldi batera utziz ezker abertzalearen aldarrikapenak. Uste dugulako ezer honik ez dutela ekarriko. Gure akordioak biztan jartzen du, gure herriaren garapena bermatzeko egiten dugun lana eta asmoa, eta gaur aurkezten diren aldaketetan ikusten da lan hori. Hasteko, gure auzotar guztiei, tasak eta zergak izoztu egin direla, gelditu edo egin direla. Zergatik, uste dugulako, Bizkaia mailan lortu diren zergen hobekuntzarekin, aukera daukagula gure auzukei, gure herrikidei dirua itzultzeko. Beste akordio bat onartuko da, enpresagintzari eta merkatalgintzari laguntzak emanez, hobarien bitartez, Getxo bihurtu nahi dugulako erakarpen leku bat enpresa eta merkataritzarentzat, fiskalitatea hobetuz, eta honekin ikustute erakargarriagoak bihurtuko garela. Zertarako, Getxo berriz ere enpresa eta merkataritza alorreko erdigune bat izateko eta enpresen iesaren kontra borrokatzeko. Zeren gaur onartuko ditugun hobarien aplikazioa aztertzen baldin badugu, 121 metro karratuko lokal batean, eta hobarien eta eraikuntza eta gainontzeko zergen artean, 5.500 euroren aurrezpena gertatu daiteke, eta hori oso erakarpen handia da, enpresentzat eta merkatarientzat jakin behar dute, aukera hori aukiko dutela herri honetan. Eta azkenik familia ugarientzako hobariak zenbait zergatan, eta errenta estandarizatua ekarriz, oinarri bezala erabiltzeko, hobari guztien kasuan, ordenantza guztietarako, lortu dugu azkenik gobernu taldeak onartzea irizpide hau, hobariak ipintzeko hemen Getxoko udaletxean. Zerga horietan 10%-tik 90% bitartekoak emanez,
familia ugari guztiei. Honek erakusten du gure alderdiaren konpromisoa familiarekin. Erakunde honek momentu latzak bizi dituelako, natalitateari buruz egin diren azkenengo azterketek erakutsi duten bezala. Ibilgailuen kasuan, 4 seme-alaben familia ugari batek, 375 euro ordaindu beharren urtean, 36 euro bakarrik ordainduko ditu. Beraz, ia 300 eurotik gora aurreztuko ditu, eta zaborretan, 90-etik 9 pasatuko dira. Beraz, akordio ona gure herrikide guztientzat, eta hori da gainera herria eskatzen ari dena. Bestalde, emendakin dagokienez, Ciudadanosen kasuan, bere emendakin ezin du kontuan hartu, ezin dizkiegulako enpresei abantaila horiek ukatu. Aurrera jarraitu behar dugu, ezin dugu geldirik jarraitu. Zatizkoetan dagokienez, ez zaigu iruditzen jokamolde serioa. Bilduri erantzunez, ikusiko duzuen bezala, ez duzu eskatu tasak eta zergak igotzea, eta gainontzeko emendakinek denek lotura bakarra daukate, eta da edukinontze marroiaren erabilera bultzatzea. Bueno, nahiko marroia, ipini diguzue, EAJ-arekin sinatu zenuten akordioarekin, atezatekoa sartzeko, 1,5 milioi goratu zen lizitazioa, zorionez gelditu izan genuen, baina lizitazioaren diru hori ez da itzuli. Kaleko garbiketa zuen akordioari esker ere oso arazo handiarekin gertatu da, pedalik gabeko edukinontzeak ipini dizkigute, orain kendu behar dira, eta orain edukinontze marroia nahi duzue, ikaragarrizko gastua ipiniz, inork erabiltzen ez dituen gauzak ipiniz, beraz ez dugu onartuko, ez da ere zuen emendakin hauek. Eskerrik asko, Susana Andoio, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes. Eskerrik asko guztioi. Guk ordenantza honen aldaketaren aurka bozkatuko dugu. Arrazoi pixko bat eman, ez? Ciudadanosek aurkeztu duen emendakinari. Ez baitut uste, hau kaos bat izan da. Ezin direlako horremestetaz aldi berean atenditu emendakinak aurkezteko epe labur batekin. Ez... Hemen gauden taldeon iritsi ez da kontutan hartu. Guretzat hau proposamen bat da kasu honetan foru arauak behartua ez datorrena, baizik gobernu taldeen borondatea da, eta pena bada ze foru arau bat honek jaso zitzakeen, baita ere laguntza behar duten beste eredu batzuk. Funtsean irabazbide gutxiko pertsonak, uste dugu, familia ugarien ereduari bakarrik laguntzeak diskriminatu egiten dituela, beste bizitza unitateak, eta baita ere diskriminatu egiten ditu beste ibilgailu erabiltzaile batzuk, zeren Ogasuneko zinegotziak dioenez, familia ugariek auto handiagoak erosi behar dituzte, eta autonomoi galdetu, zer nolako autoak erosi behar dituzten bilgailuak. Guri neurri hau esaten duguna. Ez zaigu iruditzen, atenditzen dienik parte guztiei. Eta esan dudana, diskriminatzaile iruditzen zaigu, beste elkarbizitza unitatekiko. Beraz, aurka bozkatu beharko dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez da euskat gauzak oso garbi, baina nik uste nuen ointzeari ginela ibilgailuen inguruko zergaren eztabaida, baina bueno, ja, ontsi marroi atera dela, esan dezagun, nahiko marroi izan behar dela bizitzatik igarotzeak gezurrez gezurre.
guk ez dugu inolako akordiorik egin kontenedorean pedala ez jartzeko, hori zeuen oraingo bazkiden erabakia izan zen, PNV-ren erabakia izan zen, beraz, beraiekin hitz egin, eta bai, gu gaikako bilketaren aldekoa gara, ez ordea PNV taldeak egin zuen esperimento zapastroso horren aldekoak, baina gaikako bilketaren aldekoak gara, batez be zaborrak guztioi dagokigun arazo badalako eta horri ez badiogu aurre egiten, azkenean zaborrak irentziko gaituelako. Eta ibilgailuen inguruan gero esaten duzu, ez dela serioa tipoak edo bariak igotzea besteek landu egin dituzuen gaietan. Barkatu, baina guk ikusi dugunez, ibilgailu elektrikoen inguruan ez duzue inolako lanketarik egin. Ez dago horren inguruko proposamenik, bakarrik guk aurkeztu duguna. Beraz, lehen hemen hitz potoloen eragina zer nolakoa izan daitekeen pleno honetan aipatu izan da, are zarrago ikusten dugu plenoan eztabaida gezurretan oinarritzen direnean, gezurretan eta bakoitzaren obsesiotan. Ze, karo, orain ematen du 2016an egon zen zergan eguneraketa gure arazoa zela, eta ez zerga eguneraketaren alde gaudelako, azken finean zergan bitartez lortzen dugulako aberastasuna berbanatzea, baina oraingo zuen bazkideak izan ziren horren eguneraketaren arduradunek ere. Hitz egin ezazue beraiekin, edo bere momentuan kontra azaldu zenuten hainbat ekinbideekin zergaitik ez duzue horretan ezer egin. Kontua da, aldaketa batzuk egon direnetik zeuen alderdian, batzuei asko gustatzen zaiela boteraren alde egotea, eta horretarako gezurretan ibiltzea berdin zaiela, baina guri ez. Beraz, nahi duzuenan, Andrade jauna, eztabaidatuko dugu, egien gainean, ez gezurren gainean. Eta nahi badituzu pedalbako ontziaren inguruko ardurak eskatu, zure eskuinetara begiratu beharko duzu eta ez zure aurrera. Eskerrik asko. Esker. Ignacio Uriarte. Bueno, arratsaldeon berriro. La verdad es que es imposible. Egia, esan, imposible da. Ezin da hemen esaten den guztiari erantzutea. Zentratu egingo naiz erantzunean. Lehenik. Aterako den ordenantza, pleno honek onartutakoa izango da. Gobernuak proposatu egiten du, plenoak erabakia egiten du. Eta plenoaren gehiengoak erabakitzen duena, eta non dago orduan agintea plenoan. Ordenantzak bost dijoaz, bai. Eduki genuen 7 egun informazio batzorde bat, eta 5 egun lehenago aurkezuta zegoen 12 egun. Oso garbiak dira, aldaketa oso zehatzak garbiak, bi gaitara zuzenduak. Gaitasun ekonomikoa lagundu familia ugariei. 2 ordutan, irakurrita, interpretatuta, eta beharrezkoak eginda daude. Dirudienez, badaude udal taldeak, udal honen prozedura zaiela egokia iruditzen. Bueno, nahiko egun badaude aztertzeko, zer gauza gehiago eskatzen da. Ohiko tramitea da, prozedura logikoa, informazioa bidaltzen da, informazio batzordera joaten da, esplikazioak ematen dira, espedienteak osoak daude, aztertu, proposatu, ona ekarri, eta hemen bozkatu egiten dira, emendakinak ekarri dira, bozkatzen dira, plenoaren gehiengoz. Gobernuak ez du ezer inposatzen, gobernuak proposatu egiten du, gauzak eztabaidatu egiten ditu, eta ateratzen da. Gero, bakoitzak bere historiak dauzka, iraindu, esaten du ez duela bozkatzen, hemen gukek esaten du berdin dio, familia ugari entzabaldin badago edo ez badago, ez, proposamen zehatza da, hasieran aipatu duguna. Gehitu, familia ugariei laguntzea, gaitasun ekonomikoa irizpidearen arabera, foru arauaren arabera, gehien behar dutenei, obaria handiagoa eta behar ez dutenek ez dute, ez da obaririk ere edukiko. Horrela, progresiboki gehiago lagundu ditzakegu gehien behar dutenak.
irizpidea, gaitasun ekonomiko irizpidea progresiboki, gehien behar duenari gehiago. Eta irizpide hori Eusko Jaurlaritzak ere onartua dauka. Uriarte jauna. Muy sencillo. Y no se habla de nada más. Ez da beste ezer esaten, neurri zehatz hori, alde zaude, ez zaude alde. Gero bakoitza bere konplexuetan, bere arazuetan nahazten da, edo garapen historikoan, errua botatzen dio gobernuari, PNV-ri, eta nadalakoari. 12 egun aurkeztu zen, ohiko prozedura jarraituz, dokumentazioa entregatu zen, eta emendakinak aurkezteko epea zegoen bozkatzen dira, onartzen direnak hasierako proposamenari elkartzen zaizkio. Eta onartzen ez direnak ez dira onartzen, eta azken bozketa, azken proposamenaren arabera. Hain konplexu alda hori, esateko denbora gutxi daukagula, desleiala garela, nola harritzen zaituzte iragarritakoa betetzeak? Horrek harritzen zaituzte? Pentsa, zaila da. Iragarrita dagoenak norbait harritzea, ohiko prozedura da. Hori betetzen dugu. Eta gero bakoitzak emendakina jartzen ditu, gehiengoak onartuko ditu, edo ez ditu onartuko, plenoak dauka erabakia. Batzutan entzuten dira gauza batzuk, non badirudien gobernuak alderdi jeltzaleak eta sozialistak esaten duguna egiten dela. Ez, hemen erabakitzeko gaude. Zeuen eskuduntza, zeuen zilegitasuna ukatu nahi duzuela dirudi. Baina bakoitzak daukan zilegitasuna, dagokion zilegitasuna dauka. Eta horrela, dagozkien datuak, botuak batuko dira. Orain, bakoitzak gaiak nahi duen tokira eraman nahi ditu, eta nahi duena esan, ez. Uriarte jauna. Susana Andoyo. Bueno, simplemente recordarle al... Bakarrik gogoratu, ogasun zinegotziari, agian berak, denbora gehiago gurekin jaso dituela emendakinak. Ordu batean, oraindik, emendakin batzuk itzuli ere egin gabe zeuden. Foru, arauak, familia mota bakar bat hartu du kontutan, familia ugariena. Eta guri zergatik gustatu behar zaigu neurri hori. Behartuta gaude, ez zaigu gustatzen. Iruditzen zaigu diskriminatzailea dela. Familia asko egon daitezke. Seme alaba bat duten, guraso bakarrekoak. Askoz sarrera gutxiagorekin ez dute obariri jasoko. Hori dago pentsatzen duguna. Eta ez dakiz zergatik iruditzen zaion, hain harrigarria. Zuek tasaren gai honekin denbora asko eramango duzue. Talde popularrarekin akordio batera irizeko behar izan duzuen denbora. Besteok ez dugu izan denborarik jakiteko, beste taldekin nola adostasunetara iritzi, ez daukerarik egon. Eskerrik asko. Bigarren txanda. Bai, bukatzeko, y la lengua del imperio, porque a veces debe ser que o no me explico bien o no me entiendes bien. Imperioko hizkuntzan. Guk ez dugu esaten, gobernuak prozedura bete ez duenik. Guk esan dugu zuek akordio bat sinatuta daukazuela, legegintzaldia sorako, horrela ez badaukatuko didazu 2016-tik, eta orain egin dituzuen onarpen hauek, gure bizkar, akordio hori hausten dute. Zuk uste baduzu ez dutela usten espiritu hura, edozein gauza bozkatzeko eskuak libre edukiko ditugu. Akordio horrek eskuak libre usten dizkigu. Zuk uste duzu horrela dela, guk uste dugu ezetz. Zuek hori uste baduzu ez, zuen jokamoldea da hori. PNV-ren errua da? Ez, zuek akordio bat zeinatu duzue. Ez zaizula gustatzen, beste era batera jokatu. Santiago Sainz. Buenas tardes de nuevo. Arratsaldeon berriroz. Bakarrik esateko, Iboni esan, imperioa ez garaia, orain erresuma gara. Nik ez nuen
baloratzen sartu nahi momentu honetan, Alderdi Popularraren emendakinak, uste nun, etzegoki dela, bezala bakoitzak gureak azaltzea, baino bera sartu den ezkero, nik ere esango dut, nik nahiko nuen lehenago esan bezala, egokiena izango zela deno batera lan egitea. Esan du, beste taldeen emendakinak gutxi landuak direla, gutxi landua berea, zeren aurkezten dituztenak familia ugari buruz, aurkezten duena, trazio mekanikoko ibilgailuena, den parekoa da, zenbaki, beraz, agian gutxi landua bere egongo da. Eta horren beste den lan inbertitu badu, emendakin hauen garapenean, eskatuko nioke azaltzeko, zein den, ze hobari gehienez aplikatu daiteken, zeren familia ugarientzakoan, hobarien kontuari beste buelta bat eman behar litzaion. Eta agian baloratu beharko litzatekete baita ere autonomoek, ze gastu dauzkaten egunero, beraien furgonetan noiz konsideratzen den kamioi edo noiz autobus edo turismo, agian kontutan eduki genezake, baina ez da kontuan eduki, batzuk ez dutelako eduki, ez dute jakin baloratzen edo arazori ez dute ezagutzen. Gainera, interesgarri izan ziteken zerga jaistea, tarifa puntua jaitziz, kolektibo jakin batzuei hobariak eman parte ez. Hori nire balorazioa da, hemengo errealitate fiskalari dagokionez, baina zuenak desente uzten du desiatzeko. Eta badauzkagu hemen, ideologia oso desberdinetako alderdiak, udalerri honetan, eta orduan aberasgarri izan ziteken, lan talde bakar batean, guztiok gure ekarpenak egitea. Eta horregatik defenditzen dut berriro, osotasuneko emendakina. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, inork ez baldin badago itxaskatzen, bosketara pasatuko ginateke. Eta bosketari dagokionez, hasiko ginateke Ciudadanos udal talde politikoak aurkeztutako osoko zuzenketarekin hain zuzen, 2-9-1 zenbakia daukana erroldatik pasauta. Beraz, osoko zuzenketa honen alde, Ciudadanos eta guk getxo, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, Bildu eta Alderdi Popularra, beraz, bertan bera geratzen da. Ciudadanos taldearekin jarraitzen dugu, zuzenketa partziala aurkeztu indute ere, 2-9-1 zenbakia daukala erroldatik pasauta, beraz, zuzenketa honen alde, bai, zurea, bai. Ciudadanos, bakarrik, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo Bildu eta Alderdi Popularra. Jarraitzen dugu, hirugarren zuzenketa bat dago, hain zuzen ere Bilduk udal talde politikoak aurkeztutakoa, 2-7-8 zenbakia daukala erroldatik pasauta. Beraz, zuzenketa honen alden, Bildu eta guk getxo, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra, beraz, bertan bera geratzen da zuzenketa hau ere bai, eta jungo ginateke, beraz, hasierako proposamena bozkatzera, beraz, hain zuzen ere, 6. puntuan aurkeztu egin den proposamena bozkatzera. Beraz, proposamenaren alde, sozialistak, jeltzaleak eta Alderdi Popularra, abstentzioak, Bildu eta Ciudadanos aurka, guk getxo. Beraz, proposamena honetzita geratzen da, eta urrengo puntura pasatuko ginateke, 7. puntura hain zuzen, jarduera eta instalazioekin lotutako zerbitzuak eskaintzea gaitiko eta establezimentuak irekitzeko tasak arautzen duen zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean onesteko proposamena hain zuzen. Idazkari jauna. Orden proposamen hau da. Bat, jarduera eta instalazioekin lotutako zerbitzuak eskaintzeagatiko eta establezimenduak irekitzeko tasak arautzen duen zerga ordenantzaren aldaketa behin-behinean onestea. Aldaketa horren zedea da gaur egun ezarpen berriroko enpresa edo merkataritza jarduerak hasten dituzten zergadunentzat aurreikusita dagoen hobariaren mugak katastro balio jakin bat duten lokaletan egiten badituzte eta ekintzaile berria badira handitzea.
Ondorioz, ordenantzaren 7. artikulua honela geratuko da. Bertan, agertzen da zelan geratzen da 7. artikulu hori. Bigarrena, behin betiko onartzen denean aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunean. Tokio Gasunak arautzen dituen abenduaren 16ko 2005 foru araugaren 15. eta 16. artikuluetan xedatutakoa betez. 3. Abenduaren 16ko 2005 foru arauaren lehen adierazitako 16. artikuluan xedatutakoarekin bat etorriz, behin-behineko erabaki hau ukitutako ordenantza fiskalaren bertsio berriarekin batera jende horren erakutziko da udaletxe honetako iragarkitolan 30 egun baliodunez. Horrela, interesadunek espediente aztertu eta egoki deritzeten erreklamazioak egin ahal izango dituzte. Jende horreko erakustaldia baon iragarriko da, baita zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean. Ere, azken iragarki argitaratu eta horrengo egunetik hasiko da epea zenbatzen. 5. Erreklamaziorik ez aurkeztutekotan, erabakia ordura arte behin-behinekoa behin betikotzat joko da. Horretarako ez da beharrezko izango osoko bilkuraren erabakia. Eskerrik asko, Inazio Uriarte. Eskerrik asko. Bueno, entramos las 4. Sartuko gara beraz urrengo lauetan, lau ordenantzetan, hemen irekira tasak, jarduera tasak, gero obra lizentzena, obari bati lotutakoa, baldin eta lokalak erabilera katastrala baldin badun saltoki edo landokikoa, eta gero zabor eta estolderiakoak. Bueno, honetan, obari bat igo egiten da, alegia balio katastrala 75.000 eurotik berakoa daukaten higiezinen kasuan, jarduera lizentzia eskatzen dutenean, urte bakarraren obari ematen zitzaien, Euneko 50.000-arekin igotzen da euneko 75.000-era eta katastralarekin bideratuz balio katastrale berrietara egokitu ahal izateko. Hortaz, esan bezala, helburua da obariak handitzea eta pizgarriak ematea jarduera ekonomikoa martxan jartzeko udalerrian batez ere dendak edo bestelako jarduera enpresialak ere bai. Balio katastrala 255.000-tik beherakoa daukaten higiezinen zat. Gogoratu behar da, udalerri honetan egiten den jarduera ekonomikoaren handiana mikropimeetan egiten dela eta era horretako higiezinetan. Egiten dela beraz higiezinik handienek ez lukete olako obaririk izango, baina bai bestelako gainontzekoak pimeek edo batez mikropimeek egiten dituztenak, bat edo 2 personarekin, horiek jasoko lukete obariaren hobekuntza gehiena. Eta ondoko kasuetan, gauza berbera, itzaingo dugu geroago, baina proposatzen dena da parametro berri hauekin igotzea lehendabiziko urtean 50.000-etik 75.000-era igotzea eta bigarren urte batean ere ematea obari hori euneko 50.000-arekin. Beraz, baldintzak hobetu egiten dira, eta horrela erraztu egiten da jarduera ekonomikoa, batez ere horren hasiera, lasaitasun gehiago hartu ahal izateko, zergen ikuspegitik behintzat, eta bestelako neurri batzuk ere ipinita daude, eta hobetuz joan daiteke beste programa batzuen bitartez. Baina ona ekarri dugun gidaria horixe da, eta neurri konkretu horiek dira, emendakinak bidali dira, eta behar bada hobetuz joanko dira, osoko bilkuraren laguntzarekin, eta behar bada gauzako betzeko. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, gure ustez, ekintzaileen aldeko edozein neurria ongi etorria izango da. Horregatik, ados gaude neurri honekin eta hurrengoarekin. Izan ere, ausardia handia behar da negozio berriekin sartzeko, horrek dauzkan kostuengatik. Batez ere lokal bat behar bali baduzu, badakigu nolako prezioa daukaten gure udalerrian. Eta alde bozkatuko dugu, naiz eta pentsatu nahikoak ez direla
eta martxan jarri behar dela azaroan proposamen batean PPk egin zuena. Badirudi orain bosta jola diola, paktu batera iritsi direlako beste taldeak kontuan izan gabe. Naiz eta hori eskatu zuten azarako mozio batean. Aukera bat izan zitekeen guztiontzat udalgintzan parte hartzeko. Baina, aranon, igo egiten diren, hemen esan den bezala, obariaren portzentaia modu aleatorio batean, galdetu dugunean zergatik egiten den, igoera hori, 50-etik 55-era, eta ez beste portzentaia batera, bat zegoen arrazoi pisuzkorik, bakarrik irizpide politiko hutsa. Eta ironikoa da, udal batzar honen boterea zitzegitea, lotsagarri iruditzen zaigu, bai 12 egun ditugu, baina ez ditugu zuek dauzkazuen baliabideak, eta ere gutxiago akordioak isten direnen gainontzeko proposamenak balio gabe utziz. Espero, dezagun, udalbatza honen boterea kontuan izango dela, beste proposamen batzuk ere onartzen direnean, oposiziotik datozenean, adibidez, boterea baldin bada gehiengoak onartu ditzakela gauzak eta horiek errespetatuko direla, espero dezagun gaur ere horrela egingo dela. Hemendik onartuko den guztiarekin, naiz eta gobernu taldearen gustukoa izan ez. Ibon Rodríguez, zuk duzu hitza. Nahaztea eta horren iluntasunean murgildu nahi zaretela akordio honen zilatzaileek, ezta? Antza, aditzera ematen nahi duzue komerziante eta enpresari guztien aldeko obariak jarri dituzuela, ala aditzera eman duzuzuk orain Inazio, ala aditzera eman zuen atzo Andrade jauna, eta lehen azken finean atzo kareratutako prentzago harra irakurri duenez, suposatzen dut oraintxe antzeko zerbait esango duela. Baina egia zateko, guk ulertzen ez duguna da, ekonomia suspertzeko obaria pentsaten hasi zaretela, eta guztiz baztertu duzuela, eta ez ahaztu zaizkizuela, baizik eta espreski baztertuta dagoelako ordenantza horretan, egun lanean ari diren dendariak, salerotzeleak edo enpresariak. Zezoek planteatzen duzuen obari hau soilik ekintzaile berrientzat dago pentsatuta. Ez dago pentsatuta urtero eta batzuk urte luzez gure kalei bizia eman dieten ekintzaile, aspaldiko ekintzaileak direnak, ekintzaile berriak ez direnak. Zentzu horretan doa gure elmendakina. Ondo ikusten ditugu obari horiek, ez ditugu txarto ikusten balore katastrala eguneratzea iaz egin zen edo aurrekoan egin zen eguneraketaren arabera, eta ez da ere obariaren kopurua igotzea. Ara, ulertzen ez duguna da, zergaitik baztertu dituzuela komertzanteak, egun denda badaukatenak, edo egungo arrendegikoa, baizik eta bakarrik kontuan hartzen dituzu ekintzaile berriak. Eta egun lanean ari direnak ere, agian, batzutan, lanek egin beharko dituztela, edo lizentzia aldaketa eskatu beharko dutela, eta hori ez dakit noraino ezen daiteken ekintzaile berria, betiko ekintzailea da, baina beraien lanpostuak edo beraien enpresak egonkortzeko eta sendatzeko eta merkatura egokitzeko egin behar dituzten obariak eta horretarako eskatutako lizentziak zeuek ukatu egiten dizkiozuela. Eta hori da ulertzen ez duguna. Beraz, gure proposamena horti doa, obari hau ondo dago, baina herrian dauden dendari eta autonomo guztientzat, ez bakarrik ekintzaile berrientzat. Eskerrik asko. Inazio Uriarte, zure da hitza. Inazio Uriarte. Getxoko udalak eta udalbatzarrari eskatzen zaionean, espero dut gaur ere indartuta ateratzen dela, erreminta edo tresna desberdinak ditu ostalaritzari, enpresei eta autonomoei eta laguntzeko tresna desberdinak ditu. Eta bat finkatuta dagoenean, tresna horiek neko indartsuak izaten dira, ondo diseinatutakoak, horietako bat, konkurrentziako diru laguntzak.
Horiek hobeto perfilatuz joan gara, kasuak haundituz edo galduz, zuzkidura ekonomikoa haundituz, horietako batzuk zuzunen hartuz, adibidez argien kontua, eta jarraitzen dugu zuzkidura horiek ematen, diru laguntzak ematen jarduera ekonomikoari. Gainera, pertsona kontratatzeko diru laguntzak ere ematen dira. Lehenago 400.000 orakoak, nominatiboak sartu ezkero, ia 300.000 iritsi gaitezke, aurten ikusiko dugu. Pertsona kontratatzekoari 400.000 euretik gora urtero jartzen ditu udalak, gutxi gara bera, 71 pertsona, 70 pertsona kontratatzeko. Lanerako arazo dituzten pertsona kontratatzeko. Tresna horiek laguntzen diete jardunean dauden enpresei laguntzeko. Eta tasak baino handiagoak eta sendoagoak eta indartsuagoak dira. Gainera baditugu zerbitzu etengabeak, udal teknikariak dauzkagu lanean, espreski horretara dedikatuak. Gainera, baditugu kanpoko kontratazioak aholkularitza emateko jardunean daudenei, eta ekintzaile berriei ere. Eta gainera, legintzaldi honetan, gure funtzionario bat daukagu, mintzakide lanak egiteko ostalaritza eta merkatalgintzakoak ez diren beste enpresetekin ere negoziatzeko eta laguntzeko. Orduan, esatea pertsona edo enpresa edo ekintzaile horiei etzaiela laguntzen, egunez egun eta gau ez gau beren negozioa pentsatzen ari direnei ez diegula laguntzen, bigarren txanda. Hori gezurra da. Datuak ipini ditzakegu, datuak nik batzuk eman ditut, baina gehiago eman dituzke eta gainera zuek ezagutzen dituzue. Beraz, beste tresna bat da, eta hor, fokalizatu edo zentratu egin gara lehenagoko larro batean. Horrek ez du aurrekoa ukatzen, inondikan ere, aurrekoarekin jarraitzen dugu, aurrekoa indartzen jarraitzen dugu, denok dakiten bezala, bide batez. Zorionak eman beharko dizkigu geure buruari, 2017ko urte bukaeran, Getxok lortu dela 10%tik beherako langabezia tasa eukitze, eta hori oso garrantzitsua da. Orduan, udalerri honetako familiei laguntzen zaie, ikasketak emanez, beren seme-alabei lanpostok aurkitzeko, edo udalari tokatzen zaionean, edo udalaren eta aldundiaren arteko lankidetzari dagokionean, baina udalari jaurlaritzarekin ere lankidetzan dihardugu eta Europarekin, eta beharrezko balin bada ministerioekin jakina. Behar denarekin gure ekonomia suspertzeko gure udalarri honetan, hori zalantzan jartzea gezurra esatea da, ez esatea egia. Eta ez dut hitz potoloagorik erabiliko, zuek erabiltze dituzuen hitzak, ez ditut erabiliko, horiek benetan lekuzkanpo daudelako hemen. Nik bakarrik esango dut, nire ustez gauza ziurra dela. Gobernu honek egiten duen ukatzea, hemen egiten duguna ukatzea, hau da, jarduera ekonomikoari laguntzen diogula, hori ukatzea, hori gezurra da, besterik ez. Mila esker, Santiago Sainz, gero hartu zaitu. Bueno, para comenzar, decir que me parece una... Azteko esan, errespeto, falta iruditzen zaidala. Ogasun zinegotzia orain, diru laguntzei buruz hitz egiten hastea. Agian, tarifa jaista ez hitz egin beharko genuke, eta merkatari guztiak kontuan hartzea. Hor, koiek lehenako esaten zuen, ez dela kontuan eduki, ja finkatuta dauden merkatariak, eta hori egia da gure osotasuneko hemenaldian hori esaten dugu hain zuzen. Erreformak edo obrak egingo dituzten beraien establezimentuetan. Bakarrik esaten da, obari bat harinki igoko dela, lehendik bat zegoena, dendari berrientzat bigarren mendakin bat, aurkeztu dugu 0,5 gehiago igotzeko uste dugu hori dela bidea. Alere, osotasuneko emendakina aurkezten dugu, esaten dugulako autonomoak ja lehendik daudena merkatariak ez direla kontutan hartzen.
Hori litzateke bidea, ez diru laguntzetaz hitz egitea baizik, presio fiskala arintzea, tarifen aldaketaz hitz egitea, denok elkartuta egin beharko genuke lan, udalerri guztioen alde. Eskerrik asko. Bai, gaur atxotitzat datoskit burura, baina erderaz bezaten da, el que se pica jos come. A ber, joan gaitezen gauzak esatera, nik ez dut gezurrik esan, nik egin dut azterketa ordenantza honen inguruan. Eta ordenantza honetan, zuek ez duzue eta ez dituzue ahaztu ze espreski galerazten zaie ondoren egingo diren lanei obarioi jasotzea. Beraz, hemen gezurra esaten duen bakarra zuzara, momentuz. Eta nahi baduzu, beste egun batean edo nahi baduzu orain laburbilduz, izan dezakegu baita ere, eztabaida bat, zeuek aurrera daramazuen sustapen ekonomiko politikaren inguruan. Ze oso polita da batzuek dominak jartzea zeuen lepokuan, baina dominak zuk egindako lanak, zuk kudeak etzaile besterik etzarela, horietariko neurri asko beste erakunde batzuetatik datozenean. Baina zure politika ekonomikoaren ondorioak ikusi nahi baldin badituzu, bi aukera dauzkazu. Batetik zeuek emandako datuak ikusi, eta urtez urte gero eta denda gutxiago dago gure kaleetan eta lanpostu gehiago galtzen da arlo horretan, horiek dira zuek emandako datuak, edo bestela askoz berrezago. Emantzazu ibilbide bat, adibidez, Euskal Herri kalean oso zati txiki horretan, oinezkoa behartuko duzuena, horretan, lonja erdiak baino gehiago itxita dauz. Amesti kalean ere, lonja erdiak, ia erdiak itxita dauz. Hori da, oso agerian uzten dena, zuen politika ekonomikoaren ondorioaren zati bat, arduradun bakarrak ezarete zuek, ez pentsa. Baina orain, esan bezala, ari gara ordenantza honen inguruan. Eta esango didazu gezurra den ordenantza honetan espreski baztertu dituzuela lanean diharduten komertziantek. Espreski baztertu dituzue. Beraz, gero kontatuko duzu nahi duzuna. Eta gezurrak aldi berean errepikatzeagatik ez dira egia bihurtuko. Ordenantza honetan espreski baztertu dituzue horiek eta bakarrik kontuan hartu dituzue ekintzaile berriak. Eskerrik asko, beste norbaitek. Jeff Holanda. Gauzatxo bat. Ez da esku bat botatzeko Inaziok ez duelako beharri behar, baina alkateari eskatuko diot baieztatzeko 7. puntuan gaude, ez da? Jarduera eta jardueretarako da. Eta hori behin bakarrik egiten da, eskerrik asko. Beste norbaitek, bestela bosketara pasatuko ginateke. Esker, beraz, puntu honetan ere alderdi Ciudadanos udaltalde politikoan aldetik osoko zuzenketa bat aurkeztua izan da, eta gero zuzenketa partzial bat, eta gero Bilduren aldetik beste zuzenketa partzial bat. Beraz, jungo gara zuzenketaz boskatzen. Nik eskatuko nioke Ciudadanoseko bozera mailei atento egotea, ze azken batean bere zuzenketa orokorra boskatzera goaz. Beraz, zuzenketa orokorra, intzuzen ere 2-9-1-0 zenbakia daukala erroldatik pasauta, zuzenketa honen alde, zuzenketa orokorraren alde, bai, ikusten da, zuzenketa orokorraren alde, Ciudadanos. Abstentzioak guk getxo. Eta aurka, jeltzaleak, sozialistak, Bildu eta Alderdi Popularra, beraz bertan bera geratzen da. Zuzenketa partzialera pasatzen gara, Ciudadanos talde politikoak aurkeztutako hain zuzenen, 2-9-0-2 zenbakia daukala erroldatik pasauta, zuzenketa partzial honen alde, Ciudadanos, abstentzioak guk getxo eta aurka, jeltzaleak, sozialistak, Bildu eta Alderdi Popularra, beraz bertan bera geratzen da. Eta azkena, Euskal Herria Bildutik aurkeztutako zuzenketa partziala 2-7-8 zenbakiarekin erroldatik pasauta zuzenketaren alde, Bildu eta guk getxo, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra. Beraz, hasieratik aurkeztutako
proposamenaren alde bozkatuko genuke. Beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo, alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka EH Bilduk, beraz, onetsita geratzen da puntu hau eta hurrengora pasten gara. 8. puntura zuzen, hirigintza zerbitzuen gatiko, obra lizentzia gatiko eta beste zerbitzu tekniko batzuetako tasa arautzen duen zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean honesteko proposamena. Idazkari jauna. Batzordaren proposamena hau da, erabaki proposamena bat. Hirigintza zerbitzuegatiko, obra eta lizentziagatiko eta beste zerbitzu tekniko batzuetako tasa arautzen duen zerga ordenantzaren aldaketa behin-behinean honestea. Aldaketa proposamenaren xedea, orain aurreikusitako obaria ekintzaile berrien alde zabaltzea da, obari fiskala, komertzio edo bulego erabilerako lokala gaitzeko obra guztietara iristeko. Katastroko araudian ezarritako arauen arabera, baldin eta katastroko balioa ez bada 225.000 euro baino gehiago. Horren beste, 7.3 artikuloa horrela geratuko da, horre jartzen da zelan geratzen da. Behin betiko onartzen denean, aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunean Tokio Gasunak arautzen dituen abenduaren 16ko 9.005 arauaren 15. eta 16. artikuluetan zeratutakoa betez. 3. Abenduaren 16ko 9.005 arauaren lehen adierazitako 16. artikuluan, zeratutakoarekin bat etorriz, behin-behineko erabaki hau, ukitutako ordenantza fiskalaren bertsio berriarekin batera, jende horren erakutsiko da udaletxe honetako iragarki taulan, 30 egun balio dunez. Horrela, interesdunek espedientea aztertu eta egoki deritzeten erreklamazioak egin ahal izango dituzte. Laugarrena, jende horreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da, baita zabalkunderik handiena duten egunkaritako batean ere. Azken, iragarki argitaratu eta hurrengo egunetik hasiko da epea zenbatzen. 5. Erreklamazioak ez aurkeztekotan, erabakia ordu arte behin-behinekoa, behin betikotza joko da. Horretarako ez da beharrezkoa izango osoko bilkuraren erabakia. Eskerrik asko. Aldez aurretik, eta oker ez baldin banago, EH Bilduren aldetik izango diazue, aurkezutako zuzenketa partzial bat bertan behera geratzea erabaki dozuela, zuek esango diazue, nik hala ulertuta daukat. Osoa da, bai. Bai, hain esango diazue beraz zer zenbakia daukat, nik daukat 2, 7, 8, 6 erraldatik. Zenbakia ez dakago hemen, zuzenketa eman diogu zuzenketa guztien batuketa egiten zuen. Bertan behera geratzen da, beraz ez da tratatua izango. Mila esker. Sartzen gara eztabaidan, Ignacio Uriarte, zure da hitza. Eskerrik asko. Bueno. Mira, pues... Agian errazago izango da azaltzen. Obra baimena hirigintza zerbitzuengatik 0,8. Normalki eta unibertsalki erabakia. Eta proposatzen duguna da, erabilera komertziala edo bulegoetarako erabilera duten eraikinetan, alegia, jarduera ekonomikora bideratutakoek, izatea obari bat, tasa horretan 50% ez kobratzea 0,8 baizik 0,4. Uste dut horrela esan da, erraz ulertzen dela, aplikazio unibertsala daukate. Beraz, erabilera ora daukaten higiezinek, tasa 0,8 da, erabilera komertzaleko eta bulegoetarako eraikinetan argitaratzen denetik, tasa hori aplikatzen denean, bakarrik 0,4 ordenketa egin beharko lukete, beti ere balio katastrala 225.000 eurotakoaren azpitik dagoenean. Uste dut, erraz esplikatuta dagoela horrela, mundu guztiak ulertu dezan, eta orain ikusiko dugu ea garbi edukitzen jarraituko dugula edo nahaztuko ditugun gauzak. Eskerrik asko. Gracias a usted. Ivonne Rodríguez.
Bueno, gauza zeue proposatzen duzuena oso garbi dago, eta gu proposatzen duguna ere oso garbi geratu beharko da, edo gure ustez nahiko garbi dago. Guretzako esangura da oso hirigintza zerbitzuen gatiko, obra lizentzia gatiko eta beste zerbitzu tekniko batzuetako tasa arautzen duen ordenantza aldatu nahi izatea, eta etxebizitza bera ez aipatzea. Behin eta berriro esan dugu getxo pairatzen duen etxebizitza arazoa, ez dela konponduko merkatu libreko etxeak egiten, babes ofizialiko etxeak salgai jartzen eta are gutxiago geratzen zaigun berde apurra porlanez betetzen. Ikuspegi orokorra izan behar dugu, arazoa bere osotasunean ikusi behar dugu, eta itxura txikienak izan daitezkeen neurriak ere aurrera atera behar ditugu. Ikuspegi orokor horretan egun dauden etxebizitza gutxik merkaturatu behar ditugu. Etxebizitza zaharra konpontzeko politikak ezarri behar ditugu. Eta etxebizitza eredu berriak bilatu behar ditugu. Bide horretatik datoz gu proposatutako bariak, batez be, alokairuan, hau da, ez bakarrik dendetan egiten diren lanek obaria jaso ahal izateko eskubidea izatea, baizik eta alokairuan jarriko diren etxeak ere obari berdina jasotzeko eskubidea. Eta oso garbi iruditzen zaigu geratzen dela, baita ere kontuan hartu ditugu, horretan familia egoera desberdinak, beraz, proposatzen duguna da, behin ordenantza aldatu itzen dela, eta jakinda ere, etxe bizitza hutzen zentzua egiten ari dela, oraindik ere ez dugu txarto ikusten, alokairuan jarriko diren etxe bizitzak, hor egingo diren lanetan ere, eta aipatu diren muga ekonomikoekin, hoiek ere obariak eskuratzeko eskubidea izan dezatela. Claro, zuei ez zaizue bururatu, baina, bueno, ulertzen dugu. Beste norbaitek? Santiago Sainz? Gauza berbera, esan behar dugu. Hau da, hobe izango zela, batera dena berrikustea, azten ditugu hiritar batzuk, esaten dugu balio katastralen egunerapena interesatzen zaigunean, baina beste batzuetan ez, edo eraikinak aipatzen ditugu obarietarako oztopo arkitektonikoak kentzeko, 60.000 eurorekin, edo fatxadak edertzeko, bai etxe bizitza eta bai lokaletan ere bai, edo babes motaren bat daukaten eraikinen kasua, balio katastralen 60.000 jarriz, goratu behar dugu duela gutxi, aldundiak eguneratu zituela gure provintziako higi ezinen balio katastrala, eta hemen eguneratu dugu, jarduera komertzialetarako, bulegoetarako eta baina hiritarrentzat, hiritar orokorrentzat, badirudi, ezetz, ahaztu egiten ditugula, eta nik uste dut horiek ere kontuan izan beharko genituzkela, gure oso konbendakinean kontuan hartzen genituen, nik uste dut denentzat lanen behar dugula, ez bakarrik batzuentzat, eta horretan oinarrituta aurkeztu dugu osoko zuzenketa. Eskerrik asko, denak gogoratu ditzagun. Bestera, bosketara pasatuko ginateke. Bosketara pasten gara, beraz. Hasiko gara, Ciudadanos talde politikoak aurkeztutako zuzenketa orokorra, nolabait, 2906 zenbakiarekin erroldatik pasatu indena, okeres baldimanago, beraz, osoko zuzenketa honen alde, bai, Ciudadanos, eta guk getxo, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Alderdi Popularra, beraz, bertan bera geratzen da, zuzenketa hau. Urrengora pasatzen gera, EH Bildu aurkeztutako zuzenketain zuzen, 2918 zenbakia daukala erroldatik pasatu ondoren. Bai? Bakarrik argitzeko zuzenketa honetan, lehen planteatu duen bezala, goian jartzen da, naiz eta behienez, jartzen da muga, katastroaren balioaren muga, planteatzen dela alde erabakikorrean. Bai, EH Bilduren zuzenketari dagokionez, bai. Argitu inber da hori, eta beraz zuzenketa argituta egon ondoren, bosketara pasten gara,
EH Bilduk 2-9-1-8 zenbakiarekin aurkeztuko mozio edo zuzenketa honen alde. EH Bilduk, abstentzioak, Ciudadanos, aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk, getxo eta alderdi popularrak, beraz, bertan bera geratzen da zuzenketa, hurrengora pasten gara, EH Bilduk aurkeztutako beste zuzenketa bat, hain zuzen, 2-9-2-0 zenbakia daukala horreldatik pasatu ondoren, EH Bilduk aurkeztutako zuzenketa honen alde, EH Bilduk, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk, getxo alderdi popularra eta Ciudadanos, beraz, bertan bera geratzen dira zuzenketa guzti hauek, eta zuzenean hasieratik aurkeztutako proposamenaren bozketara julko ginateke proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, guk, getxo alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka, EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da proposamena eta hurrengo puntura pasatzen gera. 9. punturen zuzen, Zaborra Bildu garraiatu eta tratatzeagatiko tasa arautzen duen zerga ordenantzaren aldarazpena parkatu behin-behinean onesteko proposamena. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da. Zaborra Bildu garraiatu eta tratatzeagatiko tasa arautzen duen zerga ordenantzaren aldaketa behin-behinean onestea. Aldaketa horrek alderdi hauek hartzen ditu barne. Ekintzaile berrien alde aurreikusitako tasaren murrizpen aldia 2 urtera luza dadila, portzentaia 75% luzatuz lehen urtean, eta higiezinaren katastrofiko balioa murrizpenaren muga dana. 75.000 eurotik 255.000 eurora handituz, duela gutxi katastrof balioa berrikusi direla konpontzatzeko helburuarekin. B. Betekizun formal bat arautzea, tarifa murriztua eskatzen duten pertsonek tasaren subjektu pasiboak direla frogatzen dituzten agiriak aurkeztu behar izatea. Horren bestez, 5.2 artikulua horra geratzen da zelan geratzen da. Eskerrik asko, eztabaidan sartu aurretik eta oker ez baldimanago EH Bilduren aldetik aurkeztuako zuzenketa bat bertan behera usteko borondatea zeukala esan diate, baina horrela baldin bada, ustut, erroldatik pasauta daukan zenbakia 2-6-8-7 dela. Bi, zazpi, sortzi, zazpi. Mila esker, behaz, bertan behar geratzen da zuzenketa hori eta sartzen gara eztabaidan. Norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, xe da momentua. Edo bestela jungo inateke zuzenean bozketara. Bai. Ibon Rodríguez. Hengoan, PPek, PSek eta PNVek sinatutako akordioa guztiz baztertu da, guztiz, berziklaia eta zaborren arazoa. PNVren kasuan, are larriagoa izan daiteke, beraiekin egon baigara berbetan ordenantza honetan ontzi marroiaren aldeko aldaketak sartzeko. Ados zeudetela esan zeniguten eta prozedura nolabait adostu genuen. Prozedura horren lehen pausua hondakinen foruan aurkeztea zela. Hori esan zeniguten eta orain honekin etortzen zarete eta gu dakigunez, hemen proposatzen dituzuen hobariak ez dira hondakin forotik pasa. Baina formatek eta politikeria merkea kalbo batera utzirik, esan behar dizuegu gure ustez aukera bat galdu duzuela berriro ere getxon hondakinen tratamenduaren eta gaikako bilketaren alde urratz bat emateko. Ezin duzu ukatu, getxo, hondakin tratamenduan berandu eta gaizki dabilela. Europak 2008-erako eskatzen digun berziklatze tasatik urrun gaude. Aukera galdu duzue, gaikako bilketan parte hartzen duena zaritzeko zabortasaren jaitsieraren bidez. Izan ere, ez dago zalantzarik bestelako hondakinen tratamenduan nahi badugu, gure herrian bestelako politikak martzan jarri behar ditugula. Orain arte egindako berdinarekin, berdina lortuko baitugu. Ez etorri gero guri negarka, getxok ez duelako betetzen hondakinen tratamenduan bete beharreko baldintzak, klaseko atzeratuak garelako, ez etorri. Orain aukera izan duzue, gaikako bilketa sustatzeko eta galdu duzue. Eta hortaz aparte, gizartean aulenak hartu nahi izan ditugu kontuan,
Gutxieneko soldata Madrilen igo dute. Igoera nabarmena dela esaten dute Madrilen, baina esaten badizuete zenbat diru igo den gutxieneko soldata dardarraziko zinateke. Europatik oso urrun gaude. EH Bilduren aldetik 1.200 euro lortzea dago helburu, eta hau, ikusten danez, Madriletik adostu dena oso urrun dago. Are lazgarriagoa da oraindik pentsiodunen kasua. Euneko 0,25 igo die Alderdi Popularrak pentsionistei pentsioak, eta kontuan hartzen badugu, kontsumorako prezioen indizeak euneko 1,1 igo dela Euskadin, Eustaten arabera, argi ikusten da, igoera hori, ustezko igoera hori, jeitsiera dela, eta igoera horren lorpena aldarrikatzen dutenek jubilatuak iraintzen dituztela. Gasteizen 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eskatu genuen, zuek ezetz esan zenioten, baina hori izan da gure helburua eta gure abia puntua hemen proposatu dugun errenta gaiekiko obaria jasotzeko 1,3 pasatzera 1,5. Bestetan esan bezala jartzen dugu ontzimarroia erabiltzen duenari euneko 50 tarifa jeistea, uste dugulako hori zaritu egin behar dela, baina aldi berean jartzen dugu ere, proposatzen dugu, ordenantza honetan edozein obariaren eskubidea izateko, edozein obaria eskuratzeko, bete beharrezko baldintza bat, eta da, ontzimarroiaren politikan edo udalak dendarientzat erabiltzen dituen gaikako, bilketako edozein programetan parte hartzeko beharra. Ez baitugu inondik inora logikoa ikusten, adibidez, herri honetara laguntze etortzen ekintzaile berri bat laguntzea, gero ekintzaile horrek ez badu zaborren kontua, zaborren arazoa bere kontura hartzen, eta gizarteari oraindik kalte gehiago eragiten diona. Beraz, obariak bai, baina obari horiek arduraz kudeatu behar dira, eta zaborren kasuan ardura hori da zaborren kudeaketa eta udalak martxan dituen zabor kudeaketa, gaikako bilketa eta berziklaia handitzeko edozein politiketan parte hartzeko beharra. Horti datoz gure proposamenak, eta zoritxarrez, ikusten dugunez, orain arte ikusi dugunaz, ez dira horreateako, baina guretzako oso garbi dago. Eskerrik asko. Enrique Olaso. Arratsaldean guztioi. Alde batetik, ikusten dugu esarpen berriko enpresak bultzatu behar direla eta honen kontra ez ginateke egongo. Are gehiago ikusten dugu, batzuk esan dute, Paulak esan du lehen, Ibonek ere, gero eta lonja gehiago utzik dagoela, eta lokairuak ez direla jeisten, eta neurri batzuk hemen proposatu direna kontzak hartzen ditugu, baina uste dugu falta direla beste batzuk, eta horretan lan egin behar dela. Baina beste aldetik ere ikusten dugu, zaborra biltzeari buruzko tasa murrizpenak ez ditugu oso egokiak ikusten kasu honetan. Zabor kontua da arazo handiko eta beste ikuspegi orokor batean tratatu behar dena. Gure ustez, oso argi eduki behar dira eta finkatu behar dira zaborraren inguru helburuak zeintzu diren eta baditugu jarrita. Euneko 50ko berziklapenera ez gara helduko 2020an eta gauza larria da. Guk egingo genuke murrizpen proposamena, baina zabor gitxitzearen alde, zabor berziklatzearen alde, zabor politika orokorrean aldatzearen alde. Ikusten dugu politika orokor horretan txapuza pilo bat egiten ari garela, eta hau guretzat beste txapuza bat izango litzateke. Eta beste aldetik, onaino esan dudanagatik, abstenitu egingo ginateke. Baina baita ikusten dugu, gero, PPk proposatutako emendakinaren bitartez sartu egingo dela guri bat ere gustatzen ezaigun lehen aipatu den familien murrizpenak. Eta horregatik guk hori onartzen bada kontra egingo dugu bozka. Esker. Santiago Sain. Buenas tardes. Arratsaldeon berriro.
esan ordenantza fiskal honetan desberdintasunak nabarmenagoak direla. Aldatu dugu ordenantza fiskal bat, zeinetan presio fiskala indarrean zegoenaren berdina den. Alegia, hitz egiten dugu merkatari berrientzako murriztapenetaz, baina lehengoetaz ahaztu egiten gara eta presio fiskala gutxitu egin ziteken edo jokatu tarifa individualekin eta progresiboago egin. Ordenantza fiskalean azaltzen diren metro karratuen arabera. Uste dugu, behin gehiagotan, bakarrik arautzen dela kolektibo zehaz batentzat eta ahaztu egiten direla getxoko hiritar eta dendak. Hobe izango zen alderdi guztien artean mai biribil bat egitea. Berriro daukagu PNV bat, pozik ikusten dena, momentu bakoitzan komeni zaio honekin. Eta guk osotasuneko emendakin honetaz gain, aurkezten dugu ez gaudelako ados PNV-ren balorazioarekin, aurkezten dugu beste emendakin partzial bat, 10% gehiago kobari bat emateko merkatariei, seguruenik ez ezko aterako da, baina ahalegintzagatik ez da dila izan. Eskerrik Joseba Arregi, gauzak argitzeko eta bereizteko. Hemen badago proposamen zehatz bat, zerikusirik ez daukana, bilketarekin eta tarifen egokitzapenarekin, baloratzen dugunaren arabera. Urrian, alderdi politiko guztiok erabaki genuen, parte hartze batzordera eraman behar genituela proposamen guztiak. Bai, zerbitzuarenak, dagokion kanonaren kobraketa, prestazioagatik eta bar. Beraz, 150ko berziklaketa hori da Europako konpromisoa, Bizkaian iritsiko gara horretara, eta eskuduntza garapena ez dakit garbi daukagun. Alegia, getxo 150 iristen bagara, Bizkaiak 160 egin dituko du. Beraz, ez dezagunen ahaztu Europako 2020ko portzentaia eta getxoren portzentaia, helburua barkatu 2020an 150 lortzearekin. Hori lortu behar dugu. Bera, nik ez nuke eztabaida hori antzutuko danok bat gaude, lotuta egon behar duela. Generaziogatiko tasa deitzen zaio Europan. Ez dezagun eztabaida hori. Zeren beste ekarpen horiek, beste aldaketa bat ekar dezakete dagokion tasan proiektuaren arabera 2020ko daukagun helburuaren argitan. Uste du bideragarria dela. Ibon Rodríguez. Eztabaidak erretzaren inguruan, kontuan hartu beharko da nork erretzen dituen eztabaidak. Hau da, orain datorren hilabetean ekarriko dugu berriro edo 2 hilabete barru ordenantza honen aldaketa tasa horren arabera, horrek ez dauka logika handirik. Eta logika dakala, leialtasunaren ikuspuntutik, da norbaitekin horren inguruan ari zarenean esatea, beste batzuekin ari gara ere tasa honen aldaketaren inguruan eztabaidetan. Hori da gutxieneko leialtasuna, baina hori ez da eman. Eta gero, ez dugu oso logikoa ikusten, obari berriak sartu, eta obari berri horietan berziklaia kontuan ez izatea, berziklatzeko eta gaikako bilketan aritzeko edo ontzimarroian aritzeko beharra ez izatea. Horrek egiten duena da benetan, eztabaida nahaztu eta erretzen. Ze aldaketa egiten baldin bada, egin dezagun aldaketa zentzuduna, bidezkoa eta logikoa. Agian, denon artean eztabaidatua eta ziurrasko denon artean adostasuna ezin izango da lortuko. Igual guk proposatzen duguna ez da barruan hartuko, baina hemen egiten dana da tasa baten aldaketa eta tasa horren funtseskoen helburuak
kontuan hartu gabe. Are gehiago, albidetzen dugu ekintzaile berri bat etortzea ona eta gaikako bilketari uko egitea, edo bertziklariari uko egitea. Eta ekintzaile berri bat etor daiteke, lizentzia berri bat edo dagoen ekintzailea beste lizentzia bat eskatu dezake beren lanak aldatzen baldin baditu, txefo, pentsazazu, adibidez, tailer bateak olioa bertziklatzen baldin badu, bertziklatu nahi baldin badu. Beraz, ez dauka inolako logikarik, etortzen den berriari azke ustea zikintzeko eta ez bertziklatzeko. Hori bai dela logikatik kanpo egotea. Eta hori da, zeuek hemen proposatzen duzuena. Ignacio Uriarte, azkenengo txanda, Eusko Alderdi... bai, barkatu. Arrazioa deko zu, bai, beharrena. Eskerrik asko, alkatea dara. Baita, nahaztu egiten da gauza, proposamena da. Gobernuaren proposamena dator, tasa ekonomikoaren bidetik badako emendakin bat, Partidu Popularrarena, gobernuak onartu egingo duena, familia renta estandarizatu eta familia ugarientzako obariekin. Eta hori da gobernuak dakarrena, proposatzen duena eta agendan jarri nahi duena. Gero beste udaltalde batzuk, zilegitasun guztiarekin, gai gehiago sartu nahi dituzte ordenantza berean. Esplikatu da, ekuazioek zenbat eta zifra gutxiago eduki errazagoak. Gero, beste gai batzuk ere, beste momentu batzutan, konpondu daitezke, nola ez badago zaborren foro bat, eta bere prozesua darama. Gauza batak ez du besteak kentzen, iristen denean iritsiko da, baina ez da itxaron behar guztia lortu arte parte batzuk egiteko. Nik ulertzen du gauzak pausoka egin behar direla, bereiztuz eta batuz. Momentu honetan lerro nagusiak dira, jarduera ekonomikoa lagundu, obariak hobetuz, lagundu familia ugariei, gaitasun ekonomikoaren irizpidea jarraituz. Behar gehien daukatenak lagunduz. Horraino iristen da proposamen hori. Alderdi Popularrak aurkeztu duen emendakinarkin aberastatuta. Beste gai batzuei buruzko emendakinak baita ere ordenantzan jasotzen direnak, ez dira hor geratuko. Pentsatzen dut mundu guztia jakingo duela berriro hartu eta momentu egokian lan agendara eramateko. Momentu batean erabaki politikoak hartu beharko dira, baina erabaki politikoen agenda gobernuak markatzen du, eta momentu honetan beste bi lerroak markatu ditu gobernuak. Eta gobernuak momentua iristen denean beste proposamen bat edukiko du. Gauza batak ez du besteak entzen. Ona proposamenak ekartzen dira eta badirudi oposizioak aldatu egin nahi dituela gai erabakiak. Eta frustragarria da oposiziotik ezin markatu izatea, plenora ekartzen diren gaien agenda politikoa, baina horrela da. Horrela dago finkatua prozedura, horrela funtzionatzen du demokraziak. Hobekuntzekin, indarrean jartzen joan daitezkenak, eta denok kontzat emango ditugu, baina onartuta dagoen prozedura hori da, eskerrik asko. Bai, Ibon Rodríguez. Demokraziaren ikuspegi oso murriztua daukazu. Gobernuak ekarri duen proposamena oso legezkoa da eta bidezkoa da, eta oposizioko alderdiek ekartzen dugun proposamena ere oso legezkoak eta bidezkoak dira. Biek daukate legitimitate berdina. Eta guk ez dugu ezebez nahazten, hemen aldatzen ari dana, da batetik gobernuak ekarri duen aldatzeko bakarrik da enpresarien inguruan, ekintzaile berrien inguruko obariak, hori da gobernuak ekarri duena. Gobernuak pentsatzen du Alderdi Popularrak egin duen ekarpena aberastera datorrela bere proposamena
beste puntu batean egon arren, eta aldiz besteok ekartzen dugun ekarpena da lekuzkanpo gauzela edo agenda markatzeko gaitasuna ez dakagu. Hombre, ulertzen dugu zuri gustatuko litzaizulaikela agenda zu markatzea eta denok esatea zuk nahi duzuna eta gian urrengoan pasatuko dizuegu gure emendakinak eta gure diskurtsoak aldez aurretik aberrado zauden. Baina gauzak ez dira horrela, hemen aldatzen ari garena eta zuek aldatzeko proposatzen ari zaretena da zabor ordenantza. Eta ordenantza horretan zuek proposatzen duzuen aldaketa bat eta guk proposatzen dugu beste aldaketa batzuk. Eta proposatzen ditugun aldaketen artean esaten duguna ez dugula inondik inora logikoa ikusten, inolako obaririk ematea, ekintzaile berria izan, familia ugaria izan, edo nire lehengusua izan, berziklatzen ez badu, eta oso erreza da. Eta hori ere oso erreza da. Karo, zure ikuspegi murritzetik demokrazia da zuk erabakitzen duzuna. Eta hemen bakarrik bozkatu daiteke zuk erabakitzen duzuna. Eta besteok egiten dugun proposamenak antza gauzak nahastera datoz. Baina ez, jauna, Alderdi Popularraren ekarpena gauzak abestera baldin badatoz, besteok ekartzen dugunare abestera etortzen direla. Ez zaizkizula gustatzen? Kontrako bozka eman, baina mesedez, etzazu zuen demokrazia ikuspegi murritzaren erakustaldi lotzagarria hemen egin. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Bai, Enrique Olaso, zure da hitza. Bueno, guk uste dugu helburuei begiratu behar zaiela batez be. Eta guk azaldu dugun jarreraren atzean zer dago? Agian, proposatzen diren murrizpen hauek egiten dute helburuen kontra, helburuen alde baino. Eta gogoratzen dut, zaborrarekin daukagun erronka oso importantea dela eta horrela pauso itzelak eman behar direla. Eta gogoratzen dut ere, zaborraren inguruan hartu diren erabaki batzuk, nahiko kritikatua direla getxon. Eta kritikatuak helburuak betetzen ez dituztelako. Eta bide desegokietatik joan direlako. Gure proposamena da, zuzen begiratu helburuetara eta helburuen alde jo. Gerta daiteke, zuk, enpresa, edo persona, edo familia bati murrizten badiozu pilo bat, zaborra tasa, gerta daiteke zabor gehiago sortzea, zarama gehiago sortzea, guk esaten dugu, kontuz ibili behar da horrekin, pentsa dezagun eta begiratu ditzagun batez ere helburuak. Hori besterik ez, eta astiro. Beraz, bosketara jungo inateke. Ciudadanos udal talde politikoak aurkeztu du puntu honetan ere osoko zuzenketa. Osoko zuzenketa honen zenbakia 2-9-0 delarik. Beraz, hasiko gara zuzenketa horrekin. Zuzenketaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo, aurka, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Alderdi Popularrak, beraz, bertan behera geratzen da zuzenketa hau. Ciudadanosen aldetik ere beste zuzenketa bat aurkeztua izan da, kasu honetan partziala, 2-9-0 zenbakiarekin, zuzenketa honen alde, Ciudadanos abstentzioak, guk getxo, aurka, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Alderdi Popularrak. Alderdi Popularra hain zuzen da beste aurkeztu duen beste zuzenketa bat, 2-7-9 zenbakia daukala erroldati pasatu ondoren. Zuzenketa honen alde beraz, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta EH Bilduk, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka, guk getxo beraz, onetsita geratzen da zuzenketa hau, Alderdi Popularrak aurkeztutako zuzenketa hau. EH Bilduren aldetik ere beste zuzenketa bat aurkeztua izan da, 2-9-7 zenbakia daukala erroldan pasatu ondorin, erroldati pasatu ondorin, beraz, zuzenketa honen alde, EH Bildu, abstentzioak, aurka,
Jeltzaleak, sozialistak guk Getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos beraz bertan behera geratzen da. Jarraitzen dugu Etxe Bildurekin, hain zuzen ere beste zuzenketa bat aurkeztua izan da talde honen aldetik, 2-9-2-3 zenbakia daukala erroldatik pasatu ondoren, zuzenketa honen alde, EH Bildu, abstentzioak, aurka, Jeltzaleak, sozialistak guk Getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos beraz bertan behera geratzen da. Jarraitzen dugu EH Bildurekin, 2-9-2-4 zenbakia daukan erroldatik pasatu ondoren zuzenketaren alde, EH Bildu, abstentzioak, aurka, Jeltzaleak, sozialistak guk Getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos bertan behera geratzen da. Jarraitzen dugu EH Bildurekin, azkenengo zuzenketa 2-9-2-5 zenbakia daukala erroldatik pasatu ondoren, zuzenketa honen alde, EH Bildu, abstentzioak, aurka, Jeltzaleak, sozialistak guk Getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos beraz bertan behera geratzen da zuzenketa hau, eta jungo ginateke hasierako proposamenera, baina kontutan harturik Alderdi Popularraren zuzenketa onartua izan dela, beraz zuzenketa onartua izan den honen arabera geratzen den proposamenaren alde, Jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka, guk Getxo eta EH Bilduk, beraz, onetsita geratzen da proposamena, eta jarraitzen dugu hurrengoarekin. Kasu honetan, 10. puntuan, estolderiagatiko tasa arautzen duen zerga ordenantzaren aldarazpena behin-behinean onesteko proposamena. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da. Estolderiagatiko tasa arautzen duen zerga ordenantzaren aldaketa behin-behinean onestea. Aldaketa horrek alderdi hauek hartzen ditu barne. A. Familia ugarien alde tasa murriztuko muga diren katastrofeko balioa gehitzea, duela gutxi berrikusi direla konpentsatzeko asmoz. B. Ekintzaile berrien alde aurreikusitako tasaren murrizpen aldia 2 urtera luzada dira. Portzentaje uneko 95 luzatuz lehen urtean eta egizinaren katastrofeko balioa murrizpenaren muga dena 75.000 eurotik 425.000 eurora handituz. Duela gutxi katastrofe balioa berrikusi direla konpentsatzeko helburuarekin. C. Betekizu formal bat arautzea, tarifa murriztu eskatzen duten pertsonek tasaren subjektu pasiboak direla frogatzen dituzten agiriak aurkeztu behar izatea. Gero jarraitzen dau, ipinten zelan geratuko litzateke aldatzedan artikulu hori. Bigarrena, behin betiko onartzen denean aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunean Tokio Gasunak arautzen dituen abenduaren 16ko 9.005 arauaren 15. Eta 16. artikuluetan zedatutakoa betez. Hirugar, abenduaren 16ko 9.005 arauaren lehen aldierazitako 16. artikuluan zedatutakoarekin bat etorriz, behin-behineko erabaki hau, ukitutako ordenantza fiskalaren bertsio berearekin batera, jende horren erakutziko da, udaletxe honetako iragartu italean, 30 egun balio dunez. Horrela interesdunak, espedientea aztertu eta egoki deritzeten erreklamazioak egin aldi izango dituzte. Lau, jende horreko erakustaldia, bauen iragarreko da, baita zabalkunderik handiena duten egunkaritako batean ere. Azken iragarki argitaratu eta hurrengo egunetik hasiko da epea zenbatzen. Bost, erreklamaziorik ez aurkeztekotan, erabakia ordura arte behin-behinikoa, behin betiko txat joko da. Horretarako ez da beharrezko izango osoko bilkuraren erabakia. Eztabaidan sartu baino lehen, berriz ere eta EH Bilduren aldeteko aurkeztutako hainbat zuzenketen artean uste dut bata bertan behera utzi nahi dozuela, 2-7-9-2 zenbakia emanda daukala erroldatik pasatu ondoren, horrela da, ezta? 2-7-9-2. Beraz, zuzenketa hau bertan behera geratzen da, eta ez da eztabaidatuko. Eta jarraitzen dugu, beraz, eztabaidarekin, horbaitek hitza hartu nahi baldin badu, hoxe da momentua. Edo bestela, zuzenean, bozketetara pasatuko ginateke. Beraz, hasiko ginateke alderdi Ciudadanos, udaltalde politikoak aurkeztutako osotasun zuzenketa hau bozkatzen, 2-9-0 zenbakia daukala erroldatik pasatu ondoren, beraz, zuzenketa honen alde, Ciudadanos eta guk Getxo, abstentzioak, honen aurka, Jeltzaleak, sozialistak, kontutan harturik Teresas dagoela presente eta Alderdi Popularra, beraz, bertan bera geratzen da proposamena.
Urrengo zuzenketa Ciudadanos udal talde politikoaren aldetik zuzenketa partziala izango litzateke, 2-9-0 zenbakia daukana, zuzen ere, beraz, zuzenketa honen alde, Ciudadanos abstentzioak, guk getxo eta aurka, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta EH Bilduk, kontutan harturik, sozialisten artean Teresa ez dagoela presente, oain sartuko da. Jarraitzen dugu zuzenketekin, Alderdi Popularren udaltalde politikoan aldetik aurkeztua izan da zuzenketa bat, 2-8-0 zenbakia daukala erreldatik pasatu ondoren, zuzenketa honen alde, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Alderdi Popularrak, beraz, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka, guk getxo. Beraz, honetxita geratzen da Alderdi Popularrak aurkeztuako mozio hau, jarraitzen dugu zuzenketa hau, jarraitzen dugu zuzenketekin, kasu honetan EH Bilduk udaltalde politikoen aldetik, 2-9-6 zenbakia daukala erroldatik pasatu ondoren, zuzenketa honen alde, bai, guk, EH Bilduk, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo, Alderdi Popularrak eta Ciudadanos. Alderdi Popularraren artean Susana ez dagoela presente. Urrengo zuzenketara pasatzen gara, EH Bilduren aldetik, 2-9-2-6 zenbakia daukala erroldatik pasauta, zuzenketa honen alde, EH Bildu, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz bertan bera geratzen da. EH Bilduren aldetik ere beste zuzenketa bat aurkeztu dute, 2-9-2-9 zenbakia daukala, erroldatik pasatu ondoren, zuzenketa honen alde, EH Bildu, abstentzioak eta aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz bertan bera geratzen da, eta EH Bilduren azkenengo zuzenketa, 2-9-2-8 zenbakia daukala erroldatik pasatu ondoren, zuzenketa honen alde, EH Bildu, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz bertan bera geratzen da. Beraz, honetzita geratzen da hasierako proposamena, baina Alderdi Popularrak aurkeztutako zuzenketaren aldaketarekin geratzen dela kontutan harturik. Boskatuko dugu azkenengo proposamen hori. Proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos eta aurka, guk getxo eta EH Bildu. Beraz, honetzita geratzen da proposamena eta alde deklaratiboarekin amaitu egiten dugu eta mozio eta interpelazioaren esparruan sartzen gara. 11. puntuan hain zuzen, PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa areetako geltoki plaza urbanizatzeko proiektua. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Moción que presenta... Eskerrik asko alkate jauna, talde popularrak aurkezten duen mozioa, PP Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa areetako geltoki plaza urbanizatzeko proiektua. Udaltalde popularrak egiten duen aldarrikapen garrantzitsuenetako bada, areetako geltoki plaza erabili eta gozatzea da. Izan ere gune hori abandonaturik dago, baita inguruaz gozatzea eragozten duten karpa batzuen instalazioaren sortzapenaren naiz hipotekaren menpere. Beti gogoratzen dugu herritarrek 15 urte baino gehiago daramatzatela berdegunetarako zein aisialdirako egokiagoa den plaza bat proiektatzeko eta egiteko eskatzen. Aspalditik gaude horri buruzko eskaerak egiten, baina gogorazi nahi dugu 2017 urtean udalbatza osatzen zuten udal guztiek onetsi zutela areetako geltoki plazaren birmoldaketa. Horren gaineko aurrekaria berrikusiz gero, berriz ikusiko dugu 2017ko otsailean eta 2017ko maiatzaren osoko bilkura honetan onetsi zirela plazaren reforma eta egokitzapen. Alderdi Popularrak ez du inoiz amore emango aldarrikapen horri dagokionez, estrategikoa dela baiteritzogo are eta kromoko ingurua suspertze aldera. Demorak aurrera egin du eta ikusi dugu plaza ez dela evoluzionatzen urteak daramatza hobekuntzarik izan gabe, egiturazko erreforma osoaren zain hori dela eta konponbide bat proposatuko dugu. Jakin badakigu
dugu konponbide partziala dela soilik, baina etorkizun hurbilean oso eta integrala izatea espero dugu. Horren bestez, Foresta Getxo deritzoguna proposatu nahi dugu hainbat elementu jarriz osatutako baso eramangarri eta garaikidearen itxura izango duen bizikidetza espazioa sortzeko vandalismoaren aurkako sistema modularra berdea eta eramangarria da. Proiektuaren ezaugarri nagusia elementu modularretan oinarritzen dela da. Hala kombinazio ugari egin daitezke unean uneko premien arabera. Puzzle bat edo Tetrisa bezala modulu horiekin kombinazio ugari egin ahalko dira plazan. Hortaz, kasuan kasuko ordenaren bitartez, zerbitzurik onena eskainiko diegu gure herritarrei. Bestalde, horrek eta uzkan landare elementuek espazio berdea sortuko dute gaur egun plazan faltan dauden itzalguneak izango dituena. Halaber, landare elementu horien pisuari esker, aipatutako moduluak ezingo dira ez mugitu ez atera. Foresta Getxo delakoaren ezaugarri nabarmenetako bat hauxe da moduluak eramangarriak izango dira. Horren bestez, karpak berriz jarri nahi diren eta plazo oso erabiltzeko beharra dagoenean, moduluak beren kokapenetik kendu eta udalerriko beste toki batera eraman alko dira, plazara itzuli arte hori guztia, ez direlako lurrari finkaturik egongo da eta hortaz ez dutelako lurra lapurtu edo narriatuko berez aukaten pisuari esker mantenduko dira tokian. Foresta Getxo proiektuak 127.980 euroko aurrekontua duela aurreikusi da. Guztiz onargarria den aurrekontua da, are gehiago aintzat hartuta eskainiko dizkigun aukerak eta zerbitzu honako elementu hauek sortuko dituen proiektua da gure udalerriko hiri esparruan oso urriak diren berdeguneak eta plazako erabiltzaileentzako bankuak horren izpiririk ez baitako orain. Nabarmendu beharreko alderdi hona da eta garrantzua hauxe da erabat malgua den proposamena da unean uneko beharretara egokitzea ahalbidetzen duena. Are gehiago izpide dugun plazan erreforma integral hori egingo balitz ez litzateke alferrikako inbertsio izango. Horregatik guztiagatik Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkeztu nahi du. Lehenengoa modulu horien instalazio erabakitzea ahalikarinen aizirako eremua sortzea. Bigarrena aurrekontu partida bat sortzea erabakitzea instalazio egitea ahalbidetuko duten baliabide ekonomikokoa izateko eta mozio udalaren edabideetan jakinaraztea. Alderdi Popularrarentzat garbi dago plaza hau dela lortu nahi dugun ahalik eta azkarren lortu nahi dugun helburuetako bat. Guk hemen ideia bat proposatzen dugu. Ez dugu planteatu nahi proiektu hau dagoen bezala. Ez du zertan Foresta Getxo izan, baina bai nahi dugu horrelako zerbait izatea eta errepikakorra garela esango diguzue. Baina urtero errepikatuko dugu. Guk badakarkigu proposamen bat, ez dugu uste oso konplexua denik, auzotarrentzat ona litzateke eta aukera emango liguke proiektu honen bidez edo antzeko baten bidez, esaten du berriro ez du zertan derrigorra hori izan, baina antzeko proiektu batekin gehi zenbait egigarri eta bainu batzuk jarrita plaza horren erreforma egin arte zerbait handia lortuko genuke eta horregatik ekarri dugu. Joseba Arregi. Transakzional bat daukagu proposatzeko. Transakzionalak lehenengo puntua ordezkatzea proposatzen du. Eta nahi dugu horrela gera dadila lehenengo puntua. Ahalik eta harinen bere irudia hobetuko duten lanak burutzea, bere erabilera gehituz, hiri altzaria, jardinera, argitze eta gainontzeko elementu jartzearekin batera. Eta bigarren eta hirugarren puntuak dauden bezala geratuko lirateke. Talde Popularra proposatzen duen bezala. Horri dagokio ezetza edo baietza ematea zuzenketa honen inguruan, Iñaki Gamero, zure da hitza? Sí, la vamos a admitir, sí. Bai, onartuko dugu, baietz. Mozioa horrela geratzen da, aldaketa horrekin eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbaitek hitzartu nahi baldin badu. Susana Andoio. Gracias, señor alcalde.
Eskerrik asko alkate jauna. Bueno, askotan egin dira proposamenak gai honen inguruan, eta gu beti irekiak egon gara adosteko talde guztion artean, azkenean aurkezten den diseinua eta erabilerak gainera beharrezko iruditzen zaigu prozesu honek hiritarren parte hartzea izatea, eta hau ez du Partido Popularra kontutan hartzen. Partido Popularrak berriro dakar puntu hau aurrekontu parte hartzaileen bigarren fasean bozkatzeko proposamen badela hau, PEMUSeko prozesu parte hartzailean ere horretarako jasota dagoen bezala. Eta PEMUSen berriro tratatuko da enparantza honen kontua eta kontutan eduki beharko dira plaza hau diseinatzeko momentuan hainbat alderdi eta talde popularrak ona dakarkigun mozioa partxe bat eta gero erreforma integral bat egiteko. Ikusten dugu gobernu taldeak hemen proposatzen diola emendakin bat onartuko diona. Ez zaigu soluzio iruditzen. Ez dugu uste ez da ere talde guztien artean adostu nahiko dutenik etorkizunerako proiektu bat eta ere gutxiago parte hartzea bermatu. Beraz, horregatik guk aurka bozkatuko dugu. Bai, eskerrik asko arratsalde on guztioi. Bueno, EH Bilduren bozka ere ezezkoa izango da eta guk taldeak ondo argudiatu den bezala parte hartzea aurreikusten ez duelako da. Mozio hau iruditzen zaigu nahiko funtsik gabekoa dela, inungo esango nukenik seriotasunik gabekoa. Proposamen zehatz bat egiten da, baina oinarrian ez dauka ezer. Ez du aurreikusten bertako hiritarren parte hartzerik. Ez du aurreikusten bertako herritarren behar izanik. Soilik proposamen simple bat botatzen du. EH Bilduk lehenagotik ere hainbat proposamen egin ditu bertan egin daitezkeen balizko proiektuetarako. Estaterako berdeguneak, hemen mozio honetan ere aipatzen diren berdeguneak, ez halakoak, beste modu batekoak izan daitezkenak, umentzako jolas parkeak, mugikortasun edo bestelako zailtasunak dituztenentzako moldatuak izango direnak, estaliak parte batzuetan behintzat, aurreko ezinezkoa baliz, 500 pertsonentzako auditorio erdi borbil bat, parte baten ere estalia. Uste dugu karpa mugikorren aroa amaitu dela, eta haren ordez, posible balitz, Txiki eta Otegi plazatik ostutako kiosko moduko bat ere zar zitekela, Txiki Otegin berrezartzea aurreikusten ez baldin bada. Auzokideen batzordeak ekarpen gisa, esan izan du behin baino gehiagotan, plazaren azpian parkinik ez duela nahi, eta ez da ez duela nahi parkinik ez duelako behar, baizik eta zailtasun teknikoak handiak direlako. Azken finean, bi arrazoi nagusi ditugu mozio honi ez esateko. Alde batetik, parte hartzea inondik ere aurreikusten ez duelako, parte hartze hori bide batez aipatu udalari dagokiola, udalak abiatu behar duela, behingoz, parte hartze prozesu serio bat honen inguruan, eta beti ere auzotarrak lehenetsiz eta ez turismoa. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Bai, Santiago Zain. Enparantza horrek galdu zuen geltokia, naiz eta orain metroarena egon. Enparantza hau utzi geratu da, biluztua eta ingurune privilegiatuenetako batek itxurak grisa dauka. Plaza hau berreskuratu behar dugu hiritarrentzat. Higiezinak behar ditu, bizitza ingurune atseginago bat eman behar diogu. Horretan guztiok bat gatoz, baina PPek ideia garbiago eduki beharko lituzke, ze 2016ko apirilean Ciudadanosek proposatu zuenen elementu mugikorrak jartzea atseginago izan zadin, Eduardo Andradek orduan Twitterren esan zuen Ciudadanos atzerak agintua zela kangrejoak bezala eta bizita hiritarrak aspertuta zeudela karpekin.
Eta orain ez gara bakarrik inspiratzen karpen inguruan, baizik batek uste duenarekin bat izanik, bakarrik gauza bat behar da, konbikzioak, gauzak ideiak gaur bizauzkagunean, mandazoak ematen dira. Baina, zuen proposamen ere itzuliz, guri egokia iruditzen zaigu, baina faltan botatzen dugu, hemen esan den bezala, hiritarren parte hartzea, horregatik guauzen ditu egingo gara. Bestela bosketara pastuko ginateke, beraz, bai, Iñaki Gamero. Gracias. Eskerrik asko alkate jauna. Ez du astunak izan nahi. Nik behintzat ez dute astuna izan nahi. Baina, Santi, etzera, zertaz entaratzen, Zertaz ere. Begira, guk, lehendabiziko aldiz, mozio ekarri dugu aldaketa batzuekin, azkenengo 2004tik behar bada. Baina 2007an azkenik lortu genuen alderdi guztien adostasuna. Mozio bat aurkeztu genuen 2017an eta 2016an ere bai. Arkitektuek aurkeztutako proiektu bat, maksimuak zituena, lortu genuen bere momentuan diru partide bat ipintzea proiektu batzuk egin ahal izateko. Baina jakinik horiek obra handiak zirela, itxarrona izan genuen eta 2006an presentatu genuen proiektu bat hiritarren parte hartzearekin, 2017an ere bai, eta guztietan eskatzen genuen karpak kentzeko eta kenduko ditugu. Baina gauzak aurrera doazenez, jarraituko dugu insistitzen. Eta orain beste proposamen bat ekarri dugu. Bai, irten bide bat emateko nahiz eta partziala izan. Eta 2007 azkero, hau onartu egin da, baina parte hartze duen aurreko hortuetan, hain zuzen ere parte hartze gehien daukan puntua da. Benetan, Santi, ez zara zertaz enteratzen. Arrespetuarekin esan da. Guk taldeari eta bilduri, ez paduzu aldegon nahi, ez darraz, zuek ikusi. Zuek ari zarete uzten plaza horrek itxura etxarrarekin jarraitzen. Zerin behar dugu, beste 11 urte zitxaron gauzak egiten hasteko? Ekarri zerbait, trukean. Alderdi popularra da gainera hemen ideiak ekartzen dituena, malguak izaten, benetan, zer gauzatarako irekita da gaude, bainuak ere nahiko genituzke, baina guztiaren kontra zaudete orduan. Jarraituko dugu positiboak izaten, eskerrik asko. Susan Andoia. Niri, bai gustatuko litzateke agenda markatzea, baina Iñaki ikusten duzu ezetz. Eta legegintzaldi planean, behar bada, bukatuko da legegintzaldia, etorkizuneko diseinua pixka bat erakutsiz, guk ez daukagu makiltxon magikoa. Hemen ikusi dugu, mozio asko bozkatu direla, alde, baina hor gelditu dira. Gaur ere gertatuko da bezala, segurazki. Beraz, guk hor gauza gutxi egiterik dugu, baina ez zaigu ondo iruditzen gastu bat egitea aldi baterako gauzak egiten. Ona iritsi bagara gauzak ondo egin ditzagun, eta baditugu dagituak gauzak ondo egiteko. Hori da, nik dio dana, eskerrik asko. Santiago Sainz. Eskerrik asko alkate jauna. Iñaki Gamero hori esan nahi dizut, lagun maite horri. Bai, oso astunak izan zaretela zuen makroproiektuekin. Eskatzen zanituzten, hainbat obra, oso aurrekontu handiekin, barkatu trabatzen ari naiz, adibidez, Alderdi Popularrak Espainiako beste zenbait tokitan egin duen bezala, autopista hutsak edo aireportu hutsak eginez, hemen
proposamen humilegoak egiten dituzue, beste batzuk proposatzen dutena kopiatuz, baina, bueno, ni nahi zentaratzen ez naizena, baina beti esatizuet, jendea nahasten ari zarete, ez dakizue jendeari zer mezu ematen, beste partidua kopiatzen ari zarete. Turralde jauna. Ekartzea ondo dago, Gamero jauna, ideiak beti dira, egonak baldin badira, ongi etorriak, baina ideiek funtsa bat izan behar dute. Azpian, oinarrian behar dute zehozer egonkorra, eta honek ez dauka inolako egonkortasunik. Aukera galdu duzue, egonkortasun hori emateko, gobernu taldearekin erdietxitako aurrekontu akordio horretan. Hor bertan, akordio horretan, prozesu parte hartzaile baterako partida bat adostu bazenute gai hau lantzeko, orduan agian esango nizuke, bai, hori agian ideia hobea litzateke. Hau behintzat oso eskasa. Mi esker, Iñaki Gamero, azkenengo txanda. Ba, ez naiz ikamiketan sartuko. Bakarrik gobernu taldeari eskatu nahi diot, ahalik eta laburren hori, ahalik eta azkarren gauzatu dadin, urten albaldin bada. Eta besterik ez. Eta kontra esan kontutan sartu gabe, balio positiboa eman nahi diogu zerbait egiteari, beretan plaza birmoldatzen den arte, eskerrik asko. Zengara, mozioaren alde, Alderdi Popularra, Sozialistak eta Jeltzaleak, abstentzioak, Ciudadanos mozioaren aurka, guk Getxo eta EH Bildu, beraz onetsita geratzen da mozioa. Urrengo puntura pasten gara, beraz, 12. puntuan PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztuko mozioa, hirigintza arloko auditoretza. Eduardo Andrade. Buenas tardes, alcalde. Otra vez, muchas gracias. Arratsaldeon, alkate jauna berriro ere eskerrik asko. PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozio hirigintza arloko auditoretza. Duela gutxi oposizioko taldek hirigintzako espediente bat aldatu denaren balizko kasuaren berri izan zuten. Jakinarazi digutenez, espediente bat hirigintza sailean zegoenean proiektu baten jatorrizko planok beste desberdin batzuengatik aldatu ziren. Hortaz, erekitako erekinaren azken proiektua bazetorren espedientean azkenean jasotako planoekin, baina ez baimendu ziren jatorrizkoekin. Aipatutako kasua bakarrik emanda jakitera herritarrek egindako salaketengatik eta gaur egun ez dakigu gure herriko beste gune batzuetan jakinarazi ezagun eta artxibatu den salaketarik dagoen. Hala eta guztiz ere udal honen eta gure herritarren onerako uste dugu berrikusi argitu eta ziurtatu beharko litzatekela hirigintzako gainerako espedientetan ez dela inolako aldaketarik egin. Horrexegatik uste dugu beharrezkoa dela azken 10 urteetako hirigintzako espediente guztien auditoretza egitea, bertan argi ziurtatuko da gainerako espedientetan jaso diren egindako obrak bat datuzela hasiera batean lizentzia eman zitzaien proiektuekin eta adieraziko da horietako bakoitzean egindako. Horregatik guztiagatik Popular Udal taldeak honako erabaki proposamena aurkeztu nahi du. Lehenengoa, osoko bilkurak azken 10 urteetan izapidetutako hirigintzako espedienteen auditoretza egitea, honestea idazki honetan jasotako baldintzekin ondoren aipatutako auditoretza igorriko zaie oposizioko taldei. Bigarna mozio honen berri emango zaie udalerriko komunikabidei. Bai, Paula Mieba. Bai, queremos presentar una enmienda a esta moción. Bai, emendakin bat aurkeztu nahi dugu. Esker. Bai, muchísimo. Bai, irakurtzen dugu zuzenketa. Bai, eskerrik asko. Guk Getxok
ordezkapen eta gehiketa emendakin hau proposatzen du. Lehenik ordezkatzea. Lehenik plenoak onartzen du auditoretza bat egite azken 10 urteetako espedientena, baldin eta herritarren salaketan bat egon baldin bada, edo susmorik balego aldaketarek egon dela. Eta auditoretzaren ondorioak emate oposizioko talderi, eta puntu bat gehitzea esango duena. Osoko bilkurak alkateari eta gobernu taldeari esaten dio espedientea formatu elektronikoan berehala jartzeko, eta horrela egongo da behar bezala jasota egongo dira dagozkien prozedura guztiak, eta horrela bermatuko da espediente elektronikoaren integritatea eta inmutabilitatea. Bai, Eduardo Andrade. Bueno, parece que limita un poco el campo de actuación que queríamos nosotros. Pero... Bueno, gure jardun eremua aldatzen du, baina, bai, onartzen ditugu bestela, bai, onartzen dugu. Zenda mozioa, aurkezako zuzenketa hau onartua izan ondoren. Beraz, jarraitzen dugu eztabaidarekin. Joseba Arregi. Gai honi dagokionez. Lehenik, eremuko zinegotzi eta gobernu taldeko kide bezala esan behar dut, seguru gaudela irigintza espedienteak behar bezala tramitatu direla prozesu guztietan. Ez dago daturik pentsatzeko egon den arazoa orokorra izan daitekenik eta planteatzen dena ez da auditoretza batekin konpontzen. Baizik, legedia garbiago bat eta jende gehiago alor horretan larrean. Oso salaketa gutxi egon dira eta tramitazio asko egoten dira bertan. Eta mozio honen oinarrian dagoen kasua, 85koa da, esan 2010 geroztik onelako kasurik ezingo litzatekela errepikatu. Arearen berrantolaketagatik eta baita diputazioarekin dagoen koordinazioarengatik. Eta batez ere babestutako erekinen kasuan, hori baita kasua. Zorroztasun handiarekin eramaten dira espediente hauek irigintzan. Eta gainera, sustatzaileek prozedura guztiak konsultatu dezakete, horregatik uste dugu. Udalak hemen dauzkan eskuduntza txikien datik aparte. Aurre fiskalietaz aparte, hasi beharko genukela baliabide gehiago eskaintzera, Europako zuzentarauetatik eratortzen dena non profesional bakoitza bere lanaren parte den. Eta horregatik mozioaren kontrako botoa emango dugu, zalantza ez arrazoizkoa baitaude eta dirua gastatzea dakar beharrezko ez den zerbaitetan. Baina zuen esku jartzen dugu azken 10 urteetako espediente guztiak bakarren bat edo denak konsultatu nahi izan ez gero. Parkatu. Nerea Gijarrubi eskatu eta jarraitzen dugu bozeramaileekin horrela, lehenengo txanda bultzatu zuai. Arrastion barriro be. Onartuko dugu, kuriosoa egiten zaigula alderdi popularra kostu ikuskaritza bat eskatzea. Izan ere, panorama estatala ikusirik edo eta euren herriko alderrietako kidoi batzuek esaten dutena entzunda, gutxienez bitzia, kuriosoa edo arraroa egiten zaigu, iruditzen zaigu eskari hau. Hala ere, imaginatzen dugu euren esperientzia propioa kontuan hartuta eskatzen dizuetela auditoretza egiteko. Parkatu, Nerea, antzaen ez arazo bat dago interpretazio zerbitzuarekin, ez da entzuten? Bai, orain bai? Bai, jarraitu ezakezu bai. Txostena aztertu ostean, argi ikusten da gutxienez, edo gure ustez behintzat ez dela gaia, espedientearen txostenari buruzari gara,
ezitzaiola bere momentuan beharrezko garrantziarekin landu eta jarraipenik eman gertatutakoari. Ados egon gaitezke jakin behar dela zer gertatu den zehazki, planoen aldaketa egon ote zen eta noiz eta nola gertatu baldin bazen, eta uneko teknikarien surtzigabekeria egon ote zen. Arduratzen gaitu, hori da gehien bat arduratzen gaituena, ea etorkizunean mekanismorik egongo ote den horrelako egoerarik berriro gerta ez dadin. Hortaz, auditoretza egitea aukera izan daiteken arren aurrera begira, espediente registroa xeheagoa izatea aukera bat izan daiteke. Horrelako egoeren aurrean berriro egon ez gaitezen eta zehazki jakin dezagun nork zein hartzen duen eta ardurak eskatu behar badira jakitea nori eskatu behar zaizkion. Bai, Eduardo Andrade. Señor Andrade. Eskerrik asko. Bueno, gure mozioa ekarri dugu aurreko plenoan esan genuenagatik, ez genekien aurreko espedientek ote duten irregulartasunik eta Ciudadanoseko lagunak nire argudioak kopiatu baino lehen, erabaki dut nik neuka aurkeztea mozioa. Joseba, ez da zalantza lan egitea du ez. Zue esaten duzu, espedientak ipiniko dituzuen eskura. Etorri da dila enpresa espezializatu bat horretarako. Ez dago arazorik, ez dut uste egon beharko litzatekenik. Baina, guk mozio orkestu genuenean, ez dugu espediente gehiago ezagutzen. Eta 4 egun gehiago iritsi zaizkigu beste 2 irregulartasun gehiago. Jendeak ikusi du albistea prentsan eta uste dute irregulartasunak gertatu direla. Orduela, hilabetek eskatuta nengoen, gaur ere bai, eta bihar segurazki gehiago. Jarraituko dutelako auzokideak etortzen irregulartasunak salatzen. Atzera begira goratzen naiz kasu batean, Nerbioi inguruan egon zirela obra batzuk eta pasabidea moztu zitzaiela auzokoei, eta osoko bilkuran onartu zen esetasun plana eta zer gertatuko eta planoa ondo zegoen, baina zer gertatu da, nola moztu diegu bidea. Ordan gauzak pentsatuz nola diteke hori gertatzea, bai? Portu Zaharreko kasua auzitara eramanda dago eta ikusiko dugu zer gertatuko den, baina esan bezala kopiatu izan baino lehenago aurrea hartu nahi dut, eta arazorik ez badago, Joseba, egin dezagun auditoretza, azter daitezala espedienteak, ez palin badago zer eskutatzeko, guazen aurrera, eta nik uste dut guk esen egin digun proposamena, bakarrik salatuta daudena, behar bada ez dugu jakingo, ez digute esango, ez? Guk horregatik ez dugutenak sartu beharko liratekeela, baina, adostasuna nahi balen badugu, egin dezagun horrela. Nik uste du proposamen logikoa dela. Ez palin badago zer eskutaturik, ez da zer gertatzen. Nami ba? Eduardo Andradeken dioenaren hildotik, guk 2 gauza proposatzen ditugu. Mendebiziko puntuan, personalrekin gertatzen den bezala, arazoak daude, eta alorretan arazoak ere badituzte, eta horregatik pentsatzen genuen Alderdi Popularraren proposamena oso ambiziotsua zela, gure ustez, alorra behartuko zuelako oso osoki espedienteak aztertzera, azkenengo 10 urteetakoak orduan. Gure langileak ez daitezen behartuta egon horretara bakarri dedikatzera, eta lana ikaragarri handia da, nahi genuke lehentasunak ematea espediente batzuei, batez ere salaketa bat daukatenei. Izan ere, mozioa arrazoitu duen kasua da, salaketa bat egon delako. Orduan, beste espedientaren batean, baldin badago salaketaren bat, badaukagu pista bat. Ikusten badu gainera hori ohiko bihurtzen dela, orduan behar bada ambiziotsuagoak izan beharko genuke eta espediente gehiago begiratu. Baina, alorraren funtzionamenduaren onerako uste dugu hobe dela gure proposamena.
Gero, bigarrenik, saiatu behar dugu gure administrazio hau eraginkorragoa eta modernoagoa izaten, arazoa ez da bakarrik iregintzakoa, guztian da, nik uste dut funtzionamendua hobetzeko tarte handi xamarra daukagula. Europaz mintzatzen da, eta hain zuzen ere hor apustua egiten ari da, administrazioak elektronikoak izateko eta irisgarriagoak, ulergarriagoak eta dena ondo hobeto kontrolatuta egoteko. Modu elektronikoan nik uste dut askoz ere modu zuhurragoa dela eta errazagoa dena kontrolatzeko. Gure ustez errazagoa da, adibidez, espediente guztiak horriztatzeko, kontrolak izateko aldaketaren bat baldin badago, eta lege horretan oinarrituz eta urte hauetan egindako proposamenetan oinarrituz egin dugu proposamen hau. Beraz, bai, harritzen gaitu ikustea gobernu taldean oraindik jarraitze dutela beren botuarekin. Naiz eta proposamena era bat aldatuta egon, eta nik uste dut positiboa dela administrazio elektronikoaren aldeko postua egitea. Jose Barregi, nik ez dut auzitan jarriko, eraginkortasuna emaitzei begira, baina efizientzia ez, kolapsatu egingo duzu administrazioa, proposatzen duzuenarekin. Guk getxo, edo Podemos, taldeak eraman dezake administrazioaren kolapsora. Mundu guztian susmopean daukalako. Demokraziak, konfiantzan, oinarritu beharra dagoela. Denok egiten dugula, egin behar duguna. Ez dago datu objektiborik auditoria bat, autoretza bat egiteko. Naiz eta talde popularrak esan, 2 pertsona joan direla bere bulegora, 2 pertsona esatera ez dakit zer. Nire bulegora jende asko etorri da. Eta susmoren bat egon denean, aztertu eginda, ikertu eginda. Eta nik 10 urte daramatzat, zenbat jende etorri da salaketak itera pleno honetara, osoko bilkura honetara. Hori ere datu bat da, euliak kainoikadaka hiltzea eta baliabide publikoak alperri galtzea, dirua eta pertsonak, funtzionarioak dedikatzea ez da posible, beren burua auditatzea izango litzatekeelako, eta hori, paradoxala litzateke, oran, baliabide ekonomikoak eta pertsonalak dedikatzea, benetan gertatu ote den, ez dakigun zerbaiti. Kasu bat behar bada, baina gobernuak berak bidali du errebisiora eta besterik ez, administrazio elektronikoaz ez dut zer esango. Bai, etorkizuna da, urteak daramatzagu gauzak eskatzen elektronikoki, proiektu guztiak, elektronikoki eta paperean, orduan, 95 azkero, bezalako kasuak ezin dira berriz gertatu, eta programa batek erregistratzen du eskariaren sarrera, oraindik ez eskaneatzera eta paginatzera, hori plantilla bikoiztea izango litzatekelako. Eta araudia ezagutzen badugu, legeria ezagutzen badugu, hori ez da posible. Beraz, koherenteak izan gaitezen. Ez pagara koherenteak geu ezin da inor izan koherentea. Orduan, mesedez, konfiantza izan dezagun sisteman. Kasu bat egon da, salatuta, eta administrazioak berak proposatzen du hori bertan bera ustea, eta orain esaten du auditoritza bat egin behar dela azkenengo 10 urte hauetako espedienteei buruz. Baina ez dakizu ez da zenbat diren ere, ez duzu ez da galdetu ere egin. Alderdi popularrak esan du zerbait. Barkatu, aurrez aurre daukat, besterik gabe. Aurrez aurre, baina ez kontra. Paula Mieba. Edo zeinak esango luke aurrez aurre bakarri dela, eta ez kontra, nolako marroia bota digun, badirudi gurea dela proposamen jatorrizkoa, baina goratzen dizut, alderdi popularretik datorrela. Hau da, beren burua auditatuko dutela, langile, ez dut uste hola izango litzatekenik. Azkenengo 10 urte hauetan ibilitako jende asko jubilatu, erretiratu egin delako, ikusi liteke. Eta lorraren bitartekoengatik esaten dut gure proposamena dela hobetzeko, alegia bitarteko gehiago edukitzeko. Baina, eta administrazioa gu kolapsatzen dugula hori zer da? Eguna gaur izan daiteke, zer jartzen dugu zalantzan hau bezalako administrazio bat, guk bakarrik. La leche izango gara ez, esaten ari zara guk
administrazioa kolapsatzen dugula, eta gu ez gara ez espedienteak tramitatzen ditugunak, proposamenak aurkezten ditugunak, ez daukazen zurik, zalantzan jarri dezakegu eta eskubide dugu. Saiatu gaitezke gauzak frogatzen, gure eskubidea da, edo saiatu gaitezke zenbait bidetatik gauzak salatzen, baldin eta susmorik badugu, baina hori ere gure eskubidea da, eta arrazoia emango digute edo ez. Hainbat gauzaren arabera, baina esatea, udaltalde hau administrazioa kolapsatzen ari dela, Getxo herri honetan, 80.000 biztanle izanik, edo administrazioa oso gaizki doa, edo zerbait galtzen ari gara, bai, lan handia egiten dugu proposamen asko, baina kolapsatzea iruditzen zait, ez, oraindik ez behintzat. Eta benetan kolapsatzen ari balin bagara, orduan, en fin, gure proposamena inoiz baino beharrezkoa da. Zuek esaten duzue, hainbat salaketak egiten dizkizuegula, baina hau benetan harrigarrienetakoa iruditzen zait. Alderdi Popularra eta guk Getxo, abstentzioak Ciudadanos eta EH Bildu kontra, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera. Geratzen da beraz mozio eta hurrengora passen gara. 13. puntuan guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa Bolueko hezegunearen mantendua. Kike Prada. Eskerrik asko. Gracias. Mozioa irakurtzen dut guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa Boluetako hezegunearen mantendua. Bolueko gure ingurumen bitxi txikia Bizkaian dagoen Urgezako ezaguneri garrantzitsuena arriskuan dago daukan egoera kritikoarengatik. Bertan 100 espezie baino gehiago inventariatu eginda sedentarioak zen bizitaria barne hartuta lanola, ubarroia, kontzak, martin arrantzalea eta kohartzak horietako batzuk mehatxatuta eta babestuta daude. Loiz betetako ohiko prozesuarekin ezaguneak apurka galdu ditu urxaflak eta gaitasun hidraulikoa. Prozesu natural hori inguruko berezitasun batzuengatik larriagotu da. Oso egoera negatiboa da zentzu guztietan biodibertsitatean nabarmenki kaltetzen duena. Baita egungo egoera mehatxutzat jotzen duten guneko herritarren bizikalitatea ere. Badakigu zein zailtasun natural eta administratibo dauden gure ezagunea egoera honean mantentzeko zehazki ingurumen naiz biodibertsitatea adierazleak eta adierazle hidraulikoak hobetzea ahalbidetzen duen egoeran. Hori soil lor daiteke mantentzen lan ezker gauzak horrela badakigu zenbait mantentzen lan egin direla eta egiten ari dela besteak beste xaflen azpian garbitu eta dragatzeak egin zituzten duela zenbait urte oso gune zehatzetan, baina argi dago ez dela nahiko horrela. Tokietan erakunde eskudunek zaindu eta bermatu behar dute helburu jakin batzu betetzen direla. Hala nola mehatxuztako espezien babesa, esate baterako arrain hiruarentzat eta urremazen gaineko ingurumen helburuak eta hidraulikoak. Halaber, udal batek bere lurralderekiko eta hango herritarrekiko dituen ezinbesteko erantzukizunak bete behar ditu ere bai. Horrek guztiek izugarrizko kudeak eta zailtasun dakar eta aintzat hartuta helburu zein erantzukizun guzti horiek uztartzen dituzten mantentzen lanak eta esku hartzeak nahi eta ez burutzen direla, ezagunearen osasunaren kariaz erakundeen arteko koordinazio eta konpromiso egon behar da. Kudeak eta zailtasun honen erakusgarri dira honako hauek. Eta horrela guk taldeak lortu nahi du udala proiektuaren buru izatea erakundeen arteko konpromisoa lortze aldera. Konpromiso horrekin mantentze plan zehatza ezarriko da, denbora iraungo duena eta ezagunea mantendu naiz bizortzea albituko duena. Hori guztia etorkizunean izpide dugun ezaguneak Ekobela ibai korridorearekin eta Bolu ibaiarekin batera Getxo berreskuratu behar duen sare eta ehun naturala bermatzeko xedez gure ustez. Ezin daiteke egoera kritikoaren edo erreklamazioen poderioz jartuten jarraitu egongo konjunturak eta kudeatzeko zailtasunei lotutako esperientzia negatiboek erakutsi dute burutako jarduketak ez direla nahikoak. Adierazteko guztiak eta aintzat hartuta otsailaren 2 ezagunen nazioarteko eguna dela honako erabaki proposamena aurkeztu nahi diogu Getxoko udalaren osoko bilkurari. Getxoko udalak lidergo hartzea bere gain eta konprometitze erakunden arteko akordioa lortzera Bolu ezagunearen mantentze plan zehatza eta programatua egiteko zeinaren bidez egune hori ingurumen egoera egokian egon eta mantenduko den. Zerbait gehiago esan nahi dut. Noski, sinisturikin gaude, hemen gauden guztiok,
getxotar esango dugula, getxotarrak hau errekuperatzearen alde dagoela. Ez dugu zalantzarik, ez dugu ez ere zalantzan jartzen. Hori horrela izan dadin konpromesua. Aipatu dut zerbait egin dela eta zerbait programatuta dagoela. Baina jarduera horien koiuntura kontuan izan da, ulertzen dugu beharrezkoa dela akordio bat, mantenimentu plan adostu bat, parte hartzen duten erakundeekin, Eusko Jaurlaritza Ura eta Aldundiarekin, honek denboran iraun dezan, antolatua, konpromesua, aurrekontua eta bar. Berriro diot, mozio honek ez du ezer zalantzatan jartzen badakigu, gobernu taldearen konpromisoa, baina uste dugu osoko bilkura honen akordioak lagundu egin dezakela gobelaren korridorean antzeko zerbait egintzen. Lanean ari gara urarekin batera, agian akordioaren xehetasun bat ez dugu ezagutzen, baina badakigu hori aurrera doala eta ulertzen dugu getxorako guztiontzat, ere horretako akordio bat ona litzatekeela xehetasun honetarako esandakoa ideia da, ideia bateratu hori sendotzea eta beste erakunde batzuentzat laguntza importante izan daiteke. Eskerrik asko. Esker zuri, beste norbaitek. Bai. Eskerrik asko alkate jauna. Miguel Ibabe, bai. Eskerrik asko alkate jauna. Alderdi Popularretik mozionen alde bozkatuko dugu zeren Getxoko udaletik azken urteetan eta baita Bizkaiko Batzar Nagusietan ere gai hau tratatu dugu eta baita ere arriskuan dauden espezien garrantzia. Baina faltan botatzen dut mozio honetan prozesu parte hartzaile bat. Jendeari etzaio galdetzen mozioetan eta jendeari nola etzaion galdetzen mozioa erren geratzen da. Eta kasu honetan etorri zarete ona, zuek prozesu parte hartzaile bat egin duzuelako. Baiezko boto emango dugu ezin delako besterik egin. Mozio honen aurrean gure betiko errebindikazioa izan da, eta eskartzen dugu zuek zeuen egin izana eta ona ekarri izana, baina geltokiko plaza bezalako proiektuetarako prozesu parte hartzailea falta da, eta hemen berriz gauzen egia absolutua daukazue Partidu Popularra Bolueko ezetasun eta bertako espezien alde egonda, eta mozio honen alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bai, Ibon Rodríguez. Bai, mozioan azaltzen denarekin nahiko ados gaude eta honek bilatzen duen helburuarekin ere bai. Jakin badakigu Bolue zaindu egiten dela nola edo hala, baina arreta gehiago beharko luke, eta hori egia da. Azaroan kaleratu zen fauna jarraipenerako kontratuan badago atal bat Bolueko ezegunari eskainia, baina batez ere animali eta landareak dira bere arreta guneak. Bitxia da, aipatu ingurunearen inguruko zainketari buruz esaten duena. Itxesitz, Bolueko eta Horko Haraneko inguruneko kudeaketari buruzko aholkularitza teknikoa egingo da. Adibidez, interpretazio zentroaren hobekuntzak, hitzaldiak, prensa eta aldizkarietako artikuluak, behatokietako kartelak, lanak, eta gainera Getxoko eta berezeki Bolueko Haraneko ingurune naturalari buruzko beste edozein aholkularitza emango da. Alabez, inguru horretako ingurune naturalean egiten diren obrak eta lanak gainbegiratuko dira, baita haien jarraipena egin ere. Paragrafoa irakurritea ematen du kezka nagusia dela publizitatea eta propaganda, eta ezegunearen egoera fisikoa eta hidrogeologikoa bigarren maila batean geratzen dela. Mozioan esaten den bezala ez dugu ahaztu behar 2016 urtean eskatutako diru laguntza bat atzera bota behar izan zuela udalak. Agian etzen izango udalaren ardura, edo agian bai, hori interpretazioen arabera argitu daiteke, baina argi utzi zuena horrek erakunde desberrien arteko koordinazio falta itzela izan zen. Ingurumen zinegotziak esan digu aurten ere ezeguneko loia kentzeko diru laguntza eskatu dela. Auskalo zer gertatzen den horrekin. Beraz, mozioan eskatzen dena oso zentzuzkoa ikusten dugu. Bolue ezegunea zaintzeko plan girari bat, horrek esan beharko digu zer egin eta noiz egin,
eta Getxoztarron aberastasuna eta baliabide izan da, guztiz logikoa da, horren lidertza Getxoko udalak izatea gainontzeko erakundeekin batera. Mila esker, beste norbaitek. Jeff Holanda. Se agradece el tono. No, pasado mañana es el día internacional. Bai, eskertzen da tonua, etzi da ezetasunen eguna ingurun jasangarrian, eta hori dela eta udalak zenbait jarduera burutu ditu, eraztuna jartzea hegaztiei eta baita ere bizita gidatuak, familientzetako bizitak eta bar, egun hau dela eta bestalde komentatu dugun noizbait, ingurumen batzordetan, uste du Santiago izan dela azken boladan, zer egiten den, nola kudeatzen da, ze jarduera egiten ditu udalak, Ibonek irakurri duenaz aparte, pleguaren zati bada, hori aholkularitza tekniko baten da, edo ingurumen zaintza bat, baina plegu horretatik kanpo beste gauza asko egiten dira, gogoratu egingo ditu, egin bada jente ezagutzen ez dituena. 82an hasi zen ezetasun honen berreskurapena ordura arte zabortegi bat zen, eta apurka betetzen joan zen, hainbat eraikinekin, 85ean altoa eman zitzaion, rekuperatu zen, uren kaseta, interpretazio gune bezala, eta bar, ondoren joan gara gehitzen, aurrekontu partidak, eta eremu horren zainketarako lanak, eta agitazio eta propaganda aparte, bata da mantenimentua, baina mantenimentu on bat egiteko ezagutza behar da, espezie horien zaintzarako, inventario faunistiko iraunkor bat egiten da, gaztien errolda, bertan daudenak, negua pasatzen dutenak, etengabe eraztuna jartzeko alegin bat egiten da, baita ere espezie inbasoreak saiesteko, batez ere Galapagoak eta bisoi amerikarra ere. Zaintza beste mamifero exotikoren agerpenaren aurrean. Eta egiten dira baita ere beste lan batzuk, interesgarriak direnak baita ere, zaintza eta kudeaketa zuzena. Badago lorategi bat kanpoan, lorategi eta parkeen tratamentu berdina dauka, gaztiak gogaitu gabe egiten da, batez ere gaztiak, eta gero barne kudeak eta aulak urazpian mozten dira, hor azitzen diren landareak, alegia inausketa, urazpiko inausketa urtean bitan egiten da, eta ezetasunaren barruan urlaminetatik kanpo, baita ere espondak zaintzen dira, abiak eta abar zaintzen dira, eta azken boladan baita ere, gobelako obrak direla eta aldatu egin da ezetasuna gobela errekati bereizten zuen muino hori tratatu egin da, uraren Euskal Agentziak egin zituen aztertu zuen, Larraina Zubiren inguru hori uholdepean gera ziteken, eta orain handi pasatzen baldin bazarete, gobelak ura sobera baldin badauka ezetasunera botatzen duela. Eta gero, balorean jartzea, zenbait jarduera didaktiko, eta desente gehitu dira ingurumeen gela ireki denetik, eta horiek ezetasunarekin lotuta daude. Eta gainera udalaren konpromesu bezala, eta esango nuke gainera udal batzar guztiaren erabakia dela, orain urte bete onartu genuen 21 toki agenda, eta hor lerro estrategiko desberdinak daude, horietako bat laugarrena da, eta 4 programak esaten du udalaren interesa, eremu horrekiko ardura, ekosistema akuatikoena oro har zaintza eta mozioak gainera esaten du,
kudeaketarako zailtasun handia daukala. Hemen 3 administrazio desberdin daude. Hori esaten da mozioan. Arkitektura instituzionalak eskuduntzak banatzen ditu 3 erakunderen hartuan. Lurralde historikoa esaten du. Polizia urkontinentalen kasuan, hori Aldundiari dagokio, eta baita ere Herribera eta Zortzapenetan diputazioak. Uraren Euskal Agentziak ur masen kalitatearen kontrola dauka. Ura ur agentziarena da eta uraren barruan dagoena Aldundiarena. Orduan, hor eskuduntzen ezakabanak eta handia dago, eta gero ezetasunetarako lurralde plana dago, eta hor eremuen katalogo bat egiten du, bolue entzarkamiento deitzen diote, hori 2. kategoriakoa da, eta inventario zerrenda batean dago sailkatua. Gehienezko babes motaren barruan dago, ez da esaten nori dagokion zaintzea edo arau hori betearaztea. Eta nola horre esaten den, planaren oso zaila ikusten dut, egoera administratiboagatik, baina lidergoa, hitz polita da, koordinatzea, hori da udala egiten ari dena aspaldiko urteetan. Eta prozesu hauen lidergo lana, hor iniziatiba asko eraman ditugu, ekintzak egin ditugu, baimenak eskatu ditugu, eta horregatik batzuetan erantzuna jasotzeko urtebete baino gehiago pasatzen dugu, informazio osagarri eskatzen digute, eta horregatik uste du Maite Arraizaren galdera baten bidetik 2015ean azaldu genuen zehazki datekin, dokumentuekin, zergatik galdu zen diru laguntza hori, eta ez dut inor errudun egin nahi, baina ezin zaio udalari leporatu. Eta 3 administrazioen artean ere egin ditugu bilerak. Azkenean ze gertatu zen, informazio gehigarri eskatzen zen, eta bar. Mozioak eskatzen duena, ja udala egiten ari garena da, hobetu daiteke dudarik gabe, batez ere diru laguntzak galeraren gatik. Eta uste dut, 25 urte baino lehenagotik ari gara, eskatzen diren lan horiek egiten. Lidergoarena, abanguardian egotearena, baina hor eskatzen da plan iraunkor bat, akordio bat, ezinezkoa da. Udala Aldundiak ez duelako horretara jokatzen, badaukagu konbenio bat, hemen ekintza plan badaukagu. Gobela eta Kandeluren margenak finkatu ditugu, zenba denboraz behin, ze esku hartze tiene que ir terminando. Baina boluerentzat nola eskuduntzak banatuta dauden, ezinezkoa da, baina jarraituko dugu saiatzen, mozioa proposatzen duen bidean, eskertzen da tonua, eta hori gainera guztiei eskertzen zazu. Eskerrik asko, Kike Prada, eskerrik asko, bai. Uste dut, danok gaudela lanaren alde, Txefok esan duenarekiko desadostasunen bat, bai, noski, udalak lidergo lana egiten du. Guk proposatzen genuen beste pausotxo bat, Txefok esan duen bezala, ez du oso bideragarri ikusten, baino ulertzen dugu beharrezkoa dela, ongi etorri iristen bada, hor geratzen da. Miguelen aurkezpenari dagokion zuen iritzia errespetatzen dut. Ez badugu herritarren parte hartzea ikutu, zerbait teknikoa zari ginalako. Ezetasunari eskua sartu behartzaio mantenimentua, dragatze lana gauzak egiten dira, baina koordinazioa mantenimentua hitz egiten genuen. Baina errespetatzen dugu guztiz zuen balorazioak. Eskerrik asko. Eta pasatuko gineteke, bai? Santiago Sainz, zurea hitza. En primer lugar, decir que
gure aldetik esan, gustatzen zaigu mozioa, alde bozkatuko dugu. Kritika apal txiki bat. Faltan bota dut, kolektibo, elkarte edo heziketa zentru eta hitz egitea. Udal honetatik iniziatiben parte izan direlako, batez ere, Bolueko ezetasun ingurua Euskal Herriko Unibertsitatean, biologia fakultatea aipatuko nuke eta ingurumen zinegotziari proposatzen diot, gonbidatu ditzala berriro, beraien ekarpenak egin ditzaten berriro. Eskerrik asko. Bozketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, guk Getxo EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak beraz onetsita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. Kasu honetan, 14. puntuan dagoen moziora, guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa pedalarekiko irisgarritasun edukiontziak. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Moción por unos... Sí, moción. Contenedores accesibles con pedal. Bai. Pedalarekiko irisgarritasun edukiontziak. Duela urtebete osoko bilkuren areto honetan eskatu genuen edukiontzien multzok irisgarriak izateko eta horren aldeko urratsak emateko talde gehieneko onartu zuten proposamen hori eta azken asteetan burutu dala eta guztiz ere. Gure ustez beste sistema batzuk ezarri behar dira herritarrentzako erosoagoak eta irisgarriagoak diren edukiontzi berriak izateko. Izan ere, herritarrek oraindik adierazten dute ez daudela dos edukiontzi berriekin ez baitaute aurrekoek zeukaten pedalik. Deserosoagoa da honako arrazoi ongatik basoak diren umeek ez daukate errazasunek horiek erabiltzeko adineko zenbait pertsonek ere ezin dituzte erabili estalkiak altuera jakin batera igo behar delako eta zer esanik ez, edozein pertsonari gerta dakioken egoera honetaz. Gauza mordoa eramate eskuetan hainbat poltsa, aterki eta beste batzuk, eta ondorioz ezin izate edukiontzia modu errazean erabili. Behin baino gehiagotan aurkeztu dugu arazo hau gaitutako espazioan hondakinen lantaldean eta jakinarazi digute pedali gabeko eredu hori aukeratu zutela edukiontzien irisgarritasuna hobeto bermatzeko estalkia baxoago egoteagatik eta arinago izategatik eginda aukeraketa lortzen dugu eta bat gatoz edukiontziak ahalik eta irisgarrien eta erosoan izan behar direla. Jendeak zailtasunik gabe erabilditzan, alabaina guztio dakigu edukiontzien eredu aldatu zenetik herritarrek egindako eskaerarik handienetako bat izan dela edukiontziak pedala edukitzen jarraitzea erosoagoa eta higienikoagoa baitzen. Hori dela eta guk taldeak alternatiba bilatu ditu beti ere adierazitako guztietatik egindako ereduaren aukeraketa errespetatuz. Aurkitu dugu Santurtzi udalerrian beste eredu bera dagoela eta pedala daukala ez gara izan desberdintasun horretaz jabetu diren bakarrak izan ere ikusi dugu herritarrek Santurtzi eta Getxoko edukiontzien arteko konparazio argazkia jarri dituzera sare sozialean. Horien bidez eskatu dute gure akorlakoak izatea pedalarekin horren bestez, uste dugu egun dauden edukiontzietan aldaketa txiki bat egin aldela eta beharrezkoa dela aurrera pauso handia izango litzateke herritar guztientzat txartu ikusten baitute gaur egun dauzkagun sistemak hori guztia dela eta hau da erabaki proposamena egiten duguna. Aurkezter lan bat egin dezatela beharrezkoa den aurrekontua jakiteko eta Getxon egun dauden edukiontzian pedala jartzeko motua zehazteko. Azterlanaren emaitza eskuratu ostean osoko bilkurari aukeraztea proposamena udal talde guztiek balora dezaten. Sí, Susana de Cos. Tenemos una enmienda transaccional. Bai, irakurtzen baldin baduzue. Bai, guk udal taldeak pedala duten edukiontzi irisgarriak izateko mozioari aurkeztutako zeharkakoa. Bat, Getxoko udalak zaramaontzi guztietan pedala eta palanka jarriko ditu eta horretarako... Parkatu. Claro. Bai, eman diogu. Edo irakurri, baina igual astiro... Eman diegu, Bai, badauka? A ber, ari da itzultzen, ari da...
Itxoengo du pixka bat agian, gora llegatu arte. Bai, aurre baita. Bai, da aldaketa egiteko, lehenengo puntua, Getxoko udalak zaramaontzi guztietan pedala eta palanka jarriko ditu eta horretarako aukeratuko du bideragarriagoa dena, ekonomikoki egokia dena eta arinena dena. Egun dauden ontziak egokitzea edo ontzi berriak jartzea. Eta bigarren puntua, aipatu erabakia hartzeko azterketa beharrezkoa balitz, hau 2 hilabeteko epean egingo da. Beraz, guk Getxori dagokio baietza edo ezetza ematea. Paula Mieba. Bai, como va en nuestra línea de trabajo... Bueno, gure lan ildotik duen ezkero eta pedala eskatzen duen ezkero hartzen dugu. Edo zuzenketa horren arabera geratzen da eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, hoxe da momentua. Bai, Susana Dekoz, orain bai dela zure momentua, bai. Vale, gracias. Buenas tardes a todos. Eskerrik asko, arratsaldean. Guk ere uste dugu oso modan dagoela gai hau udalerri honetan, eta batez ere persona batari bali zaporra botatzen momentu horretan. Ados. Baina ez nago ados beste gauza batekin. Hau da, hemen proposatzea. Joan den urtean, joan den hilabetean hobetu esan du, bueno, nik ezakit oso garbi dakizuen non proposatu behar diren mozioak. Joan den hilean ere ekarri zen duten beste mozio bat, baina ez genukan zer eginik honekin. Orain pedalaren kontua dakartzue badau lantalde bat horretarako. Hiri hondakinei buruzko lantaldea, eta denok gaude ordezkatuta, denok. Lantalde hori dakizuenez maiztasun handi xamarrez elkartzen da, eta joan den asteko bileran, batzordean, batzorde buruak aurreratu zigun 2 astetan bilera bat edukiko genuela talde horretan. Eta hor aurkeztu behar dira gauzak. Hor aurkezten dira gauzak, hor lantzen dira eta hor lortzen dira gauzak. Hor lan egiten da, batezateko zerbitzua bertan bera usteko. Ezarri nahi izan zenean, eta 2 aste barru egiten denean lantalde horren bilera, hor borrokatuko gara pedala lortzeko, guk uste dugulako garrantzitsua dela, baina hor, hemen, ez, han lan egiten da lantaldean. Eta horregatik, bakarrik, horregatik, abstanetuko gara. Uste dugulako ez dituzuela proposamenak leku egokian egiten. Eskerrik asko. Paula Mieba. Susana, esan dudan bezala, aholkularitza taldea da. Aholkularitza talde baldin bada ez du erabakirik hartzen. Hortik ateratzen den guztia, azken batean, udalbatzarrak erabakitzen du. Benetan, udalbatzarrak erabakitzen ditu gauzak. Ala izan beharko luke. Lantaldea, zuk aipatu duzun lantalde horrek, esaten du, bere araudian, ez du erabakitzen aholkularitza ematen du besterik ez, eta mozioan, esan dudan bezala, han bertan kontsultatu dugu, eta ez dute beharrezkoa ikusten, zuek ere komentatu duzuen oizpait. Ordan, zertarako balio du? Esateko ez gaude ados oraingo ereduarekin, eta bakizu erantzuna zein da, bale, egin proposamen bat, eredu aldatzeko, eta orduan, non eztabaidatu behar ditugun gauza hauek? Zinegotzi guztiak gauden lekuan, hau da, osoko bilkura honetan. Beraz, logikoena da, proposamena ona ekartzea. Gai zerrendan sartuko balitz lotesleagoa izatea hobeto, baina araudiaren barruan, zuk esaten duzun organ horren araudiaren barruan garbi uzten da aholkularitza besterik ez duela ematen, ez duela erabaki ahalmenik, nik ez dut asmatu hori. Beraz, bakarrik balio badu jakiteko nor dagoen pedalaren alde, nor dagoen pedalaren kontra bazu, zer erabakiko. Erabaki behar da, zer egin, eta hori hemen egin behar da. Eta nik uste dut hori ere zuen asmoen sartzen dela. Gainera hemen hori aurrera atera baino gehiago lantalde horretara eramaten baldin bada eta gehiago garatu, bueno, ondo, nik alderantziz ez, saiatu gara eta alperrik.
Hain zuzen ere, beti esan zaigulako proposamenak egiteko modurik egokiena nolakoa den. Saiatu gara bai, baina emaitzarik ez. Ordan probatzen ari gara, mozioa ona ekarri, eztabaidatu eta denok gaude hemen, ez lantaldean. Guri logikoago iruditzen zaigu hemen lantalde, barkatu, udaltalde guztiak gaudelako. Eta hemen bai erabakitzen ditugu gauzak, lantaldean ez. Josebarrekin. Bueno, Kike zuen laguna parafraseatuz, harrituta, harri eta zur gelditu naiz. Nahi baduzu gero zehaztuko dizut. Baina, bueno, eskertzen dizuegu zuen errekonozimendua eta jakinaraziko diegu zuen eskertza espaloien egokitzapenagatik eta bar. Bueno, horren proposatzen duzu azterlan bat egitea pedalaren ezarpenaren kostua jakiteko. Eta, bueno, Susanak esan duenaren bidetik, esan behar dut, lantalde horren azkenengo bilera hori urriaren bukaeran egin genuen eta zu egon zinen, denok konprometitu ginen proposamen guztiak egitera bertan, gero martxan jarri alizateko 2008an eta partaide bakoitzak emaile batean bidaliko zituen proposamenak bilera egin baino 10 egun lehenago gutxienez, espero dugu laster izatea, partaide guztiei bidaltzeko proposamen guztiak deialdiarekin eta gaizarrendarekin batera. Halako moldez, non parte hartzaile guztiek izan dezaten aukera proposamen guztiak aztertu alizateko eta iritziak eman alizateko. Nik gogora ekarri nahi dut, lantalde honen helburua eta hortik dator nire harridura dela zerbitzuaren garapena aztertzea eta egin daitezken hobekuntzak aztertzea ere bai. Helburu bezala ipinik, gaikako zabor bilketa 50%-era iristea. Hori izanik helburua eta helburu horretan denok bat etorriz, lantalde horretako guztiak bat etorriz alegia, udaltalde bakoitzaren ordezkari bana egoteaz gainera, badago elkarte ekologista bat, kontsumitzaileen elkarte bat, eta enpresa eta merkataritza ordezkaritza bat, eta teknikariak ere bai. Hor, edo lantalde horretan denok konprometituta gaude, eta horra bideratu beharko genituzke gure proposamenak. Horregatik, iruditzen zaigu, ez dela bidezkoa zure proposamena ziritzi bat ematea, guztiak ezagutu baino lehenago, lehentasunak eman beharko direlako. Proposatzen dizugu zuen ordezkariak ekarri ditzala beren proposamenak lantalde horretara tratatu izan dadin hurrengo bileran. Eta koherenteak izateagatik eta parte hartzea errespetatzeagatik eta denok egonik ordezkatuta bertan ezetz bozkatuko diogu zure proposamenari. Transakzioa egon edo ez. Beste norbaitek? Maite Arraiza. Bai, guk ondo ikusten dugu oraingoan guk ekarri duen mozioa plenora. Alde batetik, lantalde hori ez delako loteslea, bertan erabakitzen diren gauzak, eta soberan dakigulako gobernu honek zer egiten duen lantaldetan erabakitzen diren gauza batzuekin. Nahi dutena bideratzen dute eta nahi dutena ez. Argi dagoena da, gai honen inguruan herritar asko eta asko kexatu direla edukiontzi berriekin eta kexu guzti hauek ezin ditugu ez dukatu eta argudiatu lantaldean edukiontzi eredu hau aukeratu zela. Are gutxiago, edukiontzi berri hauen irrisgarritasun eza eta sorrarazi duen zailtasunak berriz ere lantaldera eraman zirenean. Gobernu taldea itxututa dago edukiontzi berriak duten irisgarritasuna defendatzen, naiz eta herritar eta kolektibo askoren kexua jaso. Ez dugu kritikatzen lan teknikoa, baina akats bat izan bada, uste dugu bedela hau zuzentzea, eta akats bat izan ez bada, eta ikusirik edukiontzi hauek ekarri dituzten eragozpenak, hobe hauek aldatzea pedal duten batzuengatik edo
daudenei aldaketa txiki bat egitea. Eskerrik asko, este norbaitek. Bezala eusketara pasatuko gainateke, bai, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu eta Ciudadanos, mozioaren abstentzioak, Alderdi Popularra eta mozioaren aurka, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara. 15. puntuan guk EH Bildu eta Ciudadanos udaltaldeak elkarrekin batean aurkeztuko mozioa Romon nagusientzako eguneko zentro bat sortzea. Oier Iturralde, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Euskaraz irakurriko dut eta gero gaztelaniaz beste talde bat. Barkatu, euskaraz eta gero? Euskarazko bertsioa nik irakurriko dudala, eta gero beste talde batek. Eta gazteleraz irakurriko zu ere? Ez, bueno. Bai. Eta zergatik hori? Interpretazio zerbitzua dago. Ja, bai, adostu dago. Eta nik eskatuko nuke euskeraz nahi baldin baduzu egin euskeraz edo badago. Aurrekoetan horrela egin izan da. En otras ocasiones que hemos presentado con el equipo de gobierno proposamenak aukeratu direlenean batera euskeraz gazteleraz bizkuntzetan egin dugu. Getxoko biztanleriaren zahartzea errealitate bat da, egun inork ezinuka dezakeena. Gaur egun adinekoek jarduerak garatzeko dituzten instalazioak ez dira behar beste eta ez daude egoerarik onenean. Arrisku edo mendekotasun egoeran dauden pertsonen hartapena, naiz beren kasa moldatzeko behar besteko autonomia duten adinekoen hartapena, erregulaturik daude gizarte zerbitzutako euskal sistemaren prestazioei eta zerbitzuei buruzko dekretuan. Arautegi horretan administrazio bakoitzaren eskumenak zehazten dira. Getxoko udalak Getxo Lagunkoi programa sustatu du. Haren esanetan honakoa da. Dagoeneko, gure biztanleriaren eren bat diren 60 urtetik gorako pertsonen osasun, partaidetza eta segurtasun aukerak sustatzen eta optimizatzen dituen udalerria eraikitzeko ekimena, hain zuzen ere. Romo plataformak Lope de Vega kaleko 12. zenbakian dauden bi eraikinei begira egindako proposamena da nagusien etxea bere tokian mantentzea eta adinekoentzako eguneko zentro bat eraikitzea, gaur egun kulturetxea eta odol euskaltegia dauden tokian. Bi zerbitzuak elkarren osagarri egokiak dira, eta ezinbesteko zerbitzua emango liokete adinez nagusia den biztanleriari. Horixe eta udalerriko nagusiek behin eta berriz adierazi duten nahia. Gainera, ekipamendu hori premia handikoa da gaur egun. Hori dela eta Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamen hau egiten diogu. Getxoko udalak erabaki du Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzea nagusientzako eguneko zentro bat sortzeko gaur egun kulturetxea eta udal euskaltegia hartzen dituen eraikinean. Romoko Lope de Vega kaleko 12. zenbakian hain zuzen ere. Eskerrik asko. Gazteleraz irakurtzeko bai. Moción por la creación en Romo de un centro de día para las personas mayores de Getxo. El envejecimiento de la población de Getxo es una realidad que a estas alturas nadie puede negar. Las instalaciones en las que las personas mayores pueden desarrollar actividades en la actualidad son claramente insuficientes y dejan mucho que desear. Tanto la atención a personas en riesgo o en situación de dependencia como la atención a personas mayores con suficiente autonomía para valerse por sí mismas están reguladas por el Decreto de Cartera de Prestaciones y Servicios del Sistema Vasco de Servicios Sociales, en el que se detallan las competencias de cada administración. El Ayuntamiento de Getxo ha promovido el programa Getxo Lagunkoia, que en sus propias palabras es una iniciativa que pretende construir un municipio que aliente y optimice las oportunidades de salud, participación y seguridad de las personas mayores de 60, que suponen ya una tercera parte de nuestra población. La propuesta de la plataforma Romo para los dos edificios de Lope de Vega 12 es mantener la Nagusien Etxea en su lugar y construir un centro de día para personas mayores donde ahora están el Aula de Cultura y el Euskaltegi Municipal. Los dos servicios se complementarían bien y darían un servicio imprescindible a nuestra población de mayor edad. Esa es la voluntad reiterada de las personas mayores de nuestro municipio, siendo ese también un equipamiento de primera necesidad en el tiempo actual. Es por todo esto que elevamos a este pleno del Ayuntamiento de Getxo la siguiente propuesta de acuerdo. El Ayuntamiento de Getxo acuerda solicitar a la Diputación Foral de Vizcaya la creación de un centro de día para las personas mayores en el edificio que alberga actualmente el Aula de Cultura y el Euskaltegi Municipal, en la calle Lope de Vega 12 de Romo. Muchas gracias. Zuri, Santiago Sainzek eskatu ditza. Eskerrik asko alkateena. Gracias, señor alcalde.
duela gutxi onartu genuen Sagardoko Dazon egoitzako ordenantza berria, eguneko zentroa egin ahal izateko, beharrezkoa delako hiritarren eskaintzari erantzutea. Erromoren kasuan euskaltegiak hainbat aukera ematen dizkigu. Kasu honetan eguneko zentro bat egitea adinekoentzat, are eta erromokoentzat, eta hori guztiz onuragarria izan daiteke zahartzen doan biztanleriarako. Horregatik, udaletxeak erantzun behar diogu eskari honi. 18.000 pertsona nagusi dauzkagu, 75 urtetik gorakoak, biztanleren uneko 23. Gainera, onuragarria da, are eta erromon erdialdean egotea, horrela zerbitzu hobek hurbilago dituelako hiritarrak, beste urruteagoko lekuetara joan beharrik izan gabe. Bakarrik autobus bat hartu behar izateak, adin zaharrean nahiago izaten dute etxean gelditu eta kasu batzuetan bakardadean jarraitu. Esango didazue eguneko zerbitzuen zentruak badituela mikrobusak. Pertsona hauek bizi diren lekuetara joan eta eguneko zentrora eramateko. Hori ondo dago, baina zel da gauzak modu sinplago batean egitea guk proposatzen dugun moduan. Mozio hau onartuz. Beharrezko alda benetan jende honi bizitza hainbeste komplikatzea mikrobus bat erabiliz, errazagoa izango litzatekenean eguneko zentro bat edukitzea etxetik hurbil. Udaltaldeko jaun Andreok oposizioak askotan esan du euskaltegiaren erekin zarra eta nagusien etxeak aurrera jarraitzaren alde. Oposizioak askotan Erromoko biztanlei erantzunez jaso dituzte beraien eskabideak eta hango biztanleak nekatuta daude ikusita udalaren aldetik jasotzen duten erantzun bakarra kasurik ez egitea dela. Auzokideek jarraituko dute ekinean, beraz, uste dugu aspaldi egin behar zenitela kasu. Arazo, hobeto esan da, gai hau ekarri den bakoitzean beti emaitza berbera gertatu da. Oposizioak blokean alde. 14 zinegotzi, ideologia desberdinetakoak, jakinik, onena izango litzatekeela eraikina mantentzea. Aldiz, udal taldeak berriz pentsatu beharko luke eta kasu egin. Gainera, euskaltegiaren jarraitasunak eguneko zentroa bihurtuta, onuragarria besterik ez litzateke izango. Ikerketa soziologikoak erakusten dute adinez nagusiak hobeto sentitzen direla leku eta giro ezagunetan etxetik hurbil ezagutzen duten jendearekin. Horregatik beharrezkoa da azpiegitura hau aprobetxatzea zerbitzua emateko gerota zaharragoa den gure biztanleriari. Eskerrik asko. Zuri, Elena Coria, zuri da hitza. Bai. Dekogu. Bai. Esker. Irakurtzeari ekingo diogu, bai. Enmienda transaccional conjunta presentada por los grupos EAJ, PNV eta PSE udal taldeek elkarrekin aurkezten duten zuzenketa transakzionala, zuzenketa urtarrileko osoko bilkurako gai ordenan 15. puntuan alegia, Diona Getxoko nagusientzako eguneko zentroa sortzeko mozioari egiten zaio. Bat, egiten dugu mozioarekin Getxoko biztanlegoa zahartzeari buruz egiten duen diagnostikoarekin.
Era berean, bat gatoz, gazteek etxebizitza eskuratzeko eta horrela belaunaldien arteko erreleboa bermatzeko neurri zehatzak hartu behar direla esaten duenean. Horrez gain, kontuan dugu etxebiden 3.971 eskaera daudela erregistratuta eta horietatik 2.469 Getxon enpadronotako biztanleenak direla. Gainera, Romo Kulturretxeak udal euskaltegia eta nagusientzako zerbitzu eta programa garatzeko instalazio berria jaso behar ditu. Udaleko osoko bilkurari ondorengo zuzenketa transakzionala proposatzen diogu, zuzenketa honek mozioaren alde deklaratibo ordezkatuko luke eta honela izatea proposatzen dugu. Osoko bilkurak ondorengoa onartzen du. Gaur egun, nagusien etxea eta euskaltegia hartzen dituen eraikina, gazteentzako babes ofizialeko etxe bizitza eta zuzkidura bizitoki bezala gaitu dadila, horrela gure udalerrian begibistakoa den etxe bizitza behar izanari erantzun ematen jarraitu ahal izango da. Are gehiago Romon, gaur egun babes ofizialeko etxe bizitzarik ez duen Getxoko auzo bakarrean. EH Bilduri eta Ciudadanoseri dagokio aurkeztutako zuzenketa honi baietza edo ezetza ematea. Paula Mieba. Bai, yo quería... Bai, zalantza bat, esaten du, adierazpen partea ordezkatzera datorrela enmendakin hau. Ez, erabakitzen duen tartea da. Erantzun bat beharko du. Bai, kasu honetan, guk aurkeztu dugun mozio hau, adostutako mozio hau, ez da guk idatzi duguna, baizik eta ekarri zaigun mozio bat, orduan talde horrek berak onartu beharko luke emendakin hau, orduan. Eta ez dakit, bueno, ez dakit onartuko. Yo creo que por respeto a la plataforma y a quienes han... Nik uste dut, testu egin dutenekiko errespetoagatik ez dugula enmendakina onartuko. Ez da nik ere. Ezetza borobila ematen dute mahai gainean utzitako zuzenketa proposamen hori, eta beraz mozioa aurkeztu den bezala geratzen da eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, Elena Coria. Bien, como bien se... Mozioan ongi esaten den bezala, gizarte zerbitzuen euskal sistema, 185/2015 dekretuak arautzen du eta gizarte zerbitzuak horra arautzen dira eta proposamen hori batzar nagusietan eztabaidatu da EH Bilduren iniziatibaz eta foru gobernuak ez zuen onartu eskaria atendituta dagoela iritsi zelako, beraz Bizkaiko Foru Aldundia izango da erakunde eskudundan aldetik, berak erabakiko du Getxon eguneko zentro bat gehiago egokia den. Gobernu taldetik, legegintzaldi hasieratik esan dugu Getxok babes ofizialeko etxe bizitzak behar dituela eta horregatik aurkeztu dugu ordezkapenerako emendakin hau zuen mozioa onartu ahal izateko. Oier Iturralde, zurea hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, zeharkako duguna da badatorrela ekaitza. Badatorrela ekaitza, esanez, gobernu taldearen partetik ekaitza datorrela, bai Ciudadanos, bai guk, bai gure gaurka, aipatuz, behin eta berriro gainera, ez dugula nahi, babes ofizialeko etxebizitzarik Erromon. Hori izango da, segurazki datozen egunetan entzun beharko dugun mezua. Transakzional honi ezezkoa eman da, baina ez da egia. Hori esango duzue, baina ez da egia izango. Hain zuzen ere, guk hori behin baino gehiagotan aldarrikatu dugulako, baina ez modu horretara. Guk aldarrikatzen duguna da, bien bateragarritasuna. Bai nagusien etxearen eta erekinaren mantentzea, eta baita ere, babes ofizialeko etxebizitzen behar hori, baina ez horrela. Beraz, aurrek ikusten dugu, bombarde hori, aldez aurretik esan dezagun, ez dela horrela. Ez dela egia, ez gukek, ez Ciudadanosek, esango nukenik, ez EH Bilduk ere, ez duela nahi, babes ofizialeko etxebizitzarik Erromon. Eta behin hori esan da, goazen harira, eta galdera batzuk sortzen zaizkigu. Getxon ez dago eguneko zentro bat. Ez dago horren beharrik, udal gobernuak ez du ikusten horren beharrik. Getxoko biztanleria zahartzen ari da. Azken estatistikat begiratzea baino ez dago. Barkatu, badago, baina ez Erromon. Argi utzi nahi dut. Getxoko udalak, Getxo lagunkoia programa sustatu du, baina beti bezala,
teorian bultzatzen dituzten neurriak praktikan jartzeko aukera dutenean, hitz hutsetan gelditzen dira. Getxo lagunkoian onartzen da, Getxoko biztanleriaren eren bat diren 60 urtetik gorako pertsonen osasun, partaidetza eta segurtasun aukerak sustatu behar direla. Eguneko zentro bat egiteak, ez alditu pertsona hauen osasuna, partaidetza eta segurtasuna bermatzen. Getxo lagunkoia programan, defendatu eta bultzatzen dena, gero ez da eramaten praktikara. Zertarako sinatu dudalak programa hau. Galeriara begira soilik. Gainera, aukera paregabea da eguneko zentro hau, erromo nahi dugun hau, egun kulturetxea eta udal euskaltegia doen tokian eraikitzea, nagusien etxea alboan baitago, logikoena hori litzateke. Eguneko zentroa premia handikoa da Getxon, erromon, eta hau ezin daukatu. Soilik behar dena borondate politikoa da. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Raquel González. Arratsaldean. Alderdi Popularrak ere proposamenaren alde bozkatuko du, guk ere nahi dugu nagusientzako zerbitzuak hobetzea, erromon eguneko zentroarekin, edo nagusien etxea eguneratuz, edo algortan lokal egoki bat bilatuz, edo Getxon oroar, hainbat proposamen eginez, dakizuen bezala, argi utziz gure alderdia etengabe dagoela nagusien alde. Izan ere, mozio honek indarra eduki baldin badezake, batzar nagusietan izango litzateke, eta hor gure ordezkariek aurkeztu dute. Eta horregatik bozkatuko dugu hemen. Beraz, espero dugu, mozioak aurrera egitea, eta batez ere betetzea. Batzutan hori gertatzen da, udaletxe honetan, batzutan ez beti mozioekin. Babes ofizialeko etxe bizitzei dagokienez, gu ere prest gaude esertzeko eta adosten jartzeko gauzak aurrera ateratzeko, baina zuen proposamenean, gaiak badu garrantzia, gai hori bere kasa egiteko eta ez zeharkan sartzeko beste gauza bati buruz ez hitz egiteko. Nik uste bi gai hauek ez dutela zer ikusirik eta ez dela bidezkoa batarekin bestea estalina izatea. Hau, eguneko zentro bat bai edo ez da, eta, alderdi nazionalistak ez badu nahi, ez du nahi. Beste momentu batean hitz egin dezakegu babes ofizialeko etxe bizitzei buruz edo gazteentzako soluzioei buruz. Eskerrik asko. Irigintzak, soluzioak edo ireten bideak eman behar dizkio jende eta belaunaldi guztien beharrei. Eta zentzu horretan aprobetxatu behar ditugu Getxon babes ofizialeko etxeak eraikitzeko dauden aukerei. Eta kasu honetan erromon. Horregatik nagusien etxea erromoko kultura etxe berrira eraman da instalazio berriak eskaintzen zezke erabiltzaile eta gainera aukera bat da, aukera bat ematen digu, orube bat edukitzeko babespeko etxe bizitzak egiteko auzoan, horrek ez du esan nahi, ezin denik egon eguneko zentro bat auzoan. Babes ofizialeko etxe bizitzen sustapenak, duela urte asko dabiltzanak batez ere, Algortan, Urian, Santanon eta Dramarin, ez erromon, eta horregatik uste dugu aukera oso ona dela erromorentzat, erromon ez daudelako, orubeak, gure helburua da biztanleriaren galeraren joera hori aldatzea batez ere gazteekin. Eta hemen mozioetan esan den bezala, eta lortzean Getxoko gazteek aukera izatea gure udalerrian bizitzen jarraitzeko. Horretarako lanean jarraitu behar dugu, baina gogoratu behar dugu 2500 pertsona dauzkagula gutxienez atzean Getxotarrak babes ofizialeko etxeak eskatzen. Nik ez ditut proiektuak kontra jarriko, oier, ez dut uste posible denik, bateragarriak dira eta errazagoa da, lokal bat aurkitzea eguneko zentro bat, orubeak aurkitzea baino, etxe bizitza babespekoak egiteko, eta besterik ez, eskerrik asko. Paula Miba.
Bueno, eskerrak eman nahi dizkiet Erromoko plataformakoei eta Nagusien Etxeako zuzendaritza taldeari ere bai. Beraiek lideratu dute proposamena eta ahalegina egiten ari dira hemen egoteko. Espero dugu hau bezalako proposamenak beraiek aurkeztu ahal izatea egunen batean eta ez udal taldeen beharra izatea. Bitxia dirudi, orain badirudi babes ofizialeko etxeak auzo guztietan nahi izaten direla. Badirudi aldiz, orain arte, gauza guztiak zentralizatu nahi zirela udaletxe honetan, Antzokiarekin, Erromoko kulturetxearekin. Ondo ulertzen badugu oposiziotek babes ofizialeko etxeak nahi direla auzo guztietan, zergatik ez da egiten gauza berbera eguneko zentroekin, kultura zentroekin, jendeak ze guztietan eskatzen dituen bat gauza, baina gero gobernu taldean dana zentralizatu nahi izaten dute. Eta babespeko etxe bizitzak aldiz erabakitzen duzue auzo guztietan. Ez da ulertzen. Erromok eduki behar ditu, noski. Eta plataforman frogatu dute egon badauela. Orduan ikusten aregan noiz ziren, ia benetan babespekoak ziren, beste izen bat ote zuten. Hori beste kontu bat da. Etxe bizitzaren gaia lehen planora pasatu da, eguneko zentroak alde batera utzita. Jendeak urteak daramatza, esaten galdetzen zergatik ez dagoen leku gehiago adinekoentzat, zergatik gehiago inbertitzen da obra handietan, Getxo Antzokian, Erromoko kulturetxean, zer gehiago behar du udal talde honek, udaleko gobernu taldeak begiak zabaltzeko. Haiek nahi dute eguneko zentro bat eduki, orduan, haiek esan behar digute zer behar duten, nork bestela, hainbat manifestaldi egin dituzte, bozketak ere bai, lekualdaketaren kontra, mozioak ekarri dituzte guk aurkezteko eta hala ere atera dira aurrera, artikulak atera dira protestatzen, ez dirudi ezerk duenik garrantzirik zuentzat. Eta aldiz, bai ematen zaio garrantzia Getxo Lagunkoiari. Hor, esaten duelako jende adinekoak behar duena. Bueno, kontraesana dirudi, edo kasu egiten zaie, edo ez zaie kasurik egiten, baina zergatik programa batean bai, baina gero programa horretatik kanpo ez. Jendeak manifestazioak egiten dituenean, proposamenak egiten dituenean, eta publikoki egiten denean, badiru molestatzen dutela. Zergatik ez dugu ulertzen? Jakina, babespeko etxeekin nahazteak gauzak ez dut uste bidezkoa denik, ez dut uste ipini berdinik aurretiaz eguneko zentro bat egotearen gaiaren aurretik, eta berriz ere esango dut, Oiarrek esan duena, guken ez du, inoiz esan, babespeko etxeen kontra gaudenik, inondikan ere, horrek ez du esan nahi, ez dugu esan nahi, Erromon etxe bizitza babespekorik ez dugunik nahi, baina ez dago. Bueno, proposamenak bale batzokia bota ezatela, egin daitezela, hor etxe bizitzak, zergatik ez, proposamenak egin berralen baitugu, egin ditzagun, bai. Baina Erromon nahi balen baditugu eta ez areetan, behar dugulako bi kale aruntzago egotea eta ez bi kale onuntzago, orduan ez dago borondate politikorik, ez da hitz egiteko gorik. Bakarrik, eraikin historiko bat botatzeko goa besterik ez dago, eta hau ez da talde politikoen arazo bat. Aruntzago duan zerbait da, eta horregatik behar du legezkotasun handiagoa, hemen ematen zaiona baino gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Joseba Arregi. Tira, obra handiak bai, batez ere adineko jendearentzat, eta horiek dira gehienak. Eta Erromoko kulturretxeak adineko pertsonentzat bakarrik diren espazioak bat dauzka. Denbora gutxi barru frogatu halko da. Eta gainera, Getxo Antzokiko etorkizuneko bezeroak adineko pertsonak izango dira, baina adineko pertsonetzat zer ulertzen da hemen, zer adinetatik hasita. Beraz, zer defendatzen ari zarete? Eraikina ala zerbitzua? Bi eztabaida direlako, ez nahaztu, ze gu salatzen gaituzuen nahazteaz. Ez aitzaki bat hartu beste bat salbatzeko. Egon zen Erromon, VPOn, ez dago VPO etxe bizitzarik Erromon. Eta gu Getxo, guk dakidan ez.
VP guztiei ezezko eman die, Romo, Normazan, ez du ezer esan, non eraiki VP-ok. 2005 eskari dauzkazue gu bezala ezaiezu erantzuna non ematen diezuen. Beste norbaitek, Paola Mieda. Adineko pertsonak zer dira eta zuek getxo lagunko egiten duzuenean, zer da adineko pertsona 60 urtetik gora, udalerri berbera, talde berbera, erakin horren arteko apostua, bai, proposamena, sinatu dugu, ekarri dugu, sinatu dugu, plataformak nahi zuelako eta sinatu dugu ados geundelako. Nahi dugu erekin historiko izaten jarraitu dezala, iraun dezala, zutik jarrai dezala, baina baldintza honetan. Orain erabilera bat emateko esaten dugu, bueno, zutik eduki dezakegu, baina babesaren akendu eta VP-ok egiten ditugu. Ez, nahi dugu mantenitzea adinekoentzat. Getxo lagunkoian zuek aipatzen duzuen berdinentzat. Eta zuen programan 600 pertsonek zilegatasuna badaukate, 600 getxo lagunkoikoak edo gureak, berdin, kopuru berdina. Ia, ez dio erantzuten irizpide bati ongi bereiztuta dagoela esan daitekenik, ez dauka zentzurik. Adineko intzuten zaie edo etzai entzuten. Hau trampa bada, trampa egiten da, eta VPO buruz hitz egin dugu noski baiz, eta ona ekarri den bakoitzean, Kikek oso garbi azaldu du, zergatik ez Iturri barrin. Inundatzen zelako, Ormazan ere komentatu zuen ingurumen, gaia oso garbi utzi zuen VPOak nahi ditugu, baina aldela zena seguruetan, non? Uste dut behin baino gehiagotan hitz egin dugula etxe bizitzaz, bai, etxe bizitzaz hitz egin dugu, bai, bai. Eta badauzkagu proposamenak VPO-tarako, baita ere, baina ez gaude bat, eta ez gara akordioetara iristen. Eta horretarako guk badauzkagu proposamenak, baina ez daude ados, esaten duzue, gukek ez du ezer egiten. Gezurra da, gure bozketetako bakoitza arrazoitua egon da. Ados egon gaitezke edo ez, Joseba, baina gezurra esate ezak ondo. Ez gaude VPO-aren kontra. Eta aretan Romon egitea nahi bat duzue, batzokia izan daiteke Urubeon bat. Una aclaración. Gauza bat argitzea. Bat nator, Joseba Arregek esan duenarekin. Ni ez naizea jotakoa, baina gauza bat argitu dezaket eta Romon ez dago batzokirik, baina bai dago Eliza. Eta Josebak esan duen bezala, Romon behar da. Eta zentralizazioarena, baita ere etxe bizitzak zentralizatu baldima daitezke 40 solairutakoak edo gehiagokoak egingo ditugu. Zentralizazioa da gauza bat, eta beste bat, eta, biztan lego hektarea batean bilduko dugu, eta beste guztian letxua jarriko ditugu, hori ez da zorrotza. Eta Joseba Arregek arrazoia dauka. Aurka bozkatu duzu, beti esan duzu VPO bai, baina horrela ez. Hori esaten duzu eta errespetagarria da ikuspegia. Horrela ez, baina sekula ez duzu esan, ez nola eta non. Sekula ez dizuet entzun, osoko bilkura hontan. VPO-aren alde zaudete bai, baina ez horrela. Nola ez duzu esaten. Hori besterik ez. Oier Iturralde, zure haitza. Bai, laburra izango naiz. Bueno, argi geratu da berriro ere udal gobernua eztabaida desitxuratzen saiatzen dela. Berriro ere behar izan bat desitxuratu eta beste behar izan bat argudiatzen du aurreko behar izan hori estaltzeko. Berriro ere sektore bati bere eskubidea aukatuz. Guk berriro ere gure mozioaren, adostutako mozio horren mamira joko dugu, aldarrikatuko dugu Erromok behar duela eta izan behar duela eguneko zentro bat, eta ez digula balio beste inolakoa aitzakiarik. Beste gai hori, VPO-en gai hori, landu behar da, noski landu behar dela, baina ez bestearen kaltetan eta bestearen kostuetan. Eskerrik asko. Beraz, bosketara bartzen gara, mozioaren alde, EH Bildu, Getxo Alderdi Popular eta Ciudadanos, aurka, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, onetsita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara.
18. puntuan hain zuzen, oker ez baldin banago, bai, 16. puntuan, Getxo Bildu Alderdiko Udal Taldeak aurkeztuako mozioa udal hilerriaren inventarioa egitea. Nerea Jarrubia. Bale, arraztion barriro be. Getzoko herriaren aberastasun arkitektonikoa eta artistikoa ukaezina da. Ondare baliotzu hori baina zarritan ez dago behar bezala kontserbatuta eta babestuta. Horren adierazgarri dira, 20. mendearen hasierako Punta Begoña galeriak, horiek Bizkaiko eta Euskal Herriko eraikinik esanguratsuenetako bat dira, ondare giza duten balio ukaezina kontuan harturik eta gaur egun degradatuta daudela ikusirik, Getzoko Udalak eta EHuk proiektu bati ekin diote galeriok lehengoratzeko eta haiei balioa emateko xedez. Hori dela eta proiektu hori babestu eta txalotu izan dugu bere hastapenetik. Gure udalerriko ondare arkitektonikoki eta artistikoaren parte garrantzitsua ere badan Dramari auzoan kokaturik dagoen udal hilerria. Azken aldian baina auzokideen keza iturri bilakatzen ari da, bere mantenu eza eta utzikeriagatik. Hori dela eta auzokide batek helaraziteko proposamena dakarkigu gaurko udalbatzara hilerriaren ondare arkitektoniko eta artistikoa balorean jarri eta lan horiek behar bezala mantentzeko. Lehenengoa, Getzoko Udalbatzak adosten du udal herriaren ondare artistikoaren inventarioa gauzatuko dela 6 hilabeteko epean. Bigarrena, Getzoko Udalbatzak adosten du inventarioa egin ostean udal teknikariek obra horien gaineko azterketa egingo dutela, interesekoak diren obrak lehengoratu daitezen mekanismoak bilatzeko. Hirugarrena, Getzoko Udalbatzak adosten du obren inventarioa egin, eta horiek lehengoratu ostean, hilerria udal programa eta bide kulturalen baitan barrenatuko dela bertara bizitak sustatze aldera. Eskerrik asko, Joseba Arregi. Ados gaude, gai honek ematen digun aukera, bat gatoz, esaten dugu bat daude, fetxa teknikoak, eta bertan dauden elementuen deskribapenak, eta aztergai osagarri bat beharrezkoa den arren, badauzkagu esaten diren, aipatu diren fitxak. Lan hori, sustapen ekonomiko eta turismotik sustatuta dator, beraz, uste dugu zuen proposameneko lehenengo eta 3. puntua ja eginda daudela. Eta 2. puntuari dagokionez, intereseko obren birgaiketari dagokionez, hilerriaren mantenimentua guri dagokigula. Eta beste parte bat badago noski partikularrei dagokiena. Udalaren jarduerei dagokionez, esan behar da baita ere, eginda daukagula hirigintzatik lehentasunezko egin beharreko lanak, lehenengoa zuzkidura eta gero udal kultur ondare bezala egin beharreko lanak 2017an, hilerri zibileko nitxoetan, hilobietan aritu ginen, eta horietarako sarbideak gaur martxan dagoena. Eta aurten kaperaren teilatua eta sarrerako ate burdin atea konpontzea dator. Horregatik proposamena kontuan hartuta, abstenitu egingo gara eta lana egingo dugu sakontzeko eremu hauetan. Baitek, Susana Andoio. Mozioaren azalpenetan esaten den bezala, udal honen ondare gutxi dira, ongi atendituta, zainduta daudenik, Punta Begoñako galeriak bezala, baina ez dirudi gobernu talde honek zaletasun handiegia daukanik bere ondarearen zainketan, aurreko mozioan aipatu dugun eraikina bezala, ez dauka inolako interesik hiltzen utzi du, ez zaio gustatzen daukan ondare hori.
Eta hilerriaren kasuan, ja, badira 2 urte eta erdi, okerrez banago, batez bozkatu zen, berrituko zela, konponduko zela hilerria, denok baiezko boto eman genuen, oso lan gutxi egin dira. Orain, hirigintza zinegotziak esaten digu, baietz, fitxak dauzkatela, berai dagozkien lanak egingo dituztela, beste 2 urte eta erdi pasatuko dira, lan horiek egin aurretik ez dakigu gu talde bezala ados gaude eta mozio honetan alde bozkatuko dugu. Alkate jauna, eskerrik asko, gu ados gaude, Bilduren muzioarekin esaten denean, balio arkitektoniko artistiko handia daukala esaten denean, hilerriak daukala, alegia, eta baita ere ondare hori zaindu eta babestu egin behar dela. Eta baita ere ados gaude, ondare hori balioan jarri behar dela. Guzti horretan bat gatoz, baina bat ados egon behar dugu, funtzio badaukala, nortasun badaukala hilerriak. Eta udalarena den arren, udalerria, jabetza pribatuko ere bada, panteoiak dira askotan konzesiopekoak, obrarik handienak pribatuak dira, eta udalarentzat balore horiek zaintze importantea da. Baina ez dira bakarrik erakunde publikoak zaindu behar dutenak ondare hori, baizik baita pertsona pribatuak ere. Uste dugu ez dela bakarrik udala izan behar, birgaik eta mekanismoak bilatu behar duena, mozioan esaten den bezala. Eta uste dugu, kanposantuak, hilerriak badituela obrak mirestu beharrekoak, baina baditu funtzio batzuk ere, eta ez da espektakulo turistiko bilatu behar, guretzat beste balio badauka, balio importantea. Uste dugu, udalak egingo dituen lanak, berein familiartekoak han lurperatuta dauzkaten partikularren onespenarekin behar dutela izan. Ados egonik balioan jarri behar dela, errespetuz jokatu behar da jabetza horiekin. Baina guk uste dugu, lehentasunak ere finkatu behar direla, gu proposatu dugu, behin baino gehiagotan, kanposantuaren, hilerriaren erreforma, eta protestan egon ginen orain urte batzuk, forjako burdinzarea nola zegoen ikusita, bai, txefo sartu ginenan, hori ja bitxikeria bada. Bai, gonbidatu gintuzten kanpora irtetera, bai. Uste dugu, lehentasunak egon behar direla gauza, xumeekin salatu genuen, teilatuen egoera, horma ezeak, eta bai, zati bat, maila baten ari dira konpontzen, baina beti beranduguaz. Eta mozio hau aprobetxatuz, eskatzen dugu, eskailera duen batzuk adibiz, familiarrak nitsuetara igotzeko hauie garbitzera, eta horri garrantzi ematen dio jendeak, eta deitu digute horrelako kontu batekin banku batzuk jarri, itzal batzuk, iturri gehiago, belarra mozteko gailuak, ureztatzeko tresnak, gauza txiki horiekin jendea pozik legoke. Inventario hori eginda baldin badago, uste dugu neurri txiki hauekin kanposantua txukunduko dela eta balioan jarriko dugu, baino errespetuarekin baita ere jabetza pribatuekin. Eskerrik asko. Arregin. Bi gauza, oso labur. Gauzain simple hoiek
jakinarazi iez eizkiguzue segintuan atenditu behar ditugulako eta ondare bezala balioan jarrita dago. Kultur turismo ibilbideen barruan sartuta dagoelako. Eta hori da, balioan jartzeko parte bat, dagoenaren sozializazioa eta beste bat egiten ari garen lanak. Parte pribatuari dagokionez nahiko ondo dago. Konparatzen baldin baditu zue adin horretako kanposantuak edo hilerriak, hilobi interes kulturalekoak nahiko ondo mantenituta daude, zainduta daude. Mozionek helburua argi geratu da zein den, ez da, ondarearen tratamenduan getzon behintzat aurrea pasu txiki bat ematea, eta horretan bai planteatzen dugula, hilerrian nola baiteko utzikeri batean izan dela, ez, eta hainbat lan ere galdu egin direla. Eta ez da kasu bakarra, uste dugu orokorrean ondarean tratamenduan tratamendu egokiagoa beharko litzatekela getzorako, izan ere baditugu gure inguruan eta gure herrian bertan balioan jar daitezkeen elementu historiko garrantzitsuak, kasu batzutan ere artistikoak. Burura etortzen zaizkigu adibidez Arrigunagako 18. mendeko fortifikazioaren hondarrak, itsasoan hainbat getzostarrek ere frantsezen aurka konbentziozko gerra izandako itsas bataien lekuko izan dena, eta inor gutxik esango luke baina bertan ikus daitezkeen hondar urriak, uaren ondoan daudenak fortifikazio baten parte izan zirenik. Horrez dago ez señalizaziorik, ez informazio gunerik, gure herriaren historiaren edatzaia izango dena, eta herritarren artean, baita Getzoko bizitarien artean ere. Eta uste dugu Arrigunagako fortifikazio gotorleku horrekin edo hondar horiekin gertatzen den bezala beste hainbat eta hainbat elementurekin ere gertatzen dela. Uste dugu, eta hainbat argitalpenek ere horrela adierazi izan dute, hau da adituek ere horrela adierazi izan dute, Getzoko hilerriak badauzkala gordetzea merezi duten hainbat elementu. Bertan, hilerrian dagoen arte ondarearen zetasun guztiak azaltzen dituzte Jose Maria Gutierrez Landaburuk eta Jesus Muñiz Petralandak idatzitako artikulu batean, eta hitzez hitz irakurriko ditut zati batzuk oso interesgarriak iruditzen zaizkidalako eta uste dudalako nahiko adierazgarriak direla, naiz eta ondare partikularra izan, baina bai uste dugu udal administrazioak ere bide bat ireki behar duela. Partikularra eta pribatua den ondare hori nolabaiteko ere kudeak eta bat izan dezan eta elementu horiek ere gal ez daitezen. Eta eurek idatzitako artikuluan horrela esaten da hitzez hitz. El arte funerario entre la tradición y la vanguardia, el cementerio de Nuestra Señora del Carmen de Getxo. Artikuluan hilerrian dauden elementu artistiko ugari aztertzen dira euren ondare balio argitan emanez. Galdiz eta Ormaetxe familiaren kapera eta dauzkan egipziar artearen elementuen presentzia aipatzen dituzte, baita Etxebarrieta kriptaren inguruan ere, Francisco Durriok artistak, eskultoreak eginiko kripta modernista, non atean bertan topatu daitekeen euren ustez Afrika iparraldetik ekarritako benetazko erromatar mosaikoa. Datu horiek guztiak arte adituek osatutako artikuluetan topa ditzakezue, horietako askoren kontserbazioa nahiko eskaza izan den arren, ondare balioa dutela ezin daukatu inondik inora. Egile hauetaz gain ere, beste egile batzuek ere, ikerketa artikuluak abiatu dituzte Getzoko hilerriaren inguruan, kasu hori da Xabier Sáenz de Gorbe artista getxostarrak ere arte hilerriaren inguruko hainbat aipamen egin izan ditu berak idatzitako eskultura y eskulturas baskos, artikuluan. Bertan aipagarriak diren kulturen hainbat lanean artean, Getzoko hilerrian daudenak aipatzen ditu, eta berriro ere Francisco Durrioren inguruan hitz egiten du. Ya en torno a 1903 aparece el obelisco que existe en la obra del cementerio de Getxo, finalmente terminado hacia 1923. Un proceso muy largo para una obra realmente singular. El San Cosme, de la tumba de la familia Etxebarrieta, es una de las más importantes aportaciones hechas en el campo de la estatuaria religiosa vasca en la primera mitad del siglo, fechado entre 1903 y 1923. Está situado en el interior de una cripta, aunque es visible desde la magnífica puerta de acceso, también obra del artista nacionalizado francés. La estatua refleja una intensidad verdaderamente febril, la actitud orante, intimidantemente recogido, la idea se figura terriblemente. Bueno, eta horrela jarraitzen du obraren deskripzioa egiten. Pena da baina, hilerrian egon izan diren pieza bi,
jada ez daudela hierrian, artikuluan ere referentzia egiten zaio San Kosmea eta Panteoneko Durriok egindako atea ez daudela hierrian. Beraz, mozioan eskatzen dugun inventario azterketa hori eta baita ere balioa jartzearen eskari hori pieza hauetarako berandu dator. Honekin guztiarekin zer esan nahi dugu? Badagoela herri honetako lur publikoan, baliotsuak diren ondarean, kasu batzuetan ere, lan edo jabetza pribatuak daukatenak, baina uste dugu ere udal administrazioak balioan jarri behar dituela eta horretaz aparte hausnarketa bide bat ireki behar duela azkenean aberastasun hori eta balio historiko hori edatzeko, bai herritarren artean, bai bizitarien artean ere. Eta, azken finean uste dugulako azkenengo erantzukizuna badala ere udalarena. Hortik gure proposamena, udalari dagokio jakitea zen lan historiko dagoen hemen, eta horrela baldin bada eta fitza teknikoak eginda baldin badaude, egia zan posten gara, ez dugu jakin horren inguruan, alanadea eskatuko ditugu ikusteko eta jakiteko fitza tekniko egiten zenolako lanak jasotzen diren. Eta, hau da uste duguna, ezan bezala, hausnarketa bide bati erantzun behar diola, ze badauzkagu ondare elementu asko, zaindu beharrekoak, lehenengo eta behin identifikatu beharrekoak nik uste dugu identifikatu beharrekoak, baina horretaz aparte ere balioan jartzekoak, eta nola baiteko erreferentzia eta informazio gune bat ere izan behar dutenak, ze pasatzen gara gure herritik, eta askotan ere ez dakigu zer egon izan den hor, eta badauka kutsu historiko eta baliotzu garrantzitsua. Eskerrik asko zuri, beste norbaitek, bestela bosketara pasatuko gineteke, bai, mozioaren alde, guk Getxo Bildu eta Ciudadanos abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra beraz onetsita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara, 17. puntuaren zuzen, Getxo Bildu Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxo Berriaren demokratizazioaren aldea. Ibon Rodríguez. Bai, Getxo Berri aztekaria da. Getxo udalerriari buruzko era guztietako informazioa orokorra dakar. Hauxe da, Getxoko udal gobernu taldeak udal webean Getxo Berriri buruz ematen duen definizioa. Getxoko udalaren udal komunikabideen funtzionamenduari buruzko araudiaren sarreran hitzez-hitz esaten da. Eta zerbitzu publiko nagusiaren kontzeptua errespetatuz, araudi honetan aipatzen da araudi berak, Getxoko herritarren informazioa eta parte hartze sozialak garatzeko tresna nagusitzat, eta kultura, batez ere euskal kultura, zabaltzeko eta euskara sustatzeko eta garatzeko baliabide nagusitzat jotzen duena. Hori guztia Getxoko herritarren eskubideak eta askatasunak behar bezala garatzeko oinarri eta funts gisa. Bigarren artikulua gogoan izan beharko luke etengabe udal gobernu taldeak. Hala dio, Getxoko udalak adierazpen askatasuna, komunikazio eskubidea eta informazioa askatasunez jasotzeko eskubidea defendatuko ditu. Hartara, komunikabideek euren helburua bete ahal izango dute, gizarte demokratiko baten exigentziarekin bat etorriz. Bereziki aipagarria dira, aipatu araudiaren 3. artikuluan jorratzen dituen Getxoko komunikabideen oinarri gidariak. A. Informazioaren objetibitatea, egiatasuna eta inpartzialtasuna. B. Informazioa eta iritziaren artean desberdintzea eta azken hori emateko adierazten duten nortasuna eskatzea. Publizitate komertzialak desberdindutako eta bereizitako tratamendua berbera behar izango du. Eta C. Berdintasun printzipio aniztasun politikoa, erlijiosoa, soziala, kulturala eta linguistikoa errespetatzea. Zoritxarrez, azken urte luze hauetan Getxo Berria eta Getxo Irratia propaganda organoetan bihurtu ditu udal gobernu taldeak, aipatu diren printzipio guztiak baztertuz. Lotsagarria da benetan, alderdi politikoi eskantzei zaigun gure iritzia eta informazioa emateko modua. Informazioa guztiz baztertuta dago eta Getxo Berrin beran mundu idiliko bat islatzen da, berdin dio ere, horretarako beste udal komunikabide batzuetan agertu diren albizteak errepikatzen behar badirare. Udal gobernu taldearen jokabide lotsagarri horrek bere eredu gorena izan zuen abenduko 28ko Getxo Berrian, 1482 zenbakian alegia. Lehen orrialde osoa
gobernu taldearen prentza oharrari eskaini zion. Informazioa egin zuenak, ez zuen kontrastatu esaten zena, eta Ibar Nagusien etxeko hitzak letra etzanez jartzen bazuen ere, etzen gauza bera egiten gobernu taldeko informazioekin. Mozioaren zio guztian, aipatu izan dugu, udal komunikabideen funtzionamenduari buruzko araudia, eta araudi horrek aipatzen du bere 15. artikuluan kontrol batzordea, eta gauza bera gertatzen da azken xedapenetan. Gauzak horrela, udalbatza honi adostasunerako honako puntuak proposatzen dizkiogu. Bat, udal komunikazio arloko arduradunak hilabeteko epean udal komunikabideen kontrol batzordea eratu eta batuko du. Eta bi, 6 hilabeteko epean udal komunikabideen kontrol batzordeak aipatu araudia berrikusiko du eta jokabide etiko eta demokratikoa eta estilo liburua egingo du osoko bilkura honek onar dezan. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Enrique Olaso. Bueno, tira ba. Arratsaldeon berriro. Ikusten dugu gai politek hartzen duzuela, gai larria, hitz egiten ari gara zerbitzu publiko batez, komunikabide publikoak hori ze dira, publikoak, ezta? Eta berez gai sentibera da. Balore demokratikoak ahultzeko edo indartzeko baliabidea dira komunikabide publikoak. Eta jakinduriaz kudeatu behar dira. Guk uste dugu, EH Bilduk proposatzen duena egokia dela. Ikusten dugu, badagoela honelako funtzionamenduari buruzko araudia polita da, printzipio politak ekartzen ditu, ados gaude printzipioekin, printzipioetan agertzen da informazioaren objetibitatea, egiatasuna, imparzialtasuna, informazio eta iritziaren artean ezberdintzea, berdintasuna, anistasuna eta ados gaude. Are gehiago, araudi honetan agertzen dira ere bide batzuk egokiak izan daitezkela. Araudia ikusten dut 2004an onartu zela. Agian bada momentu bat buelta emateko, baina dudabarik badauka garrantzia hemen amaieran agertzen den, amaieran eta zeharkako 15. ere agertzen den kontroleko batzordea. Horri dagokio araudi hau interpretatzea, eta gero bigarren azken xedapenetan agertzen da baita dagokiola araudi hau egokitzea. Gustatuko litzaiguke jakitea ia kontrol batzorde hau funtzionatzen duen. Azken finean, importantea da printzipio demokratikoak sustatu behar dituzten komunikabide publikoek dituzten kontrolak ia egiazko kontrolak diren. Eta hau ez da udala blokeatzeko asmoarekin, baizik eta printzipio demokratikoak aurrera eramateko borontatea daukagulako. Gure ustez, eta guztiz ados gaude, EH Bildu proposatzen dituen konkrezioekin. Azkenean konkretatu behar da. Eta eurek argi eta garbi esaten dute, aurrera pausoak ematiko bidea eta datak zehaztu behar direla, horrekin guztiz ados gaude, estilo liburua proposatzen dute eta guk ikusten dugu egoki, ikusi ditugu estilo liburu egokiak beste komunikabide publiko batzuetan, eta badaude adibide politak, kontroleko batzordeak baditu funtsezko zereginak bete behar dituenak, berez osatu beharko da araudi hau, edo kontrol batzorde hau. Eta azken finean ikusten dugu 14 urte dituen araudi berritzeko eta hobetzeko aukera eman behar zaio gure ustez araudi orokorrari. Buelta bat eman eta euren proposamena egokia da. Baiezko bozka emango diogu. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Bai, Santiago Sainz. Eskerrik asko, Katarina. Bueno, para comenzar, todos los grupos...
Azteko oposizioko talde guztiok kritikatu dugu Getxoberri aldizkaria, udalak finantziatua, baita biztanle enpresa autonomoek, alegia hemen zergak ordaintzen dituztenekin. Eta auzotarrei galdetzen diegunean ze iritzi daukaten Getxoberriri buruz, askok esaten digute, Landaberri diozu. Honek esan nahi du gure hiritarren ustez alkatearen panfleto publizitario bat dela. Eta uste dugu nahiko zuzen dabiltzala. Zeren hemen beste taldeak azaltzea horri batean espazio txikietan banatuta eta daukagun, pleno honetan daukagun ordezkapenaren arabera espazio gehiago edo gutxiago eskaintzen zaigu. Aldizkari honek talde guztion parte hartze ekitatiboa bermatu beharko luke, iritzi zutabeak, udaleko elkartei zabalik egon beharko luke, baina nahiago du gobernu taldearen altagoza izan eta horrek ez luke horrela izan behar. Gure ustez, beste batzutan planteatu dugu, beste komunikazio araudi batean lan egitea. Horregatik, mozio honen alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Amaia Agirre. Arratsaldeon. Historia pixka bat egiteko, urte asko pasatu dira, eta batzuk orain dela gitxi gaude udalean. Orduan, jakin badakizute batzuk, Getxoberrik bere jatorria Kulturberrin duela, Kulturberria aldizkarian, eta hasiera batean kulturaren inguruan sortutako berriak emateko agertu zen aldizkari bat izan zen, eta kulturetxeak argitaratzen zuen. 1987 urtean udaleko komunikazio arlora pasa zen, eta bere edukiak zabaldu egin ziren. Hau da, osoko bilkuran hartzen ziren erabakiak eta udal gobernuak lortzen zituen akordioak argitaratzeko instrumentu batean bilakatu zen. Aintzat izan gabe, zer nolako partido politikoak agintzen zuten. Getxoberri horretan, udaleko berriak azaltzen ziren eta azaltzen dira, azaltzen jarraitzen dute. Nola egiten da, prentsa oharren bitartez, prentsa aurrekoen bitartez, jasotzen dituzte, udalak sortzen ditun kultura inguruko berriak, kirola, gizarte zerbitzuak, turismoa, ogasuna, eta bar, eta bar. Azpimarratu nahiko nuke, osoko bilkuran hartzen diren erabakiez gain eta udal gobernuko akordio ez gain, Getxoberrik ere hainbat herriko biztanleen jarduerak jasotzen ditula eta baita herriko elkarteen jarduerak ere bai. Beraz, herritarrek eta herriko elkarteek parte hartzeko aukera bat dute beraien jarduerak bertan sartzeko. Bestalde, esan beharra dago, ez ditula inoiz partido politikoak sortzen dituzten berriak argitaratu. Horietzan bere helburua sortu zenean eta araudiak ere horrela agertzen du. Baina, esan beharra dago, behin da berriro horren inguruan eskakizun bat egon ondoren, 2013tik aurrera, partido politikoei 15 egunero sail bat eskaintzen zaiela. Bertan, beraien iritziak, jarduerak eta berriak agertzeko. Araudia asko aipatu duzute, eta toki araudiari buruzko oinarriak arautzen dituen legeko 79. artikularen arabera, Getxoko udalak, gobernuak, eskumena dauka bere jarduerari buruzko informazioa emateko, eta horretarako baliabideak eta prozedura egokienak ezartzeko. Hau honela, berriro ere araudiari atxikiz, alde batetik esan beharra dago Getxoberrik bere araudia betetzen duela. Aipatzen duzuen 3. artikulu hori bete egin izaten dela. Bestalde, zuen proposamenari erantzunez, 5. artikuluan ez duzuela aipatu, 15. bai, baina 5. ez, eta lehenago dago, araudiaren 5. artikuluan, azaltzen den bezala, udal komunikabideen antolaketa eta funtzionamendua udaleko komunikazio arloan zehaztuko da.
eta bere jarraipena eta kontrola komunikazio arloa atxikitzen den udaleko informazio batzordeak burutuko du. Galdetu duzute, nun dagoen batzorde hori? Batzorde hori, kasu honetan, lehendakaritza batzordea da, eta bertan landu daitezke hainbat gai. Hala ere, azkeneko xedapenak ere aipatu dituzute. Eta azkeneko xedapenak, eta berriro ere araudiari atxikituta, argi azaltzen da araudi horren azken interpretazioa udal gobernuak duela. Eta era berean, aldaketak egin nahi badira, barne araudiko batzordean onartu beharko direla. Eta zuek hortik ateratzea erabaki zenuten. Bukatzeko, gustatuko litzaidake, ze hemen bai entzun ditut propaganda, jakituria ezako lana, printzipio gabeko lana, ez dala demokratikoa, panfleto publizitario bat ere aipatu duzute, eta bai eskatuko nuke bertan egiten duten Getxoberrin eta baita Getxo Irratian egiten duten langileen lanekiko errespetua. Eta ez dut besterik esateko. Horregatik ezezko bozka emango dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Ibon Rodríguez. Eskatu du bozeramaileen nolabait txanda amaitzeko, Iñaki Gamerori emango diogu hitza, ze Alderdi Popularrak ez du hitza hartu orain arte. Eta gero hartuko zu hitza, Ibon. Bai. Gracias, señor alcalde. Gracias, Ibon. Eskerrik asko, alkate jauna, eta Ibon. Ados gaude mozioan esaten denarekin, eta talde guztien iritzia entzun eta gera uste dut denok, berro dago ere bai, erortzen garela udal taldea bezalako akatzean, eta Getxoberri eta Getxo Irratia ere hor dago, eta aipatu nahi dut, eta Getxo Irratia azten dugu, behar bada, ez dugulako zentzuten, ez ezagutzen, askok ezakite asistitzen denik ere, eta, iruditzen zaigu diru alparri botatzea dela, oposizioko talde batek ikusten bali badu, udal honetako gobernu taldearen irratiak ez duela funtzionatzea pozgarria litzateke, baina ezin gara poztu. Zer gertatzen zaio Getxoberriri? Gutxinaka edo askoka sinesgarritasuna ari dela galtzen. Eta, ez bali badu galdu. Zergatik, jendeak ikusten duelako ez dela aldizkari bat udalarena informazioa emateko. Egia da, bereiztu behar dugula zer den informazioa eta zer den iritzia. Informazioa balin bada, mozioan aipatzen diren printzipioak bete behar dira. Objektibotasuna, egiazkotasuna eta beste hainbat. Gure ustez, Getxoberri eta Getxo Irratiak udalaren edo udal informazio edabideak izan behar dute. Eta esan dezagun informazio ez korporatiboa den guztia bereiztu beharko litzateke, naiz eta Getxoberren bertan egon, iritzi barruan sartu, erakundeen iritzia, hiritarren iritzia nahi duguna, baina Getxoberri gure ustez udal informazio aldizkari bat izan beharko litzateke. Eta iritzia den guztia ondo bereiztuta ipini beharko litzateke. Eta Getxo Irratiari buruz beste horren beste. Guri min ematen digu, Getxo Irratiak, udal irrati bat izateak dirutza kostatzen digu, salatu egin dugu, hainbat aldiz. Eta baliabide ekonomiko asko ari dira galtzen, gure ustez. Irratia edabide hurbilagoa denezkero aspaldi, daramaguen batzordetan proposatzen, irratia erabiltzea, debate politikoak egiteko, edo erabiltzea elkarteen arteko debateak egiteko, deialdiak iragartzeko, edo kultura edo kirol taldeen informazioa emateko, baina uste dugu, nola esan da hemen, edabideen kontseilu batzordea, kontrol batzordea, zentsura dirudi dagoela hor. Nik uste dut egiazkoak eta informatzaileak izan behar dutela edabideek. Baina, atentzioa deitzen dit, baita ere,
Bilduk proposatzea udal honetako gobernu taldeari betetzea gauza bat hitzartu dutena eta bete ez dutena. Gogoratzen dut 2016an hitzarmen bat egin zutela, hor dago zuen weborrian bide batez jartzen du. Udalaren edabideen berrantolaketa egitea, komunikazio alorra egiten ari den gogoetaldia bukatzen denean, lan hori dena dela gogoeta zabalago baten zati bat besterik ez da izango edabide eredu municipal berri bat lortzeko. Eta beste guztioi hor konpon. Bitxia ez, nola pasatzen denbora, idatziztako hitzak nola arazoa jartzen dizkizuten, ba ez, okar zaudete, guk uste dugu Getxo Berrik eta Getxo Irratiak komunikazio edabide bat izan behar dela, eta ez bakarrik iritzi partzialak emateko leku bat. Ibon Rodríguez. Horatzuko diot, egia da, orain dizan gaude gobernu taldeak egin behar duena reflexio horrena, beraz, inolako estatuasunik. Eta amaiari, behitxu, batzutan esaten duzu, duela gutxi, heldu gara, Getxo Berri denbora asko darama hemen, baina nik hemen bakarrik daramat bi urte tardi, bale, baina zure alderdiak ez. Zure alderdia beti egonda gobernu honen, edo udal honen gobernuan. Beraz, agian zu denbora gutxi daramazu, baina Eusko Alderdi Jeltzalea beti egonda udal honen gobernuan. Franko hil zenetik. Eta are gehiago, hemen, alkatea dena 12 urte daramatza alkatetzan. Beraz, badago zer esanik. Eta badago ardurarik. Hala ere, agian horregatik, aipatu dituzun gauza batzuk ez dira horrela. Eta esango dizut, esan duzu Getxo Berrik inoiz ez dituela argitaratu alderdiek esaten zutena. Hori ez da horrela. Getxo Berrik argitaratu izan ditu alderdiek esaten zutena, beti ere alboan alkatearen, bere momentuko alkatearen iritziarekin. Bai Getxo Berrin eta bai Getxo Irratian. Eta kontua ez da alderdiak agertzea. Ezki hori ez da kontua, hori da ulertzen ez duzuena. Kontua ez da alderdiek esaten duguna agertzea. Batzutan alderdiek esaten duguna, udal errealitatearen parte garenez izango da interesgarria herritarrentzat eta beste bat izango da gure pedrada eta ez zaio inori interesatuko. Kontua da, interesatzen dana, ezin dituzuela zuek erabaki, baizik eta langile kazetaritza irizpideekin erabaki behar dituztela. Zuk esan duzu Getxo Berrik betetzen dituela, nik aipatu dituela 3 puntuak. Bueno, aurretik ere aipatu duzu informazio batzordeak eramango duela. Araudi horretan, bai informazio batzordea, bai kontrol batzordea aipatzen dira. Berez, biak existitzen dira. Horrek esan nahi du ere, eta zaharkitua badago, eguneratu dezagun. Hori da, honetara dator mozio hau. Baina, zuk esan duzu betetze dituela guzti hori. Hau da aipatu dizu egun Getxo Berria. Hau manipulazio hutsa da. Honekin, kazetaritzako lehenengo mailan iraiera zoaz, lehen iraiera. Gaur egun ez dakin orazoa zen. Baina ezke hurrengo Getxo Berrian honetan aipatzen duzuen, aklarazion sobre vivienda zu EPO-en Getxo. Erantzuten diozue, zuek, gobernu taldeak, erantzuten diozue beste batzuek esandakoa argitaratu gabe. Hori bai dela bitxia, hori bai ez dela kazetaritza inondik inora. Beraz, zeuek eskatzen diguzue langileekiko begiunea, eta nik eskatuko nizueke langileekiko begirunea. Eta ezazue langilei beraien lana egiten. Zezuk guri aitortu diguzue komunikazio edo kazetaritzaz ezer gutxi dakizula, eta nolazuk arautuko dituzula kazetaritzaz esaten dana. Orduan ez dugu ulertzen nola zuk biltzen zara iaia astero Getxo Berriren edukiak erabakitzeko. Adibidez, hori ez dugu ulertzen. Ez zaigu buruti pasatzen, Bingen Zubiria, ETB-ko kazetari bati esan ezer esan behar duen eta zerrez, nahiz eta kontrolerako beste bide batzu dauzkan. Edo, ez dakit, Inigo de la Serna, Televisión Espainolan gauza berdina esaten. Beraz, langileen profesionaltasuna, zalantzan jarri duenak zuek zarete etengabe. Langilei batzutan ere eskatu diezuek gainontzeko alderdiek esaten duguna gobernu taldeari ematen. Espioitzalanak egin, beste lan batzuk egin beharrean. Bestela erreza daukagu, galdetu diezaiogun langilei galdetu diezaiogun era anonimoan, aber zer pretsaten duten Getxo Berri inguruan, aber zer gaitik izan dituzue guztiz baztertuta inolako lanik egin gabe 3 teknikari Getxo Berrian. Adibidez, orduan,
esan bezala, kontua ez da guk esaten dugun agertzea edo oposizio taldeek agertzea guk esaten dutena. Ez, kontua da langile, kazetariak egin dezatela kazetaritza produktu bat, eta oraintxe dagoena ez da kazetaritza produktua. Gobernu taldeak ematen dituen prentzaurrekoak, bai erakunde bezala ematen dituenak, bai alderdi bezala ematen dituztenak, atzu eman zuena adibidez, guztiak agertzen dira Getxoberrian eta Getxo irratian. Bai, nontzeko alderdiek ematen dituztera, ez, hori batetik. Baina, esan dizuet, nahi baduzue, errespetatu kazetariak, errespetatu, eta Santiago goratu dizue, bestela nahi baduzue boletin batekin, egintzazue boletin bat, jarri udal gobernu taldearen boletina, ze udala ezarete zuek, bestela gogoratu berriro Ley de Bases de Régimen Local edo udal araudi organiko bera, esaten duena udala dala alkatea eta zinegotziak, ez gobernu taldeko zinegotziak. Beraz, ez dakit, ona etortzen zarete, olako gezurrak ez datez, ezke gezurrak hain nabaria dira bakarrik hartu behar duzu Getxoberria, eta eraman dezakezu, egira froga, hartu Getxoberria, eraman unibertsitateko kazetaritza irakasle bati, eta zaiezu, ze iruditzen zaizu hau udal komunikazio publiko bezala, eta esango ditzu lotza ematen diola. Lotza ematen dionez egiten duten produktua, bertan lan egiten duten langile nahikotsuei. Eta hori ere, kontuan hartu beharko zenukete, ona etorri horretik langileen profesionaltasuna errespetatuz edo. Zuek zarete profesionaltasun hori errespeta falta guztiz tratatzen dituzuenak. Enrique Olaso. Bueno, nik uste dut nabarmena dela hobekuntza prozesu baten sartu behar garela. Asuntoa da, sartuko gara edo ez. Eta noiz sartuko gara. Argi dago, erreglamento honetan agertzen diren printzipioak ondo daudela. Argi dago ere, hemen agertzen diren elementu batzuk, justo kontrol demokratikoak erresteko direnak, edo haula dira, edo ez dakigun on dauden, edo zein kasutan hobetu behar da. Reglamento bera 14 urte ditu, eta nik uste dut gainbegirada bat merezi duela. Uste dut proposamen egokiak direla. Eta gainera beste galdera bat, printzipio demokratikoen azkenean egiaztatu behar ditugu printzipio demokratikoak. Nori dagokio komunikabide publikoen kontrol demokratikoa dutela bermatzea. Hori da guk eskatu behar duguna, edo da guztion artean bermatu behar duguna, eta hobetu behar duguna. Gure ustez argi dago. Dinot, bihurtzea eztabaida hau, zer dauka Getxoberrik ondo eta zer dauka txarto, ia txarra edo ona den, hori ez da. Hori ez da. Hobekuntza prozesu baten sartuko gara, bai edo ez. Hauek egiten duten proposamenean agertzen dira proposamen zehatz batzuk. Datak zehaztu. Batzorde plural bat sortu, edo sortuta badago, zabaldu plurala izateko. Zelan izan alda posible kontrolatzea udal baten zerbitzu publiko bat kontrolatu behar duenak agintari bera bada. Ezinezkoa da. Ezinezkoa da erabat. Holan egin da, hobetu beharko da. Edo ez dugu hobetuko. Jarraituko dugu gauden moduan? Gure ustez ez dauka inolako zentzurik, Amaia Agirre. Bueno, nik berriro azpimarratu nahi dut, langileak lan egiten dutela beraien kazetaritza irizpideak erabiltzen dituztela Getxoberri egiterako orduan, hori azpimarratu nahi dut. Azpimarratu nahi dut Lehendakaritza komisioa dala tokia Getxoberri eta komunikazioaren inguruan azalpenak, galderak eta azalpenak eta argitalpenak emateko. Getxoberrik osoko bilkurako erabakiak eta gobernu batzordeko akordioak argitaratzen dituela. Ez dituela partido politikoen iritziak sartzen, eta partido politikoak badaukatela beraien tartea Getxoberrin beraien proiektuez eta iritziez hitz egiteko. Azkenik, herritarran iritziak
eta baita elkarteen jarduerak Getxoberrin tartea dutela. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Beitu, berriro esango dizut, gauzak oso, zuk ez duzu kazetariekin biltzen eta ez duzu erabakiak hartzen eta ez diezu esaten zer esan behar duten? Hori da horrela, zuk ez duzu esaten, zuk uste duzu hau dela gobernu taldearen erabaki bat, prentzauar bat, el gobierno municipal se ratifica, euskaraz irakurriko zut. Udal gobernuak Romon Boeren alde apustu berrezten du, hau da udal erabaki bat, guk ez dugu esaten udal gobernu taldeak egiten dituen erabakiak, hori ez da erabaki bat, hori da iritzi bat, barkatu. Hori, nik guk ez dugu esaten Getxoberrik ez duela argitaratu behar udal gobernu taldeak hartzen dituen erabakiak, edo plenoak hartzen dituen erabakiak, edo gobernu taldeak egiten dituen erabakiak. Noski argitaratu behar dituela horiek. Esaten duguna da, Getxoberria egiterakoan pentsa egin behar dela, herritarrentzat gauza guztiak izan daitezkela erabilgarri, eta interesgarri, eta herritarrak adin nahikotsu daukate, erabakitzeko beraiek zer irakurri nahi duten eta zer ez. Eta zer interesatzen zaien Getxoberrin irakurtzeko eta zer ez. Eta zuek ez duzuela zentzura lanetan ibili beharrean. Hori da esaten duguna. Eta ez da egia, zuek ez duzue inondik, inora, hau kazetaritza edonora eramaten duzu eta ez duzu gainditzen. Ez duzu gainditzen. Eta orkesten zara honelako proiektu batekin, edozein oposiziotan eta kanpora zoaz, lehenengoan, ariketa praktikoan. Amen, letra etzanez, oso ondo nabarmentzen da, zer da juntak esaten duena. Hala, gero, amen. Bai, nagusien juntak esaten duena. Ara, gero, gainontzekoa ez dakigu udal gobernu taldeak esaten duen, kazetariak esaten duen, zedena berdin dago. Ez dakigu, hau da, prentza ohar bat argitaratzea, hau ez da albiste bat. Eta horretarako están los panfletillos, los boletines y las gacetillas. Eta Santik esan duen bezala, gainontzeko taldeo gure iritzia plazaratu nahi dugunean, guk dauzkagun baliabideak, batzuk udal jatorria daukatenak eta beste batzuk ez, erabiltzen ditugu. Zeuek aldiz, erabiltzen duzue guztion baliabideak. Eta Getxoberri erabiltzen duzue, Getxoberriren kalterako eta interesgarria izan zitekeen tresna bat, eraikitzeko tresna bat, bihurtzen ari zarete, gauza nazkagarri batean. Eta hori guztiz lotzagarria da. Beste norbaitek? Bozketara pasten gara beraz, mozioaren alde. Guk Getxo eta EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra, aurka, jeltzaleak eta sozialistak bertan behera geratzen da mozioa eta hurrengora pasten gara beraz. 18. puntuan Getxo EH Bildu Alderdiko udaltaldeak aurkeztuako mozioa, Juan Garaitzar eta Miguel de Beasko etxea kaletako aparkaleko arazoa konpontzea. Bai, Nerea Ijarrubia. Bai, Julian Garaitzar kalekoa osukide bat etorri zaigu kesa bat azaltzera. Egun sentia aurreskolako zarrera eta irtera orduetan antza kotzez datozen gurazuek ez dute aparkatzeko lekurik. Eta Julian Garaitzar kaleko ezkerreko espaloiaren gainean usten dute kotzea. Aurrak eskolara eramaten dituzten bitartean. Gobernu taldeak onartu egin du arazoa, baina beste arazo bat plazaratu du. Alegia, San Ignacio ikastetxera ere autobusa etortzen dela, eta autobus geltokirik ez dagoenez trafiko arazoak sortzen direla. Hori dela eta bertaratzen diren udaltzainak horri eskaini behar diote arreta gehien. Eta bestalde, Julian Garaitzarreko espaloian gelditzen diren kotzeak enbarazo handirik ez dutenez egiten ez diete zer esaten, araua ustea dela jakinarren. Ezin ukatu egun sentia aurreskola eta San Ignacio ikastetzen inguruan gertatzen den arazo hau beste eskola batzuetan ere gertatzen dela, baina konpondu beharreko zerbait dela. Beraz, argi dago arazoa konponbide partzial barik, konponbide integrala eta osoa behar duela. Mugikortasun planaren eskutik etor daitekena edota eskolara joateko mugikortasun plan zehatzen bidez. Kanpainak eskolara oinez joateko, bizikletaz edota garraio publiko seltzeko, mugikortasun sostengarriaren aldeko kanpainak. Hauek ideia batzuk baino ez dira, baina plan oso bat da, baina atzetik behar dena. Horretarako arazoak benetan ebasteko errora joan nahi badugu behintzat. Hala hori gertatzeko nahiaz, hause da proposatzen duguna arazo horri aurre egiteko
udal osoko bilkura honek honako ekimenak plazaratzen dizkio udal gobernu taldeari. Lehenengoa, Fueros kaleko 11. zenbakia eta Konporte kale arteko tartean aparkaldia mugatu egingo da, eta eskolako zarrera eta irtera orduetan debekatuta egongo da aparkatzea tarte horrek autobus geltoki funtzioa bete dezan. Bigarrena, udala egunsendi aurreskolarekin eta zaninazio ikastetzeekin eta bertara doazen gurasoekin harremanetan jarriko da mugikortasun eredu desberdin baten proiektu pilotoa lantzeko. Proiektu hau beste eskola batzuetara bideratu daiteke. Hirugarrena, Julian Garaizar kaleko espaloian alderantzi eskatua jarri aparkalekua galarazteko. Laugarrena, udalak Julian Garaizar eta Miguel Beaskoetzea kaleko auzotarrekin bilera egingo du euren kaletako arazoi aurre egiteko. Bosgarrena, egiten ari den hiri mugikortasun iraunkorrerako planak aintzat hartzea eskolen inguruan sortzen diren trafiko arazoak eta bere alternatibak mugikortasun jasangarria sustatze aldera. Eskerrik asko, beste norbaitek. Joseba Arregi. Bueno, en esta moción... Mozio honetan egin dezakeguna da proposamenak jaso eta eremuetako arduradunei bideratuko dizkiegu, bideragarriak ikusten dituzten eta baiezkoa ikusten badute, mozioan esaten bezala, neurriak gehitzea. Neurriak hartuta daude, baina esaten den bezala, hau, ikastetxe desberdinen sarrera irteretan gertatzen da, benetan ez dugu uste mugikortasuneko proiektu pilotorako zentrureik ikas interesgarrienak direnik, eta PEMUSek ez ditu tratatuko gai hauek. Orduan, besterik gabe jasotzen ditugu, eta trasaladatuko ditugu, ea teknikoki bideragarriak ikusten dituzten proposamen hauek. Ideiak jasotzen dira, baita ere, egoera orokortzaileak ere. Eskerrik asko. Kike Prada. Gracias. Hor batzuk hasteko. Uste dugu beste zentro batzuetan proposatzen direnen aurtzeko neurriak hartu direla. Autobusek, eskola autobusek ez dituzte horretarako ez dauden aparkalekoak erabili behar. PEMUSen txostenak bai tratatu beharko lituzke arazo hauek. Udal taldeak esan zuen zona honetan irisgarritasuna hobetuko zuela. Ez dira alternatibak errazten, ez behintzat baliagarriak eta horregatik gurasoek automobila erabiltzen dute. Aurreratzen dugu abstenitu egingo garela mozio honetan, naiz eta ados egon zerbait egin behar dela. Zona hori eta ikastetxe hori ongi ezagututa, egoera konplexuak dira. Egoera zehatzei dagokionez, udaltzaingoa arduratzen da kasu hauetan. Hor beti daude bi polizia momentu horietan, badakigu autobusa espaloiaren kontra geratzen dela, badakigu ez dagoela alternatibarek hilabetetako umeak dijoa zorra. Jendeak espaloi gainean aparkatzen zuen eskuineko partean aparkatzen zuen, uak jarri, horren beste aldean aparkatzen dute. Ze alternatiba daukate gurasoek, jakinda eskola non dagoen. Mozioan gai integraletaz hitz egiten da, baina aparkaleku arazoak konpontzea hitz egiten da, gauza batako garbi. Esaten dugun bezala, bide segurtasunaren kudeaketa udaltzaingoak bermatzen du. Bi polizia daude bertan. Beraien ekintzaren kudeaketa eta proporzionalitatea konplexua da eta beste alternatibarik ez badago, ulertzen dugu oso zirkunstantzialak direla, kasu horiek, eta segurtasun, mugikortasun, irisgarritasun eta bizigarritasun kaltetzen ez dute, ez badute, jasangarritzat jo beharko genituzke. Hilabetetako umea joaten dira, beste alternatibarik ez dago. Arazo badago, egoera aurrentzat alternatibak aztertu behar dira.
mozio hau baliagarria da. Ez dugu alde bozkatuko, oso gauza zehatzak tratatzen dituelako, eta ez gaude guztiekin ados. Badakigu hitz egin behar dela, bilerak egin, hobetu, Josebak esan duen bezala, zerbitzu tekniko eta segurtasunekoek ikusu beharko dute zer egin daiteken. Uste dugu PEMUSek ere gai hauek tratatu beharko lituzkela eta mugikortasun planak egin beharko liratekela. Arazoa detektatuta eta egon badako. Autobusa beste espaloian geratuko balitz, orduan errepidea guretzutu beharko lukete umek, talde teknikoari dagokio erabakitzea. Baina, hemen badago beste gai bat ere. Aipatu dugu, egoera hauek ikastetxeetan eta beste hainbat tokitan ematen direla. Iritsi, umea eskolan utzi, baina gauza hauek segurtasun, mugikortasun eta bizitzan, pertsonen bizitzan ez bada kalterik eragiten, bat tarte badago, baina bai harritzen gaitu, antzeko gai bat ekarri genuela hirigintza batzordera. Ekarri genuen hirigintza batzordera jolasetako gurasoak haurtzaindegian umeak utzi, horretarako espaloi erabiliz. Hirigintza batzordean esan zitzaigun. Uak jartze ez dela udale taldearen politika. Zuzkidura pribatu horretan, baina ikastetxe publiko bateko espaloian bai jarri dituzte, ni ezkerreko espaloian jarri dituzte, ikusi dut ez dagoela, segurtasun, mugikortasun, irisgarritasun arazorik. Espaloia oso zabala delako, 10 bat, aulki batekin pasatuen, Akazia kalen kasu ez da hori, han bizitza paketxurako arazoak daude. Kale horretan, 500 bat biztanle daude, 4 auto baino ezin dira pasatu espaloitik. Ez dugu gai hau osoko bilkurara ekarri, baina goazen arazo hauek leku jakinetan aztertzera. Etzen udalaren politika uak jartzea. Hemen zehazki eskatzen du bildu, baina arazo badago, alternatiba bilatu behar dira, eta ulertzen dugu, alik eta hobekien kudeatzen ari dela poliziekin, eta tolerantzia denok daukagu, baina elkar bizitzan eragiten ez duen bitartean. Zeren oso eztabaida gogorrak egon dira. Espero dezagun ez egotea ondorio okerragorik. Berriro itzultzen gara gaira. Bai, aztertu behar da konponbide bat, eta talde teknikoari dagokio erabakitzea. Eta mugikortasun planei dagokionez, bai, noski landu behar dira. Hemen eta zentro guztietan. Baina egia da, hau zehazki, honek zehazki, arazo oso zehaz badauka. Egongo da alternatibaren bat, eskerrik asko. Zurin, beste norbaitek, nire jarrobea. Guk ekarri dugu kasu konkretu hau eta proposatu ditugu neurri konkretuak baina argi dagoena da, eta nik uste dut mozioan ere argi geratu dela da, nola baiteko arazo orokor bati aurre egin bartzaiola eta horreri aurre egin alizateko plan integral oso bat behar dela. Izan ere, nahi baldin badugu behintzat, eta ez dakit mugikortasun planaren ardatzak zintzuk izango diren, oraindik ez da bukatu mugikortasun planaren gauzatzea eta osatzea, baina ikusten dugula beharrezkoa dela behintzat bertan jasotzea zintzuk izango diren horrelako arazoei, ez da bakarrik leku bat, badira leku asko horrelakoak gertatzen direnak, horrelako arazoei edo egoerei aurre egiteko ardatz nagusiak, ez? Izan ere, nahi baldin badugu, edo behintzat hori da guk ulertzen duguna, nahi baldin badugu mugikortasun sostengarriago baten alde egin, nahi baldin badugu autoak poliki-poliki 3., 4. plano batean geratu, horretarako politikak behar dira, eta horretarako ere erabakiak hartu behar dira, eta behar da nolabaiteko lanketa bat ere herriarekin, herritarrekin
bestelako alternatiba batzuk eskaintzeko eta alternatiba horien alde on guztiak ere eskaini ahal izateko. Beraz, horregatik aldarrikatzen dugu, bere osotasunean aurre egitea arazoari, ez bakarrik hemen daudelako kasu konkretua da, eta proposatu ditugu neurri batzuk arazo horri behin-behinean sikiera irtenbide bat emateko, baina uste dugu asko saratago doan kontua dela. Herritarrei aukerak eman behar dizkiegu eta gurasoei bereziki eskoletara eta hezkuntza zentroetara kotzez ez joateko. Eta hori ere lanketa berezitua, horrek ere lanketa berezitua behar du. Joan behar gara lanketa hori sozialki egiten bestelako bide batzuk eta bestelako aukera batzuk proposatuz. Horietako aukera bat izan daiteke mugikortasun planan ere aurre ikusi daitekena, edo guk askotan ere eskatu ditugun barne mailako autobusak, edo herritik joan daitezkenak, elektrikoak izan daitezkenak, hor badaude ere beste plan batzuk, beste programa batzuk ere, umeekin oinez joateko, begiralek lagunduta, egon daitezke alternatiba asko, beste herrialde batzuetan ja garatzen daudenak, eta nolabait aurre egin diezaieketenak ere ematen diren eskoletan edo ikastoletan ematen diren arazoei irtenbide bat eman diezaieketa. Lekuan leku eta tokian tokiko aztertu beharreko zerbait da, baina uste dugu erronka handia daukagula mugikortasun sostengarriaren alde eta herritarren eta getxoztarren guztion, guztiok aldatu behar ditugu ohitura horietan, ohiturak aldatzeko bide horretan. Eta horretarako politika konkretuak, proposamen konkretuak behar dira eta lana behar da. Eskerrik asko beste norbaitek. Bestela bozketara pasatzen gara, mozioaren alde. EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, guk getxo, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, bai, aurka inor, beraz, honetxita geratzen da mozioa, urrengora pasatzen gara. 19. garren puntuan zuzen ere, Ciudadanos udaltalde politikoa aurkeztuako mozioa, auzotarren atsedena errastea. Santiago Sainz, zure da hitza. Bai, eskerrik asko alkateena. Auzotarren atsedena errazteko mozioa. Gure udalerrian hainbat aisialdi eremu ditugu eta horietan ostiraletan, asteburuetan eta jai bezperetan jende irten ohi da lagunekin egoteko eta jende ezagutzeko. Getxoztarrentzat esangurutxoak diren leku ezberbetan gabiltza. Esaterako Romoko aurrezki kutsakalea, Sareetako zonaz, ofizialki Iturrigorri kale gisa ezaguna dena edo Algortako San Nikolas plaza inguratzen duen eremuaz. Bezak beste Basagoiti Etorbide eta Andres Kortina kalea, baina denotak igun bezala gaueko aisialdiak, eragozpena sorraraz ditzake hori dela eta mota horretako negozioak, Euskal Autonomia Erkidegoko ingurumenari buruzko otsailaren 27ko 388 legean azaltzen dira bigarren erazkenean sailkatutako jarduera gisa gauzak horrela alakoak abian jartzeko, jarduera sailkatuaren lizentzia behar izaten da horretegatik, atsedena errazko Eusko Jaurlaritza berak ezarri zuen abenduaren 16ko 2296.997 dekretuaren 10. artikuluan 10. aurrera debekaturik zegoela edaria lokalen kanpoaldean kontsumitzea. Halaber, ikuskizun publiko eta aisialdi jarduerei buruzko abenduaren 23ko 10.2015 legera joz, gero honako agaiak azaltzen dira. Ikusle eta erabiltzaileen bete beharra diren euren lekuak okupatze edo kasu bakoitzean ikuslentza zehaztutako guneetan geratzea beti ere bestelako helburuetarako eremuetan sartu gabe. Uztuketa bide edo ibilbideak oztopatu gabe eta era berean herritarren elkarbizitza bermatuko duen jarrera izan beharko dute jai bai sartzean bai irtetean beti ere jarduerarekin zerikusirik ez duten pertsonen atsedenerako eskubidea eta haiekiko elkarbizitza normalizatua bermatuz. Titular eta antolatzaileen bete beharra dira segurtasun eta osasungarritasuna bermatzeko eta zarata kontrolatzeko behar adina neurri ezartzea. Beti ere ikuskizun publikoak ospatzean edo aisialdi jarduerak enkaratzean kanpoaldeari eragin diezaiokeen zaratarik eta eragozpenik izan ez dadin establezimendu publikotik edo instalazio osagarrietatik. Era berean ez dute albidetuko ez onartuko ere euren instalazioetan dauden edo ikuslen edo erabiltzaileen zati direnen arau austerik. Aurrekoari lotuta, berriro
Berriro ere, ikuskizun publikoei eta aisialdi jarduerei buruzko abenduaren 23/10/2015 legean oinarrituz, beti ere abenduaren 16ko 286/1997 dekretuaren 10.2 artikuluari dagokionez, zigortzeko modukoak izan daitezken gertakari hauek azaltzen dira establezimenduan sartzean edo handik irtetean, inguruko auzokideen atsedena zail dezaketen zaratotzak eta eragozpenak zorraraztea ikasleek eta erabiltzaile 9. artikuluan ezarretako betebehar eta obligazioak ez betetzea eta pertsona taldeek lokaletatik ez datozen edarien kontsumoa kalean edo eremu publikoetan baldin eta kontsumoaren konzentrazioaren edo ekintzaren ondorioz eremu publiko erabiltzen ari diren pertsonek auzokidei eragozpenak eragiten badizkiete inguruko lasaitasuna urratzen badute edo osasun gaitzak diren egoerak zorrarazten badituzte. Aurrekoari lotuta establezimenduetako edo ikuskizun publikoetako edo aisialdi jardueretako titularrek edo antolatzaileek albidetzea edo onartzea ikuskizunen edo jardueraren parte hartzen ari direnek instalazioan daudenek edo ikusleen edo erabiltzaileen zati direnek egitea ikuskizun publiko eta aisialdi jarduerei buruzko abenduaren 23/10/2015 legean ezarritako arau hausteak. Hori dela eta Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamena egiten diogu. Lehenengo auzokidei jakinaraztea zeintzu diren haien legezko eskubidea, jakin dezaten nola jokatu behar duten, baldin eta aisialdi eta jolas eremuetan arazori sortzen bada. Bigarren, udalak zainduko du herritarren arteko arazorik ez trabari zorrez dadin eta jarduera zibikoak sustatuko ditu udalerriko gaueko aisialdian. Eta hirugarrena, udalak ostalarien eta auzotarren arteko bitartekaritza zerbitzu eskainiko du elkarbizitzan izan daitezken eragozpenak modu zibikoan konpondu ahal izateko. Lasai, lasai. En una conferencia Eudelen hitzaldi batean jakin nuen udal baten funtzionamentu ona dela bere funtzionarioen engranaje honean. Baina hori ez da lortuko guk hori egin beharrekoi tresna egokia ematen ez badizkiegu eta kasu honetan tresna legalak. Beraz, eskatzen dizuedana zera da. Lan erreminta bat sortzea. Funtsezko erreminta bat sortzea. Eta, beraz, kasu hau bezalako baten aurrean nola jokatu behar dugu udal bezala. Alderdi bezala, uste dut mozio honetan dagoen arrazoizkoa dela. Eta laguntasunez konpontzea proposatzen da. Dagoen arazoa erreala da, Getxon jasaten da. Eta arazoa da, gaur egun badirela ja auzokideak jasaten dutenak, esatzen dira. Ez dago ezer esaten digunik barkatu arazo hauek gehiago sortuko direnik beste toki batzuetan. Beraz, prebentzioa sendotu baino lehen eta horregatik dakarzkigu proposamen hauek. Eta onura handia dakarkigute guztioi. Eta auzotarrak dira, protagonistak zeini eskaini behar diegun gure alekin guztia, ponderazio bat eginez, eskubide eta interesen artean. Zeren, hiritarrei ziglak baino gehiago gaueko atsedena interesatzen zaie eta uste dugu hemen defenditzen dugunarekin, beraien atsedena den alde egiten ari garela, baino baita dendariei ere, beraien negozio aurrera ateratzen interesatzen zaielako. Horregatik, interes eta eskubideen ponderazio bat egin behar da. Eta formula bat, mozio honetan proposatzen ditugun biteak dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Keltze Iguren. Eskerrik asko. Gabon. Somos conscientes. Badakigu zaila dela orekatzea auzukoen atsedena eta ostalaritza uztartzea. Mozioan azaltzen den bezala, badaude araudiak honi buruz eta oreka hori bilatzeko, baina aski da kaletatik ibiltzea, bai hemen eta bai beste herri eta hiri askotan ikusteko errealitatea desberdina dela. Alegia, arau guztiak beteta ere ez dela posible auzokoen atsedena bermatzea beti. Hemendik abiatuta utzi dazue
esaten zer egiten duen udalak arazorik egon ez dadin hiritar desberdinen artean. Udalak aztertzen du dagozkion lizentziak dituztela ostalaritza jarduerek eta betetzen dituztela arauak, maila desberdinetakoak eta edozein irregulartasun aurkitu ezkero, udaltzainek salaketak bat egite dute eta dagokion zigor espedientea abiatzen da, eta bukatuko da, zigor bat ipiniz eta erreiterazioa egon ezkero itxiera erabaki daiteke denbora baterako. Ikusi eta gero ostalaritza jarduera batek kaltetzen duela auzokoen atsedena, haiekin bilera bat egiten da, ikusi arazteko molestiak eragiten ari direla. Eta bilera egiten dira baita ere, eragindako beste pertsonekin, beraien egoeraren inguruko informazioak emateko eta hartutako neurrien berri emateko. Kasu batzuetan, bitartekaritza zerbitzuak ere eskaini izan dira, erantzun desberdina lortu delarik ostalaritzaren aldetik eta baita eragindako pertsonen aldetik ere. Bestalde, esperientzak irakasten digu, atsedenaren kontrako egoera gertatzen direla, baita ostalaritza jarduerak behar guztiak betetzen dituenean ere. Askotan, kontsumo publikoa terrazetatik kanpo egiten denean orduan kaltetzen delako jendearen lasaitasuna. Kasu honetan, udalak ere beste neurri batzuk hartu egiten ditu kasuaren arabera. Adibidez, poliziaren presentzia handitzea, era honetako jarduera edo jarrera inzibikoak zigortzeko eta garbitasuna handitu ere egiten da beharrezkoa denean. Dena dela, ikusten baldin bada beharrezkoa dela bitartekaritza zerbitzu bat eskaintzea, hori hartu egingo litzateke beste dozein neurri bezala. Bukatzeko azpimarratu nahi dut, udal gobernu honek ez duela inolako kexarik baztertu eta jarraituko dugula lanean auzokoen atsedenaren alde. Inoren eskubideak mugatu gabe, ez ostalarien kasuan, ez da hiritarren kasuan ere, auzokoen atsedena kezkatzen gaituen gaia da. Eta horregatik guztiagatik absten ditu egingo gara. Baina, bukatu aurretik ezin dut aukera galdu Sainz jaunari esateko lagunak, auzokideak, hiritarrak eta erderaz bestelako hitzak ere badaudela emazkumezkoak ere. Euskarazko itzulpenean hau ez da bere izten, baina gaztelaniaz, bai, getxon, gaur egon, biztanleen 48,8 gara. Eta hitz horiek genero ikuspegiarekin erabili ez palin badituzu, mesedez erabili ezazu hizkuntza ez sexista edo inklusiboa. Eskerrik asko. Gracias. Eskerrik asko. Guk ere azpimarratu nahi genuke sentiberatasun eskaxori. Guk alde bozkatuko dugu, nahiko zuhurra iruditzen zaigu, zan ere auzukoei esatea zeintzu diren legezko eskubideak, ez gai honetan bakarrik guztietan, ni pozik nengoke posible izango balitz, zerbitzu hori ematea, gai guztietan. Bigarren puntuari dagokionez, hor ez dakit oso ondo, posible ote den neurri honekin, gaueko auzialdiaren bitartean jarrera zibikoak sustatzea, kanpainak egin dira, jendeak badaki ez dela zaratariken behar, ez dakit zenbat lortzen den. Hirugarren puntuari dagokionez, udalak egin behar duena, da, bitartekaritza zerbitzu hori eskaini beharrezko baldin bada, behar direnen artean, egon litezkeen arazoak konpontzeko horregatik, alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Nerea Jarrubia. Buenas noches. Nosotros
ya lo expusimos en su momento también, habéis querido traer una moción para abordar un tema concreto, pero poniendo un foco demasiado genérico, al menos así nos ha parecido a nosotros al ver lo que se dice en la moción. Nosotros en general no vemos un problema tan importante. Sí que hay casos concretos, evidentemente, y contamos con información sobre ellos, información que nos ha venido de diferentes fuentes, que se está abordando esa problemática desde diversos niveles. El asunto es, bueno, esperar a ver qué es lo que sucede y, mientras tanto, pues quizás no vemos que el problema esté tan generalizado en nuestra localidad. Y, en todo caso, bueno, pues traer este tipo de cuestiones a veces puede ser problemático cuando las cosas no suceden en los parámetros en que se presentan. Eskerrik asko. Beste. Bai, Santiago Sainz. Bueno, nik aitortu nahi dut udalak ere egin duela lan handia, denbora luzean, seguru aski. Azpimarratuko dut polizien lana bereziki, baina hala eta guztiz ere behar bada zerbait gehiago ere egin beharko litzateke. Kexak daudelako, denok ezagutzen dugu, eta Galileo Galileek esaten zuen bezala, epur si mueve. Horretaz gainera, genero hizkerari buruz dagokionez, eskatuko nioke mesedez pertsona hauen generoa ez hartzeko, beste kolektibo batzuen kontra, joan litekelako transexualen kontra, beraz kontuz ibili ez ontzat eman pertsona hauen genero nortasuna. Bozketara pasten gara beraz, mozioaren alde, mesedez, bai, Ciudadanos eta EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos eta guk getxo, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Alderdi Popularra, eta aur gainor beraz honetxita geratzen da mozioa, eta aurrengora pasten gara, 20. puntuan dagoena intzuzen ere, Ciudadanos talde politiko aurkeztutako mozioa, diru laguntzen plan estrategikoa aldatzea. Santiago Sainz, zure da hitza berriz. Diru laguntzen plan estrategikoa aldatzea. Osoko bilkurak 2016ko azaroan Getxoko udalaren eta bere erakunde autonomoen diru laguntzen plan estrategikoa onetsi zuen 2016-19 aldirako. Plan hori ezinbestekoa da edozein udalerrirentzat. Alabaina uste dugu onartezina dela presoen senidentzako 40.000 euroko diru laguntza egotea bertan jasota. Horren arrazoi bakarra eta talde terrorizako presoa bisitatzea izanik. Uste dugu ez dela mota horretako diru laguntzarik egon behar estatu moderno eta demokratikoetan. Gaitzesgarria iruditzen zaigu guztionak diren baliabide publikoak baliatzea legearen eta demokraziaren aurkako erasoa egin duten norbanako batzuen senideak soilik mesedetzeko. Norbanako horiek pertsonen eskubideen aurka egin dute eta eskubide horietako batzuk funtsezkoak dira. Hala, nola bizitza eta integritate fisiko ez dugu ahaztu behar, basakeria terrorizak eragin handia izan zuela gure udalerrian Getxon, eta herritar batzuk oraindik daudela irekita dauden zauria gainditzeko borrokan. Udal batek legea betetzeko eta betearazteko bete behar nagusia du. Hala, zergak eta tasa kobratzeaz gain, estatuko segurtasun indar eta kidegoek askotan zapuztu dituzten eta kriminalak edo gizabidearen kontrakoak diren jarreren kontra borrokatu behar dira, baita egintzen bidez herritarren eredu izan ere. Udal talde honek galdera hauek egiten dizkio bere buruari, zein da udal honetatik helarazten ari garen mezua. Zeintzuk dira indartzen ari garen jarrerak, zein da mundura ematen ari garen diogun irudia. Hori ezaguk bidali nahi dugun irudia presoen zenidei eta talde terrorizako presoenei barne berroi
40.000 euro publiko ematen dizkion gobernu taldea baino zerbait hobea merezi du Getxok. Horregatik honako hau adierazten diogu udal batza honi. Erabaki proposamena, lehenengoa Getxoko udalak ordenamendu juridiko guztia betetzeko bete beharra berresten du, eta bai ordenamendu hori bai ura inspiratzen duten berdintasun duintasun naiz errespetu balioak betetzearen erakusgarri izan nahi du. Eta bigarren 2016 aldirako Getxoko udalaren eta bere erakunde autonomoen diru laguntzen plan estrategiko aldatzea eta presoen zenidentzako diru laguntza kentzea. Aladinen ipuinean bezala hemen antzeko zerbait gertatzen da. Gure genioa daukagu. EAJ, gure lanpara aurrekontuak, eta gure Aladin EH Bildu. EH Bildu atera zuen Aladin bere lanparatik, baina honetako historietan bezala guztia ez da urria, eta izaki magiko horiek ustez zure desio betetzen dituzenak, adarra jotzen dizute 2017ko ekainean EH Bilduk mozio bat aurkeztu behar izan zuen eta eskatzen zuen presoentzako diru laguntzari eustea. Eta mozione baditu zenbait datu interesgarri esaten zuen 2016an EAJ eta EH Bilduren arteko akordio bati esker Getxoko udalak bere alkatearen bidez presoen familientzako laguntzak onartu zituen. Epei dagokionez esaten da, hitzez laguntzei eutsiko zaiela, behar sozialek irauten duten bitartean, baina EAJak osoko bilkuran, Koldo Iturbek azaldu zuen akordioa, presoen familiatekoentzakoa, aurrekontu akordio horretan mugatu zela 2016ra, eta beste akordio batzuk, denbora luzeagorako izan ziren, baina etzen laguntza hauen kasua izan. Diru laguntza horiek ez daude ez beraien PNV-ren hauteskunde programan, ez gobernuaren programan azaldu. Beraz, ez dugu inor engainatu esaten zuen. 2016an egon baldin baziren izan zen ekitaldi horretarako akordio zehaz bat egontzelako. Horregatik, Bilduk engainatuta, sentituta ekainean mozioa aurkeztu zuen laguntza hori eusteko eskatuz. EAJak, naiz eta ez dituen berriro onartu oinarriak eta berriz ematuko asmorik ez batu, ez dugu ahaztu behar eusten zaiela diru laguntzen plan estrategikoan, baina ze helbururekin, oso erraza da. Negoziatzaile inteligente bate batak ez direla ateak itxi behar eta beti karta bati gorde behar dela. Eta EH Bildurekin negoziatzeko balio di horrek, bai eskuinarekin negoziatzeko era honetako adibideenkin esan daiteke politika dela bakarrik, eskrupulorik gabeko jendeari ematen zaion aukera, memoriarik gabeko jendearekin bat egiten duena. Baina gu badakigu implikatuak zein diren, eta ezin dugu onartu 40.000 euro ematea presoen familiartekoei, pertsonen eskubideen kontra jo duten presoei. Eta EAJ ez dakigu kontziente den traizionatzen duela, zuzenbide estatuari eta askatasun funtsezkoei eusten dietenei iruzur egiten diela. Eta esan, udal bezala ezin diegula laguntzarik eman, elkarbizitza erasotu dutenei laguntzarik. Are gehiago, jende hori bizitatzeko eskubidea urratzen ez denean, baina garbi utzi beharko litzateke, ez dugu ahaztu behar Getxon pertsona askok jasan dutela etaren barbarie terrorista eta oraindik asko jasaten dituzte zauri fisiko psikikoak zentzurik gabeko indarkeria batena zeinetan batzuk uste zuten helburuak bitartekoa justifikatzen zituela alegia hiltzea, mehatxatzea eta distorsionatzeak
zehaztuko zizkiela beraien helburuak. Eta ez zeukaten arazorik hiltzeko edo hemengo getxoko jendea presionatzeko beraien gastuak eta ekintza kriminala finanziatzeko. Eta banda terrorizazari gara noski. Diru laguntzen plan estrategikoari dagokionez, esan baita ere laguntza horiek ez direla eman behar badago, Nanclares bidea, eta koek bergizarteratzeko bidea ematen diena. Pauso horiek, etatik urruntzea dakar, kartzela plana onartzea, etari uko egitea eta indarkeriari uko egitea, biktimei barkamena eskatzea, eta berein erantzukizun zibila ordaintzea eta azken batean, justiziarekin lankidetzan jardutea terrorismoaren kontra borrukarako. Horregatik, udal bezala, behingoz eliminatu dezagun puntu hau, diru laguntzetarako plan estrategikotik puntu hau. Eskerrik asko. Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko, bueno, kontu serio egia da hau ipuinak inazteko, Santiago. Ez da hau ipuinak inazteko kontu bat. Uste dut argi geratuko dela gure bozka ezin izango den, ez ezko borobila, eta arrazoi oso sendoa ditugu honetarako. Naiz eta hasiera batean, onartu behar dugun, aiezko bozka ematearen zantzuak izan genituela buruan. Eta oso argi izango dizu zergatik. Gobernu frantziarraren erabakia entzun genuenean, esan ez euskal preso politikoak hurbiltzera zijoala, harik eta euskal herritik hurbilen zeuden gartzeletara hurbiltzera zijoala, pentsatu genuen, bueno, ara, agian Espainiako gobernuak ere bide beretik joko du, eta ez dugu behar izango diru laguntzarik, euskal preso politikoen zenideek urruneko gartzelatara bideiatu eta gastu horiek ordaindu ahal izateko. Agian ez dugu beharko berriro ere diru laguntza horiek, ez ditugu beharko, ez ditugu orduan halako akordioak erdietsi beharko, baina zoritxarrez Espainiako gobernua, zure gobernua Santi, ez da Frantziako gobernuaren jarrera berekoa. Eta hortaz, Euskal Herria Bilduren ardura, eginkizuna eta konpromisoa izango da, alduen neurri guztietan, euskal preso politikoen zenidei laguntzea, ekonomikoki, animikoki eta alden alor guztietan. Beraz, argi dago zen izango den gure jarrera. Esker, beste norbaitek, Enrique Olaso. Eskerrik asko. Guri ez zitzaigun gustatu zelan egin zen akordio hau, bere garaian. Zailtasun ekonomikoa dituzten presoen familiarrak, haien zenideak bizitatzeko laguntza ekonomikoa izateko akordia, beste erabaten egin zitekeen, edo egin daiteke, baina badaukagu eta momentu honetan pentsatzen dugu bidezkoa dela, baina hori ez da problema, hau da, gu uste dugu planteamendu politikoak hurbildu behar garela eta azken finean aurrera pausoak eman behar direla eta horretarako mugitu behar zara. Kosta edo kosta mugitu behar zara apur bat. Baina gutxiago gustatzen zaigu honelako gaiak agertzea garaizkanpo, eta guri ustez hau garaizkanpo agertzen da momentu honetan. Zagatik, talden arteko liskarrak sortzen dituelako, eta horiek gehiegi ditugu. Guri ustez, gai honen inguruan behar ditugu oinarrizko akordioak. Gure buruai galdetzen diogu. Mozio honek zer egiten du? Indartu egiten ditu giza eskubideak eta pakearen kultura edo kontrakoa egiten du? Eta gure ustez kontrakoa egiten du. Guk ez dugu gaur mozio hau ondo ikusten. Zenolako dinamika sortzen dugu? Zenolako dinamikari ematen diogu bidea? Elektoralismo, liskarrak, trintxerak handitu, edo giza eskubideak eta pakearen kultura indartu. Gure ustez badaude beste ekimen batzuk egin aldirela olakoak bideratzeko. Hain zuzen, etzi egingo dugu guztion artean, gerra zibila eta lehenengo gatazka zibilen eta frankisten biktimaren gogoratzeko omenaldi bat egingo dugu. Adibidez, oroimen egunak.
Adibidez, gogora, adibidez, honelako biktimen esperientziak ikastetxetara da. Adibidez, honelako gaiak, zuk gaur hemen ateratzen duzuna, gure artean, era baikor batean tratatzea diskrezioaz. Baina zer indartzeko? Komuna izan beharko litzateken giza eskubide eta pakiaren kultura. Eta kultura horrek ez du apurtzen egia, justizia eta konponketa eta erreparazio eskariarekin. Alde guztiz kontrakoa. Bat egin behar ditugu eta indartu behar dugu komunan daukagu kultura positiboa, giza eskubideak aurreratuko dituenak. Beste norbaitek, bai, Teresa Escalante, bai. Muchas gracias. Eskerrik asko. Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerratik, barkatuko jazegotxagatik. Terrorismoaren biktimen patrimonializazio jarrera batean kokatzen dugu mozio hau, eta penagarria iruditzen zaigu Ciudadanosek eukitzea beste alderdi politiko batzuen salbazio taula izan den diskurtsoa. Presuen zinedintzako dirulaguntza hauek sartzeak bilatzen zuen gizarte arazo bat konpontzea. Udalerri honetako familia batzuek daukaten gizarte arazo bat. Familiak ez baitauka errurik bere zenide horiekin dako delituen kasuan. Mozioak tono buenista batean idatzita dago, mezu positiboak eta aipatzen, baina ze gizarte mota, ze zuzenbide estatu konpontzen du arazo hau kriminalen mailan jarriaz. Zuek etorri berriak zarete, baina gogoratu alderdi sozialistak hainbat eta hainbat hildako jasan izan dituela. Ezin dut bukatu, esan gabe, zure proposamen esaten duzula, ordenamendu juridikoa bete behar dela. Gogoratzen dizut, zuek hainbeste defenditzen duzuen Espainiako Konstituzioak esaten duela, kartzela zigorrak bideratu behar direla berreziketa sozialera. Eta berreziketa eta bir gizarteratzea izan behar dutela helburu. Eta esaten du, saiatuko direla esparru territorial guztiak izan ditzala behar adinak penitentzia egoitzak edo kartzelak beharrak asetu ahal izateko. Kartzela administrazioak erabiltzen baldin baditu irizpide tekniko edo antolatzaileak preso asko hurbilagoko lekuetan beren zigorra bete ahal izateko, beste administrazio batzuek badaukagu eskumenik arazo bidegabe hori nolabait konpontzen alegintzeko. Horregatik mozioaren kontra bozkatuko dugu. Mila esker, bai. Gabon guztioi. Gai honetaz behin baino gehiagotan eztabaidatu izan dugu, besteak beste 2016ko aurrekontuen onarpenean, 2016ko apirileko plenoan, eta 2016ko azaroko plenoan. Plan estrategikoa bera onartu genuenean. Dirulaguntzen plan estrategikoa legeak jasotzen duen tresna juridiko bat da. Hain zuzen ere, dirulaguntzen lege orokorraren 8 bat artikuluak aipatzen duena, eta gero garatu egiten dena legearen araudian 10-15 artikulu bitartean. Guztio dakizuenez, legeak alaz ezikitzen du eta definizioz diruz lagundutako jardueraren plangintza estrategikoaren tresna bat da, edo esparrua sustatu eta eragin orokorreko tresna bat. Beraz, getxok legeari jarretuz, bere diru laguntzen plan estrategikoa dauka 2016-tik 2019 arte. Araudiaren 11. artikuluak 3 urtetarako iraupena ematen diolako. Zure mozioan aipatzen den diru laguntza hildoaren inguruan. Deialdi hori 2016ko abenduaren 20an onartu zen Tokio Gobernu Batzordean. Argitaratua Bizkaiko aldizkari ofizialean 2017ko urtarrian 11an, 2016an suertatutako gastuei zegokion deialdia zen. Bakarrik 2016erako adostu genuen, zuk esan duzun moduan.
Beraz, gaur egun ez dago deialdirik indarrean 2016koarekin amaitu zen. Dirulaguntza hildo bat plan estrategikoan egoteak ez du inondik inora bete behar edo eskubiderik sortzen. Plan estrategikoak ez daukalako rango normatiborik, ez daukalako lege izaerarik. Beraren izaera guztiz programatikoa delako. Dena den, eta argiak horrela exigitzen duelako, planaren iraupen epea amaitzerakoan eta egin beharreko jarraipena eta ebaluazioari jarraituz, plan estrategikoaren berrikuspena eta berriaren onarpena ekarriko du. Y no puedo menos que aguantarme, ¿no? Estas expresiones. Eta erabili dituzun hitz batzuk entzun da, benetan indezenteak iruditzen zaizkit. Benetan indezenteak eskrupulurik gabeko jendea esaten denean, engainatzea, oinarrizko eskubideen aldeko borroka traizionatzen dugula, serioak espaldi mazarete, eta udal honek hainbat urtetan egin duena, aitortu nahi espaldi maduzu eta zuko sondo ezagutzen duzu, hemen egin dena, terrorismoaren eta galen biktimen alde, o frankismoaren biktimen alde, eta bide batez, larun bat hontan ekintza bat daukagu goizeko 11etan, galean. Eta abar, eta abar. Eta benetan leku aipagarrian dago getxo biktimen aitorpenean. Eredu bezala, eta zuko oso ondo dakizu hori. Horregatik bidegabekoa da, esan duzuna, guztiz bidegabekoa. Eta hori da eskrupulurik ez izatea. Hori ez aitortzea bai da, eskrupulurik ez izatea. Eta hori elektoralismoa da, elektoralismo hutsa. Agertokian jartzen ari zara, emango izkizuten, Alderdi Popularretik emango izkizuten 4 boto horiek irabazteko. Horretarako, antzezpen bat egiten ari zara, zorrotza izan gabe, eta aitortu gabe udaletxe honetan egiten dena. Egunen batean, deialdia ateratzea aparte, deialdirik ez eduki eta plan estrategia honako aparte, kartzelan jarren sartuko zaituzte pentsatze hutsagatik. Ez dugulako atera deialdia eta hori egin gabe hiltzailetzat jartzen gaituzu. Plan estrategikoan edukitzeagatik, hurrengo pausua zen izango da. Pentsatzeagatik kartzelara? Beste norbaitek, bosketara parkatu. Enrique Laso. Azkenengo guzta bakarrik esan nahi dut. Urtebete daramat udaletxe honetan, eta hau da, apur bat, min gehien sortzen didan gauza bat, hau da, baten batek proposatzen du identitatea edo presoak edo ez dakiz zeren inguruan proposamen bat, eta sortzen dira hori, trintxerak, eta nik uste dut kultura hori nola edo ala gainditu behar dugula, eta gainditu behar da esparrunetatik kanpo. Eta agian izango da, larun batean edo ez dakin non, baina hitz egin behar da eta proposamen positiboak egin behar dira. Beste inpresio bat eduki dut pleno honetan, aurreko pleno batzuetan ere eduki dudana, eta da beste kontraposizio bat. Lehenengo kontraposizioa izango da, ez dakit giza eskubideak eta pakearen kultura edo ez dakit nizein. Eta nik uste dut hor aurrera pausoak eman behar ditugula. Eta beste bat agertu dena honetan eta beste askotan da, nire ustez, kultura demokratikoa efizientzia eta efizientziaren kontraposizioa. Nik uste dut horre ere, aurrera pauso bat eman behar dugula. Hau da, kudeaketaren efizientzia lortu behar dugu betzea kultura demokratikoago batekin. Eta horretan egingo ditugu proposamenak eta bideak ere arakatzen jarraituko dugu. Bale, eskerrik asko. Santiago Sainz. Sí, para... Bukatzeko, esan nahiko nuke, asko sentitzen dudala, alderdi sozialistare postura, alderdi konstituzionaliza bat izanik, bere hitzak entzun ondoren, bozkatuko duela,
edo bere momentuan plan estrategiko horren alde bozkatuko zuelako zegoelako, baina Alderdi Sozialistaren postura kritikatzera ez nator, berai badakitelako politika egiten, badakite ze publikotara dirijatzen diren, naiztanik ez partekatu. Honen alde bozkatu zutelako, eta gaur mozio honen bidez aukentzaren kontra bozkatuko dutelako, baina ez du zaurian atza sartuko. Ez da ezer patrimonializatzea, zerbait zuzentzea da, gure ustez, sekula ez baitzen eman behar, laguntza hauek, subentzio hauek dira, nahi duguna da, zuzendu dadila, leialak engara gure haute ezela igugan sinisten dutenei, eta barbarie terrorista jasan dutenekiko leialak engara, eta koldo egia da, udal honek asko egin du, biktimen omenaldirako larun batean daukagu ekitaldi hau. Esan, ezin ditugula alde batetik omenaldiak eman eta gero laguntzak eman berdugoen, borreroen familiei hori inkoherentzia bat delako. Hemen Txinan, Frantzian begiratu, inkoherentzia bada. Eta mezu oker bat hiritarrei. Eta laguntza hauek ez ziren sekula ez ditu behar, sekula ez ziren eman behar. Sentitzen du baino horrela da. Eta boto eman didaten pertsonek nik esaten dudan hau pentsatzen dute. Eta ni hemenago beraien ahotsa delako. Eta ni gaur osoko bilkuran diot, ozenki gainera, hau sekula etzela getxon gertatu behar. Ez hemen eta ez Liman, eskerrik asko. Bozketara pastzen gara, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, aurka, Jeltzaleak, Sozialistak, guk Getxo eta EH Bildu. Beraz, mozioekin amaitzen dugu eta galde ezkeen esparruan sartzen gara. Ez dakite zinegotzien artean baldin badago galde eskeren bat alkateari bideratzeko. Ez dago, baina alkateak bai egingo du galde eske bat. Aurreko osoko bilkuran maigainean utzi nuen, baina ikusita 10 eta 20 gutxiagoak direla, nik usteot beharrezkoa dela eta berriz esaten dut gogoeta bat egitea denon artean, eta aztertzea argi eta garbi osoko bilkura hauen ordutegia egokia den ala ez. Nik uste dut noski kontuan hartu behar dela bai udalean eta bai udaletikat lan egiten duten zinegotzien egoera, noski. Baina agian geure buruari galdetu beharko diogu ea 10 eta 20 gutxiagotan amaitzea osoko bilkura ordutegien razionalizazioaren adibide ona den adibidez. Ea 10 eta 20 gutxiagotan amaitzea hemen dauden udal langileentzako, hemen dauden streamina bideratzeko aparatuak eta programa guzti hori bideratzeko dauden langileen familia eta lanen arteko uztarketa on bat eramateko ordutegi egokia den, eta ea ordutegi hau da osoko bilkura amaitzea 10 eta 20 gutxiagotan, eta beraz orain legoke auzokidei hitza hartzea, eta ikuste da zenbat gauzokide ditugun, ea egokia den partaidetza sustatzeko. Ea egokia den derrigortzea auzokideei etortzea 10 eta 20 gutxiagotan hitza hartzeko. Horren guztien inguruan nik uste dut gogoeta zabaldu behar dugula, zen ere ustez guzti hau aztertu egin behar da, eta horri dela eta maigainean usten dut, eta hori dela eta gogoeta hori zabaldu egingo dut alik eta lasterren. Mila esker.